txindartxuen loan, aurreko plazan dren koplat dauzkagu ahoan, ideak doinuak dara matzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Eta agurtzeko musika kontuak ere bai, aste honetan Neomak taldea izan duzuen musika zuzenean saioan, badakizuen nahi eran duzuela, eta gaur bukatzeko Sara Azurtzaren azkena hemen berriro. Aio, aio, ondo izan.
It's a world of saints and sinners. Let me be there for you. Let me take care of you. Whisper in my ear. I hear you. It's a world of saints and sinners. Can we still be lovers? Lay there if we can't be friends. Can't fight the feeling. And I'll be there. Losers and winners. Make me feel well. Can't break the spell. Happy so well. Good and bad, happy and sad. Make me feel well, can't break the spell. Happy so well. Good and bad, happy and sad. Let me be there for you. Take care of you. Let me be there for you. Let me take care of you. It's a world of saints and sinners. Can we still be lovers? Lay there if we can't be friends. Let me take, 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 let me take,
Once upon a time I was alone. There was no one beside me. Everything I did was on my own. Why should I care? I was free. But then I watched you in the rain. I saw an angel standing. There was nothing left to gain. That's how the story's ending now. Once upon a time. Once upon a time I was alone. There was no one beside me. Everything I did was on my own. Why should I care? I was free. But then I watched you in the rain. I saw an angel standing. There was nothing left to gain. That's how the story's ending. Once upon a time.
the night comes, you can't feel anything else. You can feel anything else. Only that it lives in you. Only that it lives in you. When the night comes, the night comes, the night comes, the night comes. Amikor fölé érezik, nem érzem más, csak hogy benned él. Ez életség egyben félelem, hiszen a belső élet az, ami kegyetlen. Nem szabad önözni, szívni. Ő az, aki már örökre benned él. Hűd be a szemed, hallgass a hangot, mert aki belülről szól hozzád, az ő. Nem érzem mást, csak hogy benned él. Ez a jelenség egyben félelem, hiszen a belső élet az, ami kegyetlen. Nem szabad önözni, szétni. Ő az, aki már örökre benned él. Húgyd le a szemed, hallgass a hangot, mert aki belülről szól hozzá, az örökké van. Nem szabad unalni. Can change the world. Music. Can. Music. Music. Music fights against the system. Nem szabad unalni. Music. Music can change the world. Close your eyes and listen. Music fight against the system. Close your eyes and listen. Music can change the world. Close your eyes and listen. Music fights against the system. Close your eyes and listen. Music can change the world. Close your eyes and listen. Music fights against the system. Close your eyes
and listen. Music. Music. Music fights against the system. Music. Music can change the world. Music can change the world. Close your eyes and listen. Can change the world. Music.
hau ez dago personaia romantiko ontzat eginda. Ez? Oso pragmatikoa da mundua, ez? Eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, ezagik, ez? Produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan romantizismoa ez da bat ere, ez? 21. mendekoa, ez? Egia zelako sasoian irrita farra, azkenik asto batekin tratua egin beharra, sasoian irrita farra. Alargo nuntzen da hortxe daukazu erte bakarra. Era baina bizkea ize pekatu tristea, pekaturik tristeena sasoia joazten ustea. Zaunkata zaunka gauean ilargiari, haren zaunkak gora bera ilargiak beti argi, gauean ilargiare. Maitearen begietan ikusten ditut izarbi, izarrik ez bada ere bileio eder dira be, zeinetatik sartuko naiz maiteak igerri gabe. Ilargiak beti argi gauean maiteak ilargiari, maiteak begiak beti argi ikusten ditu bertan izarbi. Ilargiak beti argi gauean maiteak ilargiari, maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbi. Ilargiak beti argi gauean maiteak ilargiari, maiteak begiak beti argi ikusten ditu bertan izarbi. Ilargiak beti argi gauean maiteak ilargiari, maiteak begiak beti argi ikusten ditu bertan izarbi. Ilargiak beti argi gauean maiteak ilargiari, maiteak begiak beti argi ikusten ditu bertan izarbi. Ilargiak beti argi gauean maiteak ilargiari, maiteak begiak beti argi ikusten ditu bertan izarbi.
bazela, zu eta biok hainpozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitut ainala eta zoriontsu zinela. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Esperantzari utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusio erauntsia. Maitasuna izan daiteke mingots garratza gazia. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Maite zintudan guztiak ez du deus balio orain. Itzulera mestuko dut, jarraituko dut zure zain. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela, ez zaudela. Orain soilik geratzen zait gutaz idaztea, muxulaz tanta irriak ez da errezaztea. Gogorra latza eta zaila da joan zarela onartzea. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman momentu hau betiko oroitzea. En la nostàlgia del record hi ha un demà, hi haurà sort. Hitzeman
demà hi haurà sol i ferma. Momentu hau betiko loizea. En la nostàlgia del record hi ha un demà, hi haurà sol i ferma. Ez dakit non galdote diren igandez jantzitako gauak gizonarek aitortu zidan ura beti ez da beltza izango Amaitutako orduak luzatu Hostoak bizipen ez margotu Argiaren bidea jarraitu Eta bilatu Ta bilatu orain nore bat gustatzen ari den besonetan Ta bilatu orain nore bat ez daukat astirik Oinu txikan bekaio lantan Oinu txakarela eskutatu Bake faltsu bat bizituko Herria ezin da matxinatu Amaitutako orduak luzatu Hostoak bizipen ez margotu Argiaren bidea jarraitu Eta bilatu Ta bilatu orain nore bat gustatzen ari den besonetan Ta bilatu orain nore bat ez daukat astirik Ta bilatu orain nore bat gustatzen ari den besonetan Ta bilatu orain nore bat ez daukat astirik Udazkena nor artean udazkena galdu Nisten dudan horren zainari naiz
Nitxikoan unora noa. Zenbat denbora behar du bakarrik, ta zenbatero hartzen dugu denbora. Behar du etzan eta iso. Behar du, behar du, behar du etzan eta iso. Atzo esan izun zure egiak badu balioa, badu zuretzat. Ezkutatu izun ere egiak badu balioa, badu niretzat. Konponduko dugu bero hiltzen bada. Zenbatero bilakatzeko gai gara. Behar dugu etzan eta iso. Behar du, behar du, behar du etzan eta iso. Atzo esan izun zure egiak badu balioa, badu zuretzat. Ezkutatu izun ere Bimila eta hogei komaiatzean gure uretan ur zabaletan urratu zuten azal berdea iratzarri zen itxas barea azaldu ziren gure aurretik bizi zirenak ez jakitun ziren gu harriduraz behaginena haiek zegiten hoiko zuten eran kilak urrazpian tabelak aidean hoiko zuten eran naiz guk ez jakin Zarauzko badian ondarruna txaspin azaldu ziren milaka urte bezala azaltzen ziren
egiten gutaz hoiko zuten eran kilak urrazpian tabelak aitean itxasarkiak bailiran horra zaldu itxasarkiak bailiran horra zaldu ziren izurdak hor bihotzoneko piratak taien mentetako altxor gordeak marmoka erraldoiak kantu zarretako baleak kilak urrazpian tabelak aidean izurdeak supuesto, Queens of the Stone Age. Queens of the Stone Age, amak beti jarrizik hori. Eta netzatearrena, oinalare gaur egun, engantxada ondinez, jaso bat. Idles o Idles o, etxean, nola hostia esatean, baina Idols o, etxean, hori, IDLS. Diskuek
aukera jat, bueno, 3 aukera etxeat, baina niretzat, por supuesto, buitrakerren urrezko kabiak, izen duan, ni txikiten lehengo aldiz engantxau nitxeana disko batea. Osa, Aitor buitrakerri izen duan, nire porrotx bezala, engantxada total. Eta gero Gorillaz lehena, Gorillaz, eta bestela Queens of the Stone Age, A Song for the Deaf. Kantu bat, etxe, hasi garriat, A ver, la chuleta. Bai, horiek. Anestesian hiloia lantzen. Hori, hiloia lantzen egin, kantu horrekin zaugea gotzon, kartzelan da honan, Neo Zaba. Behakin akordatzen dago beti bire, azkeneko rekuerdu bezala kantu hori haitzen zaugea. Bestek zati badek kantu osue duten petrolioa ere. Desastreen, kolaboraixo hori, sartze letrie, oi purdixe jartzezik. Nire zea beti idolorez, baina Jim Morrison izen dek, dedorzegu, kantante bezala, eta bestela gitarrista Tom Morello. Tom Morello, no sé ni lo que hace la guitarra, baina flipe. Normalin, streaming bidez, porque gustatu izte beti pasiran igunin kaskukin haitzen jutie, da nire bola. Eta bestela etxin asko o vinilun o diskun. Hori biltzeat, normalea. Hor bizauzkeat. Bat, matadeixe asko txigue, por supuesto. Bai, jotzeko, eotean ambientie, sonidu brutala ziok. Eta gero besti zaua gure kontzertuak grabaute Silociben. Hor jovenean amerikano batzukin, etxeat zeinuan taldia, eskaldeu. Eta hori kontzertorik grabaute, orduan bakarrik hona Silociben da flipau ginen, gozada. Lehen ozanian mata ikuste gore, baina negun etximinixe piztute zio, zuten guztu dut, ez? Eta bestela, etzauka preferentzik, tetxu almazaba eta paretak, plaza baten ez zite gustatzen. Baina, zea tokitxetan, edozein tokitzen. Extremoduro, Donosti. Eta, deik la hostia, porque Extremoduro no me gusta ni hostias. Eta lagun batek, hamen askoitxiko inbitau zitean, zarrera batea, bere semik ezintzula joan, behakin jonitxea da, baina jonitxea da, Extremoduro. Eta flipau ginen, vaya puto bolazo. Bai. Kuraian piztu da piztia. Nere etxin kuraia zaban como pixket kruzaute, corazón del sapo, a muerte gure etxin. Eta kuraia guan como demasiado melódico, ez da gizer, da ni tirun daukean nin, lehengo hau zinean nahi zenduan kuraian diskoa derosi entzuteko haurze hostia guan hori. Eta engantzada, kuraia a muerte. Azkena, Massive Attacken vinilua, disku ez. Kakalarduna, etxekeatze izen dauen... Etxekeatze izen dauen. Kakalardo, Massive Attacken mitikua. Angel da, temazo eixea bena. Eta diskue, aspaldi ez dutela erosi, baina azkena erosin duna rukulan danak erosin ditxean. Zestun goze beni, zeian noiz, ondala urte batzuk. Suntzamax Wi-Fi 6rekin, Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Suntzamax. Wi-Fi 6, bimuiko linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Astero Nafarroan gertatutakoaren berri jakin nahi baduzu politika, ekonomia, gizartea, kultura eta kirola aintzat hartuta Nafarroako eragile eta instituzioen eskutik elkarrizketak, albisteak, erreportaiak eta analisia eskainiko dizkizuegu. Ez etzazue galdu Gaztelu Plaza ostiralero, 10:00 11 telebistan.
Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 204. atala. Erreportaje nagusian Neomak taldea ezagutuko dugu. Argitaratu berri duten lehen diskoa ezagutzeko taldeko kideekin egin dugu hitzordua. Eta taldearen unibertso berezian murgildu gara. Hitzbitan atalera berriz, Txomin Uribe gonbidatu dugu. Piztiak taldeko abeslari eta gitarra jolea. Bere gustoko disko, areto eta musikarien inguruan aritu zaigu laburrean. Askotan aipatu dugu saio honetan, Euskal Herriko musika eszena anitza bezain koloretsua dela. Honako saioan Neomak taldea ezagutuko dugu. Trikitiaren tradiziotik datoz, baina ez diete muzin egiten gaur egungo giro elektronikoei. Gaur gurean, Neomak taldea. Arreta zentzu nahi ditugu, kontatuko dizkiguzunak. Bizitzaz blai dituzu begiak, soinean urtea. Ta kontu kutxunak. Arnaz bakoitzean ikasiak, zuen gezurregiak. Kepa Junkeraren sorginak egitasmoan egin zuten bat egun Neomak osatzen duten 7 musikariek. Sorginak proiekturako elkartu gintuzten 7, kasualidadez edo, eta proiektu horre bere amaierara iritsi zen, eta hor justu tokatu zen pandemian buelta hori, eta hor genekan gu gogo pixkat eta seginan ensaiatzen, eta hori izango zen 2021ko urtarriako jaialdi bateako prestatu genituen 3 kantu, eta pixkat horraz izan helburu fijoi gabe, edo momentu ditan mintzat diska etzan helburua zen jaialdi txortarako 3 kantu ekitia, baina ikusi genuen gogo pixka bat zehola, ideia batzuk ere bai, sorkuntzare bai, eta pixkat horraz eginan berriro 7 elkartzen eta ensaiatzen elkarrekin. Bai, gu hasi ginen, nahiko gazte ginela, 14-15 urteekin, orduan, horrik hasi genuen bai musikalkita bai, nik uste pertsona bezala ere bai elkarrekin hasi ginela gutxi gora bera, nera bezaro guztioi. Eta hor ja pixkat somatu genuen, nahi genuela horrekin segi edo prese ondela aldi beren ensaiotan ondo pasatze genuen, eta uste hori dela fin handitako bat ez. Eta orduan, hor segi genuen, esan genuen, pixkat inkostienteki, baina gero oreia kontzientzia hartzen jungana, eta pres gaude eta nahi duguen eta nahu egin ez. Sorginak atzean utzita Neomak izango zena prestatzen hasi ziren musikariak. Aurretik egindakoari muzin egin gabe, territorio berriak arakatze izan dute asmo. Ez, egile esan, jaialdi hortarako 3 kanta sortze hortan, inspirazio ontzan eta ideia batzuk atea zian, eta hasi ginen gure lehenengo kantuak sortzen, eta bitarte hortan ensaiatzen segita, bai junginela pixkat gure kantu propioei garrantzi gehiago ematen, diskora ekarri ditugun 7 abesti haue barne, eta oin bai kontzertutan gure sorkuntza propioek dakela indarra handiagoa edo protagonismoa. Bai, garua izan da, ze, klaro, gu Kepakin gebitzenean, azkenean, daukotzu zure jefe batez. Azkenean berak esaten zaban dana, gugitzen ez, bigarren plano baten esango duke. Eta, klaro, oin azkenean gu gare gure burua, guk erabakitzen du dana, guk hartu dugu erabakit danak, eta izan hori, hasiera baten zaila da. Esan minagoen bakoitzak iritzi diferentia daukula, baina bastante ados egon gare danian, danok oso garbi gehitixen, nundi gure gauen joan. Eta gizazan oso alde hortatik oso erraza izan da, baina bai, oso desberdina da, pertsona daukotzunean batuta ginez, eta ez daukotzunean hartu bideen erabaki danak. Azkenean, trikitixa munduan bebai asko pasau izan den gauza bada estereotipuak. Nik uste dut, urrun joan barik gu kaletik ikusten bagaitzuzu, ez dauz igual pentsauko bizitza dana panderua joten eta kopla kantuen ibili garela. Orduan hori apurtzeko edo aurreiritzi horreko bai apurtzeko intentzioa da gurea. Tradizioa mantentzen dugu, azkenean gure sustraiak zen duzun bezala tradizionalak, oso tradizionala dielako, baina aldi berean gu ez gare tradizionalak, ez gare orduan, hori ez, azkenean proiektu osoak daukon intentzio hori da, tradizio hori gaurkotasunera ekartia.
Trikiti munduko giro tradizionalak eta egungo elektronikoaren irritmoak uztartzen dituzte kantuetan. Era berean, ahotsen presentzia handia da disko osoan zehar. Bai, hori da, mantentzen dugu gure ikutu tradizional hori edo izango diara pandero desberdinak erabiltzen ditugu, bai eskuz, bai makilez jotze ditugun pandero mota desberdinak, txintxarriakin txintxarria gabe hor soinu desberdina bilatzen, eta gero trikitixa. Baina egia da garrantzi handia hartzen dula basiak, esan ditugun base horiek elektronika ikutuakin hartuta. Eta, hautsak, 7 neska geha partaide eta 7 kantatzen dugu, eta, nik uste 7 emakumeon hautsa hauek garrantzi potolua dakela kantuetan. Bai, nik uste beti banatzea iteula ez biare, baina aldi beren elkarrekin bizi izan diteu, gu trekitilari bezala askotan etiketatu gaitu, baina ere baita ez geha trekitilariak bakarrik, nik uste musikariak esango deula gehala, edo abeslariak. Orduan, uste zentzu hortan askotan etiketatu dela trekitilarian mundu hori edo mundu itxi bat izango bazan bezala, baina aldi beren mundu hori beste munduan edo parte da nola esateko. Orduan, bai nahi genula benetan, gu gehan hori musika bidez edo abestien bidez transmititu. Ez gara estilo konkretu batera joan, ez dugu besta buruan euki estilo konkretu ontako kantua gure hori. Azkenean poliki-poliki naturalki sortu dien kantuak izan die. Orduan, hori nik uste dut apurtxo bat danetik badagoela. Olako keinu txiki bat behitzen flamenkoa, azkenean peninsula honetan dagoen kultura oso aberazgarria da. Eta justo bakepak alde hortatik bai asko munzuzkun mundu osoan zierri biligitzen berekin bidaiatzen, eta alde hortatik bai keinu batzuk edo inditzugu. Baina gero hori, poliki-poliki egon gare, urbano, tekno, ez dakit, apurtxo bat danetik, ez? Guk gaur egun entzungo gauen musika, hori, gutxi gora bera lortzera, hori izan da gure helburua. Hori da, gaina uste dut gu 7 gauza asko konpartitzen ditugu, baina alberian oso desberdinak gara. Orduan nik uste horrek baita indula pixka bat toke desberdinak eukitzea diskoak aldi berian. Ikusten da kantu batzutan igual tradizioa gehiago dagoela, ritmika aldetikan, doinu aldetikan, eta beste batzutan igual baita jodegula beste estilo batzutara edo. Elkarrekin lehiatzen, ikusi nahi gaituzte baina, aurkari izateko, ez igintuzten baina, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino. Objetu desiratu, eder esaneko perfektu, baina bestik ez gara, desiradun sujetu, guk badakigu noren desiraden zentroan ipini nahi duguna, guk badakigu gure desiradela zentroan jarri nahi duguna. Neomak taldea 7 emakume musikariez osatua dago, eta hori ez da kasualitatea. Uste ez dela kasualitatea eta bai dela gauza bat pixkat guk ere indartu nahi deguna, ez? Zoritxarrez gerozta gehiago, baina igual emakumeako holtzan ikustia ez da hain ohikoa. Uste dut guri ere igual umetan ez gehala hainbeste konturatu, baina kostatu zaigula emakume referentiak eukitzia, badidez trikitixa munduan, eta orduan oain dela gure momentua ez, 7 emakume elkartu geha, gainera aukera dakagu gustatzen zaiguna holtza gainean egiteko jende baten aurrean, eta orduan guazen untaz baliatzea, guk dakaun talentuaz eta indarraz, eta bai da pixkaten neomaken gauza berezi bat edo ez, eta gure hartan ere 7 emakume izan da pixkat gure artean giro berezi hori sortzen duna. Bai, azkenean gehien bat trikitixa munduan tabe bai oso individualizauta dago, esan geike. Eta beti erakutzi baituzte bata bestian lehiakide edo azkenean gu hori ni adibidez iratik ninguen, baina leiren kontra edo esan gehiago baten gitzela edo neritz edo dano gure artean, ez? Baina gero azkenean politxa hor dago, ez? Ez dena tokiti jauta danok, elkarrekin, aurrera itxia eta azkenean nola sortzen dugu eza politxak. Eta azkenean boteria eta injarra danok batera daukogu. Nik uste dut gaina gaur egun dauen egoera zein da nik usitza bastante garrantzitsua dela ahalduntze hori danon artean lortzia edo alegintzia lortzen.
Bai, nire uste da modu bat ere erakusteko, talde batek edo, musika talde batek edo musikan egin behar den ibilbide guztian zehar, aldegula izan emakumeok protagonista, ez? Sortzen hastegean momentutik, baita produkzioan ere, kasu honetan, Jimbo eduki dugu, baina emakume batekin ere egin genezake lan hori, oholtza gainean ere egon gaitezke, oholtzatzean ere esan nahi dut pixkat aldarrikatzea, emakumea gaur egun eta lehen ere bai, ez? Baina lehen egian muga gehiago genituen hortarako eta zoritxarrez gure amonek eta muga gehiago zituzten kontu zaharraken aipatzen dugu, baita amena bestien egiten dugu hor aldarrikapen bat, orduan gure, amonek ezin izan dutena egin, ez? Goazen gu egitera eta goazen erakustera, esparru guztietan egoteko gai garela. Taldearen lehen diskoa 2022 urtean zehar grabatu zen Aritz Arregiren estudioetan. Taldeak sorturiko 7 kantu biltzen dira bertan. Egia da, gure lehenengo diskoa izan da, pixka bat nik uste junginela itxuan. Ez deu jakin ondo nola dan estudioko egunak, eta ilusio askokin hartu dugu. Eta nik uste algenunok, algenun gehiena esplotatu dugula egun horiek. Eta zorte handia auki dugu baita Aritz Arregirekin grabatu izan, adibidez. Egisa hau, taldean 7 izan da, eta bakoitzak bere lana eta bere gauzak eukita, niko saia izan zala ez, estudioan danok koinziditzia. Eta egisa esan, Aritzekin grabatzea izan da esperientzia bat oso aberasgarrixa, oso gustora egon gare eta asko ikasi berakin bebai. Orduan, nik uste dute bai izan dela klabe oso importante bat grabaketa horren prozesuan bertan, eta asko errestu duzkula lana. Bai, eta estudioa da, ez dakit, guretzako Portaventurara jota, baina asko zere divertigarriagoa. Bai, gauza oso divertigarri bat eta asko ikasten duguna baita ere. Eta esperimentatzeko momentua, egia da, gure kabuz, gure kaxa gauzak sortzen ari garenean, bai, esperimentatu dezakezu, baina ez dauzkazuen beste baliabide, ez azkenean guzazpirok, ahotsak, instrumentuak eta listo, baina estudio baten sartzen zean momentuan. Daukazu Aritz, ordenagailuan daukazu Jimbo ondoan, ez dakitzen bat efektu, ez dakitzen bat ideia, orduan da, guazen askatzera, guazen esperimentatzera, eta zuk esaten dezuna, askotan zoaz ideia argi batekin estudiora, zati honetan hau egingo dugu, eta gero astentzeak entzen gauzak ditik, bagian ez, bagian hau bakarrik. Edo adibidez, amen abestian, estribilloetan eta batez ere azkenengo estribilloan, garrasi egiten dugu, garrasik abesten dugu, ez? Uste dut dala kantuaren zati potenteena. Hori ez zeneukan guk pentsatuta. Hori izan zen egun baten estudian geundela eta okrezonago Jimbok eman zuen. Eta zergatik ez dute garrasi egiten. Garrasi nola, ez? Ohituta beti abestera eta gainera guazen ongi abestera, guazen afinatzera, hasi garrasi egiten. Orduan babixe, mikrofonoa jarri ziguten eta benga, hasi buiaka altuago, ez dakizte, orain grabeago, baina altuago. Eta horrela grabatu genuen. Orduan, bai, estudioko momentu horiek askotan dira, agian etxetik edo ematen dezun ideia hori pixka bat desmuntatzeko momentuak eta esperimentatzeko momentuak. La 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 la. Soinu joleak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Nire begiak kriskitin eizo, zeharo txundituta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Kantua laien atzean amaika, inposak eta ezkutatuta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Jaia kondena bihurtu liteke, kate astu gauei lotuta. Kampoan notza dagoeneko. Kantuen ekoizpena berriz Alejandro Jimbo Páez teknikariaren esku joan da. Kantuen bas elektronikoak sortu ditu, eta bestien produkzioan jardun du taldekideekin batera. Jimbok esango uindauela gure ideiak eta gure kantua guztiz jantzi, esango nuke. Egia da guk ideiak, horre uzela ez, gure ideiak kantuenak berez, baina Jimbo heldu zanean izan zen pixkat sorpresa dan ondako, oso sorpresa ona.
eta bueno, berak produzitu duzku kantu danak, eta basiak berak sortu duzku. Orduan, ikusten bai izan dela, bueno, bai estilo aldetik eta igual kultura musikal aldetik nahiko txoke politxa, ez, hasieratik. Asko gustatu jaku eta oso ondo ulertu gare elkar, nik uste dut. Bai, gure ideietan, kantuetan, berak emunduzku guk bai, elkarrekin uste asko ikasi dula. Osa, bera izan da pieza oso klabe bat bai, disko honetan. Horri lotuta esan, gu nahiko organikotik edo gure itxura behintzat ordu artekoa bai izan zerbait musika organikoagoakin lotuta zeona, trikitixa eta panderoa eta fandango bat edo harin bat. Baina lehen esaten bezala ez ginen edo ez genuen nahi horretan bakarri geratu zerbait berezigoa nahi genuen eta aldi beren guk ere haitze dugun musika da, musika elektronikoa, guk ere dantzatze dugu musika elektronikoan horren edo mundu horren baitan dauden abesti guztikin orduan, baina nahi genula hori uztartu ere ez, organiko hortatikan, eutxi organikoa, baina aldi beren nahastu elektronikoa horrekin. Azalera kargarria du Airaka diskoetxeren babesean kaleratu duten debuteko lanak. Musikalki kantuetan islatu nahi izan dituzten bi munduak, irudikatu nahi izan dituzte azalean. Zuk esan duzun bezala, Neumakien, gure lehenengo disko honen portada, badoi edo baitzen dau bat gure ideiakin, proiektuan ideiakin orokorrian. Diskoak portadan ikusten dugun emakume hori da Shelly, Arrasateko emakume bat, eta guretako oso berezia izan da bera izatea ez gure diskoko portada, uste dulako irudikatzen dauela oso ondo guk Neumakekin daukon kontzeptua ez. Dala tradizioan mantentze hori eta tradizio horren gainean zergatik ez aktualitate berri bat eraiki. Musikakin esaten gabizen hori irudiekin irudikatzen. Bai, uste duten aldarrikatzeko etorri gehala. Musikan eta hitzekin aldarrikapen hori nahi badegu, gure estetikak eta gure diskoren diseinuak ere pixkat hildo hori jarraitu behartzun, bai ala bai. Eta hortan gabiltza, gure iraultzatxua egiten edo esaten dugu beti. Gure diskua Airakan segilupien joan da, eurengatik bai izen ez balitz oso zaila izango zen hau dan aurrera ateratia, euren laguntza bai ezinbesteko izan da, eta izaten dabil, eta izango da seguramente. Neomak taldearen kontzertuak ohiko musika saio batetik haratago doaz. Agertokian arlo musikala eta bisuala uztartu nahi izan dituzte. Entzunezkoaz gain ikusezkoaren nahi izan du landu. Eta adibidez guk jazteituko mazko galtzak, alkandora txuria, baina gero dazkago bitxiak, pandeor esaten duguna botatzen dugu eskuan, bai aurpegian, eta gero aldi berian ikuskizunakine berdin. Azten gea eta momentu batzutan dago igual zerbait organikoagoa, trikitixa utxean, kontu zarrak adibidez da kantu bat, diskoko bat hori hasieran jotzen dugu, pixkatiten baita referentzi hori gure aurrekoei, eta bukatzen dugu 21. mendekoarekin ikuskizuna, eta kantu hori guztiz desberdina da, lehenengotikan, orduan hor revoluzio bat ikusten da. Orduan pixkat bai nahi izan dugu zaindu ikusentzunezkoa biak. Bai, nik uste gaur egun bisuala badabilela indarrasko hartzen ez, gero ez da gehiago bideoklipetan eta ikusten da. Eta egia dago kontzeptu bezala bai hortarako gogoa gaukela ez izateko kontzertu soil bat kantuak entzun eta listo. Esan nahi duen hori behin interpretatzera modu baten edo bestian, eta hortan gabiz, edo behintzat hortan gabiz ale egintzen. Nik esango nuke ikusi deunagatik behintzat, bai euki deula publikoi, bai izatea aukana adibidez Merina Grisen jarraitzaile sutsu bat, baina aldi beren gure trikitilari mundutik edo txiki edo oinarrian dakaun hortatik datorren beste bat, eta biak kompatiblek diala, eta nik uste oso aberasgarria dela, kalian da honan iztasun gero kontzertutan ere ikustea. Nik uste oso posi gaudela danok hartu dugun, jaso dugun harrerakin,
badaude igual sorginatik ezagutzen gintuztenak eta etorri diara pixkat trikiti doinuak entzutera gehiago eta igual sorpresa hartu dutena ogoingo eskaintza honekin eta sorpresa hori ona izan dela orokorrian bintzat hala jaso dugu guk. Eta beste batzuk igual hasieratikan publikatu ditugun lehenengo bi kantuak entzun eta doinu elektroniko gehiago tiratu dituztenak eta etorri dianak pixkat oin neomakek eskaintzen duen hori entzutera, baina orokorrean egia da oso publiko oparora iristen gehala momentuz behintzat eta emaitza oso polita izaten nahi da. Taula gaineko emanaldietan disko berria aurkezten ari dira. Bien bitartean, entsegu lokaleko lanetan ari dira, kantu berrien zirriborroak lantzen. Bai, guk esan beharra dau diskontako kantuak ja maiatzetik gabitzela joten. Maiatzetik joten eta entzuten, urte osoa. Azkenien zuk hori, edo zer sortu dozu momentutik, kantu horrekin zuten zabiz, eta gero edo zer retok, edo zein aldaketa. Azkenien ja kantuak asko gaztetan dituzu. Baina bai, ondi honen ikustu dut diskuaz kantzetako asko kontagula. Baina bagabitz poliki zozetan. Azkenien musikia gaur egun berala, egun batetik bestera ja, hainbeste teknologia berri honekin azkenean oso erraz gaztetan da. Orduan bagabitz poliki zehozetan, ezin esan ondion zetan, baina bagabitz zehozetan. Bai, eta hemendik denporatxo batera, espero dugu, zehoze berrixa egotia. Nik aukeratuko nuke Poliz, porque ondon dagoena lehenengo disku ikusi nuen, Roxen, Dabar, eta esazten nire 7 ordun grabatako disku dela, osan maketi berez. Eta lan grabateko 7 ordu, ederto joven, edertotxu. Eta gero, eukidaben bilakairi nintzako zoragarriz izan da. Eukidabe, kanta ezagunak eta kanta ez ezagunak raro-raruk. Eta banatakarre, indabe nahi dabena. Dortzaz dira, ezin aukeratu, bi ekarri dut, neura beste erreza izan. Bat, perten duzten, to crowd, zelako, motelanaz dizkat, bai euskeraz da bai inglez. Nitzako izan zen, rokan erakusketa gordin bat, zelako gitarrak, zelako ondo behan kantate ban. Hemen kanta bat da, lehenengoku Miro de Roat, oso rokeru, zelako korte bat, egiten duna, Eta ni beti tabernetan etxen eban, noize. Aia zen momentu da, kuarria guztik, zain dut egin da. Politzizatzen, honek buelta esken onda. Eta gero beste bat, euskarazko aukeratuko nuke, zekien. Zertzik, gauza asko atxik, neu kantan eban, txikizien nintzen koru, aurruntxe zaguten eban Juan Carlos, eta handik aurrea asko ongaz batea, eta oso disko berez izela. Potruko eki hau disko etxetik. Ondoak orduan enaz, zelan ezaten, venga, launak entzun da, hori, baizea, erraputa mierdi. Eta pentsa, zema pentsutun den, ezekin. Bizka kaldera, gatxak etxezu, ezin dike. Zaten da, eurixi bara, ezkitxe bara beste kaleako, lotako. Gaur aukeratzen du, Debeni Syndicate taldeko I'll Never Show the Side. Zehatxik, zintzik nitzako izan zen, saltoan modun, De repente amerikano batzu ikusi neban Lagar de Oro telebistan, telebistan espainolan, desafinata, kriston gitarra soinu egiten, hostia, que guai. Eta kanti bera baino taldipe badakarre, horretxik, nire dutik kanta asko gaz guztoku eta hori, baina etxean goten guen, anazien letra bat hartzen dut, zehatxik. Berak gaur laguna baino gexa zen, aitzole egindako letri, kideari. Mikel Hernane kantaren dago. Eta zain dut, zer esan dizut, ez naiz horren beste aldatu.
eta horraztena kontaten pila bat gauza, bai gizarteei buruz, lehen zelan zan, on zelan dan, eta esplikatetza laguna izu esazenik izima gauza pasa izen, baina benetan ez nahi zaldatu. Oso sakuna da, eta guztak gazta, ondo da. Behar izan zen ditzat, Tolkien jitzen, de repente, ostra, zer da hau, zelako gitarra, zelako gauza. De gero bera bakarri pein da garapena, ditzako, izugarriz. Ontzion dala gitzi atara den ikuskizunen Nueva Yorken, musikoan atente, bere instrumentu txukin jotzen. Zelako ondo, eta tantzan da koreografia da hori, 105 urteaz, osea, ditzako, ederra. Osea, David Byrne eta Talking Heads, ditzako izan da, ederra. Nire musika entzuteko enturak aldatu dira, baina zoran beste. Porque nina pertsona raro bat, ondian 250 kasete dakat. Da, claro, lagunai ostutako kantak eta lantzen ditu. Vinilupe dakat, CD bebai, eta kotxin, Spotify ditartez entzuten. Ez esango nuke, danak. Txakumona, Bekozini, por ejemplo. Bekozini jo, olako areto bat errixen euki, eta bertakukin joteko, neko derrara. Gero beste Migueleko bai, horrezta. Hemengo bigarren etxea ditzu, behartu zeni azpeitzen bizena, eta zen Agustina askotan jutenaz, kontzertu asko zorionez ikusi lehike eta baleko derrara. Zerbeza bat hartu eta kontzertu ikusi eta kriston suertia gau. Bizitza kontzertu asko ikusi dozea urti esinte aurra guz, baina zango nuke bat, The Cure and the Head of the Door, ondela 1000 urte etorrezina orkesta aneta, flipa inoan, flipa ez, urrenoku, bombu, kaji, pekla. Sonido gexauaz, ostia, zer da, osalako indarra. Pentsa ze gazten itxan, gure ama moskea eta zen hau noa dihu, da arrebakin bera ere ikustea juntzan, nik jakin gabe. Eta esan ze kontzertu eder, oza, bixei, Close to Me, da hori adia, disko hori da. Bueno, bi diskoak, ez neban erosinik, arrebik erosiztan, eta esan bidez, urte honak diotra arrebiaz danasiaz, da rokan mundun sartzen. Bera ekarrizta benendo, The Doors. Entzunen bizu, kriston grupu ere. Eta egiz izan da, engantxarta dut nintzen. Da, bigarrena, Rolling Stonesen Tattoo You. Rolling Stonesen disko klase asko dakar, denati dakar, guzta ez guzta, baina hau, nintzako kriston disko. Batez be, bigarren aldi. Da, kanta guzti lentuk, diferentik, oso politxe. Bueno, azkerengo diska izan da, ondala gutxi juntzen San Agustinen ikustea, Maraka Diablo eta Joseba Jasoki. Eta biei, bana erosin egin. Suntzamax Wi-Fi 6rekin, Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Suntzamax. Wi-Fi 6, pimuiko linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta.
sortu, eta baita ere gaur egungoa. Eta dakagor, korte txiki bat, 70ko hamarkadakoa, hola, lehenengo esplikazioak inglesez daude, baina lehenengo azalpenak ematen, da lehenengo soinua. Electronic music began as an experiment. But now, after nearly 30 years of development, most of the world's studios are still using laboratory equipment designed for experimenters. The R.A. Moog 900 series modular electronic music instruments were designed and built with a composer in mind. They were developed over a 12-year period with the consultation of many experienced composers and technicians. The instruments combine a high degree of versatility with straightforward and convenient BBC-ko reportaje bat, eta, claro, garai hontan, Wendy Carlos oraindik ikaslea zen Usted Browneko unibertsitatean, eta Moog ingenieroa eta asmatzailea zebien bere 2 toneladako instrumentua unibertsitateetatik paseatzen, interesa sortzen zuen. Eta mundu guztiak pixkat paso intzun, baina Wendy Carlosek esan zuen, ostras, ze ospera da hori, interesgarria da. Eta esan bezala, bere fisika jakintzak eta konposatzaile jakintzak baliatuta, azkenean kaleratu zuten instrumentua, eta gerora baita ere, uste 70ko hamarkadaren bukaeran, Mini Moog sintetizagailuare atera zuten, que bueno, Mini, hori, 2 tonelada izan barren bat, baina... Orduan, gaur egun Mini Mooga bai da aparato txiki xamar bat, ordenagailu baten zabaleroko... Pareta oso bat okupatzen du instrumentu honek, bai. Orduan, bueno, ez da gauza txikia. Fisika aipatu dugu eta entzuleak esango, bueno, zergatik dago horrelako lotura, bueno, batetik musika eta fisikaren artean badago lotura bat, lotura asko daude, azken finean musika vibrazioa delako eta vibrazio hori uinen bitartez heltzen zaigulako, ez? Eta hor badago ja fisikarekin lotura bat. Sintetizadore hauen kasuan, gainera, oraindik ere instrumentuen izena uinen sintetizadoreak dira, sintetizador de onda, ez? Bai, hori da. Eta fisikarekin lotura nagusia, hori xeduz kaso honetan elektronika hori guztia manipulatzeko tresneriaren bitartez, hartu uin konstante bat, edo zein, eta hortik aurrera azten dira eraldaketak. Eta hor, bueno, maiztasuna aldatuta, afinazioak eta notak aldatzen dira. Eta forma aldatuta, eta hori guztia, eta gero teklatu baten bidez kaleratzen dezun soinua, ez? Eta gero, grabatzea, klaro. Eta asuntoa zein da, nik hau planteatzen dut iraultza bat bezala, zeren musika elektronikoa existitzen zen, 70ko hamarkadan eta 50koan baita, baina zen zerbait oso baztertua musika akademiko munduan, agian ezagutzen dituzue 20. mendeko ismo artistikoak, bai arte piktorikoan eta dantzan eta literaturan oso ezagunak dira, kubismoa, futurismoa, ez da gizer. Baina musikan badago bat dela gazteleraz esango dut, euskeraz ez dakit, nola itzulikoan, musika konkreta. Oso izen raroa, musika konkreta. Musika zehatza, ez? Bai, baina bueno, kontua da ismo hietako bat, bere momentuan, 30 eta 50ko marka hortan, musika hau garatu zuten musikariek konbentzituta zeuden musika hau izango zela gerora geratuko zen estetika eta hori dana, baina bueno, ismo gehienak bezala desagertu egin dira edo galdu egin da behaien erabilera eta gatu dira zerbait zerbait ikasten deguna musikariok historia dela musika ikasten dagoenean eta jazta. Baina hauetako hola musikari edo konposatzaile garrantzitsuenetako izan da Stockhausen, eta jarri zuet 50ko adibide bat, hori jakin dezazuen zertzen musika elektronikoa hau iritsi baino lehenago. Oso gauza arraroa, abstraktua eta performatikoa. Ez da nundik hartu hau. Eta hau da honen grazia, ez da holan nundik hartu. De hecho, graziosoa da, plantatu zuten, digamos guztiari buelta bat nahi ziotela eman, eta kontzertuetan ez zegoen musikaririk estenatoki gainean, edo ez zegoen aparatua manejatzen zuen inor, baizik eta bakarrik bozgorailuak estenatoki gainean, 2 bozgorailu ikiarri handi eta zarata. Eta jazta. Eta orduan, zan oso hori arte kontzeptuala, abstraktua hori dana, eta klara, guztia, pues jo que sé. Pixkat garaikidea ere, bai, ez daitezela aserretu musika garaikidearen sortzaile eta zaleak, baina...
Pixka garaikidea bada. Nozilak hanbakin jatia bezala, bueno, gustatzen bali mazaizu zuri intzazu, baina ez dezu eroskin aurkituko, ez dakit nola esan. Stockhausen estudi ez duzu eroskin aurkituko. Bueno, ja inigo kendukaka hau, ze jasango izada. Ordea kontran daukagu 1978an Switch on Back diska, dela Wendy Carlosen lehenengo diskoa, eta sintetizagailuarekin benetako instrumentuak imitatu daitezkeela demostratzen du. Alde harra, Zango nuke. Hau ejekuzio perfektua da, arpegiadorea bat zegoen dagoeneko? Ez dakit. Ez nago ziur, baina berak jo dituela kapa guztiak, seguru. Kontan eukin nondi gatozen, eta Stockhausen oso modernoa zen. Eta honen eta Stockhausenen artean 10 urtetako desberdintasuna dago, gutxi gora bera, 10 zerbait, baina Wendy Carlos iritsi arte etzen inoiz planteantu musika elektronikoa edo sintetizagailua melodia bat egiteko erabilizitegenik. Orduan, zein da hemen iraultza? Wendy Carlosek hartzen du instrumentu berritzaile bat edo aparatu berritzaile bat, bere ezagutza tekniko eta musikalekin garatzen duena, eta erakusten dio bai ikusentzuleari eta bai akademiko rantzioenei orain arte egin den berdina egin daitekela, baina beste timbre batekin eta beste baliabide batzurekin. Eta horraitik da iraultzailea, ze gaur egun ezagutzen dugun sintetizagailu soinua hontan oinarritzen da. Osea, ez da sintetizagailuko pad bat edo base bat erabiltzen dugunean afinatuta dago. Edo akorde bat osatzen du, edo, digamos, estruktura musikal oinarrizkoenak betetzen dituztela. Eta hau da Wendy Carlosek demostratu nahi duena, ez? Instrumentua berabili daiteke beste edozein instrumentu bezala, eta nahi dut ikusi, 20. mendean Bachek nola sonatzen duen. Ez? Hau guztia da disko osoa, Bachen musika, eta berak kapaz kapa, grabatu zuen teklatuarekin, soinu ezberdinak bilatzen, timbre bakoitza bilatzen, eta Jesukriston lana da, eta rekonozimendu eta fama handia irabazizun, 3 Grammy irabazizitun disko honi esker, eta hamarkada hortako talde pop eta rocketan izugarrizko impactua izan zuen, Doors taldea hasi zen lehenengo sintetizagailu soinuak sartzen, beraien lanetan, Rolling Stones, ere, de hecho, anekdota dago, Mick Jaggerrek erosi zuen minimoka, baina etzekin erabiltzen, eta orduan netzun erabili. Baina, eta gero beste bat izaldu zion, baina bai, erabilera asko zabalduzun, eta batez ere musika, industria revoluzionatzen du. Eske hori da asuntoa. Zaudana bere etxetik da bere katu ez inguratuta. Zaudana bere katuekin indu. Zeo, no? Bai. Eta sariak ere jaso zituen diskonengatik? Hoi da, 3 Grammy, esan dut. Bai, adi, Inigo, joe. Ari naiz, azpimarratu nahi nuen. Da, garrantzitsua, 3 Grammy irabazi zituen, diskaetxe hola oso txiki batekin, osea, ez pentsa inorrek kasu intzionik, hau berak bere proiektua planteatu zunean. Osea, bere xoxak erabilizitu naudan aurre atatzeko, eta bai, hori bai, gauza garrantzitsua esan berda Wendy Carlosen inguruan. Arrakasta handia irabazizun, honekin, oso famatu egin zan, baina 10 urteko itxiera bizi izan zuen ondoren, justu ondoren. Zeren, hau ez nuen nahi esan hasieratik, ze zait iruditzen pertsona bat honengatik definitu behar denik, baina Wendy Carlos pertsona transgeneroa da. Ados. Walter Carlos bestela jaio zen, eta diska hau atera zuen momentuan, 78ko hau Switch on Back, oraindik gizona zen, alegia, noski beratzen sentitzen gizona, eta beraia asisten urte justu lehenagoko urteetan bere kondizioa edo bere transexualitatean bilatzen ikertzen edo autobilaketa hori da, batez ere unibertsitatean zeuden hainbat ikerketen ondoren eta bar, identifikatua sentitu zen eta esan zuen, ostras, ni kategoria hontan nago, ez? Eta justu disko atera eta hilabete gutxi dara,
bere trantsizioa hasi zuen. Eta, klaro, horrek aldaketa fisikoak ekarri zituen. Eta, klaro, zuk esplikatu jendeari 60ko hamarkadan, atera dezula disko bat Walter Carlos bezala, eta hilabete gutxitara ez zarela Walter, zarela Wendy, ja zura hotxa ez dagoela hemen, baizik eta hemen goian, zura ez dela askoz ere lehunagoa dela, eta emakume itxura duzula. Ze ospera pasada. Gaur egunen kostatzen zaio jende pila batia ulertzea, besten da imaginatu zertzen 60ko hamarkadan. Eta antxietate handia eta beldur handia garatu zuen publikoak esango zuenarengatik, ez? De hecho, egin zituen pare bat agerpen publiko, nun gizonez mozorratu zen, osea, teknikoki gizonez mozorratu zen, alegia, jarri zituen patilla faltsuak, makillatzeko arkatz batekin hileak margotu zituen, eta gizonezko arropak jarri zituen, eta hori guztia, eta Jesukriston beldurrarekin atera zen estenatokira. Eta badago, inorrek kuriositatea baldin badauka zein aurpegi duen emakume honek ikusteko, edo zein egoeratan bizi zen, badago YouTubeen korte txiki bat, BBC-ko reportaje batena, nun berak esplikatzen duen nola funtzionatzen duen sintetizagailuak, bastakit 70 markadako hasierako izango da gutxi gara bera, eta hor ikusten zaio patilla faltsuekin, ia oso arraro, eta bar. Orduan, trantsizio zaldia izan zuen emakume honek, batez ere, epaiketen beldurrengatik, besterik gabe. Eta 10 urtez, naiz eta bera oso famatua izan zen, etzen etxetik atera ia, eta, bestuk pentsa, imaginatu, Stevie Wonder ez dutaz galdezka daola. Osea, nik dana ematen diot, Stevie Wonderrin itaz galdezka baldin badao. Emakume honek, no, ez da de viaje. Osea, lagun bat zeukan, eta ez dago, bidaiatzen dago, eta goiko pixuan zen, baina ez zuen nahi publiko egin bere kondizioa, eta guztiz zilegi da, dana esan berda. Bakoitzak bere prozesua aldun moduan eramaten du, eta nahi duen moduan. Baina, behingoz, nola da, 78an Playboy aldizkarian, elkarrizketa bat eman zuen, eta bertan, hori 10 urte geroago, presentatu zen berriro mundura, Wendy Carlos bezala, bere transizioa esplikatuz eta hori guztia, eta naiz eta bera gehiago hitz egin zuen, bere lanaren inguruan, momentu ontara, garai hontan ja, La Naranja Mekanika aterata zegoen, eta uste besteren bat baitare, beste pelikularen bat, eta diska gehiago, Playboyek garrantzi gehiago eman zion bere transgenero baldintzari, bere lanari baino. Orduan, nahiko desadostasunan dago bera, eta publikoki esan du egin dituen akatsa handienetako izan dela entrevista hori ematea. Baina, bueno, horrela jakin zuen munduak, jada etzela Walter, baizik eta Wendy. Entzuten ari garena, da La Grazia Ladra, dela Rossinirena, baina, klaro, batematek esan dezake, baina pixka raro sonatzen du, ez? Klaro, eske sintetizagailutik pasatuta dago. Da La Naranja Mekanikako Clockwork Orange, hori da. Kubricken pelikula, 72koa, eta digamos, kasu honetan Wendy Carlosek erabiltzen du switchen bajekin erabili zuen baliabide berdina, dela klasikoak hartu eta sintetizagailutik pasatzea, badaude estena oso mitikoak non dagoen protagonista hola begiak irekita eta Beethoven sonatzen du, eta gitarra saltzen da, eta bueno, pues hori guztiak berak arreglatutako, berak bonlatutako piezak dira, sintetizagailutik pasatuz, eta gainera pelikulak daukan errealismo bortitzonetan jolasten du musikak, zeren, klaro, zuke aizaen zuten pieza ezagunak, eta más o menos soinu berdina daukate, baina dago zerbait esaten zuna, hau ez da betikoa. Ez hau ez da betikoa. Pelikularekin... Timbrea, ez? Harmonia eta melodiak eta berdina dira. Eta pelikularekin berdina, behintzat nik lehenengo aldiz ikusi nonean berdina pasatu zitzaiten, ez neon seguru errealitatea zan, edo etzan da, zein naiz ikusten. Gaina klasean jarri ziguten da oso konfusa neon. Oso konfusa, nun ulertu. Lehenengo baten, gero ja bigarren aldiz ikusi nonean, ja, bale, jazta, ulertu dut. Baina, bai, oso pelikula kuriosa. Gero 80an, beste pelikula mitiko bat, El Resplandor, The Shining, musika ere berea da. Hauxe.
kasu honetan, bere musika originala da, etzun beste piezarik moldatu, eta esan behar da, hemen soinu banda osoa ez dela berea, ligetiren pieza asko daude, baina hola ezagunenetakoa dela hau, esango nuke inork ikusi baldin badu, eta nik ez detela ikusi ez naiz gai beldurrezko pelikulak ikusteko, hor da nere limitea, ezin dut, bestela ez da ikingo. Hau da ezagunenetakoa, nik badakit hau ez pelikula ikusi, baina badakit hau El Resplandor dela, eta bai, berea da. Eta azkenik, Tron, dela zientzia fikziozko lehenengo pelikuletako izango da, Disneyren pelikula, oso pelikula raroa, dana esan berda. Eta musika, pelikula bezain raroa. Bai. Hemen argita garbi mundu esperimentalago baten sartu da. Gainera instrumentua ere garatuago dago, pixkat gehiago hurbiltzen da biolinek egiten dutenera. Eta soinu banda osoan zehar badago kombinazioa instrumentu errealak eta instrumentu sintetizatzaile. Hau 82. urtekoa, ez? Hori da, 82koa, bai. Orain entzuten egin gana da justu Water Music and Tronaction, edo ez da nola itzuli hori, baina bai, oso pieza arraroa entzun unian, izan como, ostra, hau entzunin, berdute? Zau da, oso gauza arraroa, eta hor nabaritzen da bere komposatzaile adarra, eta batez ere bere vanguardismoa. Ez dela vanguardismoa azkenean ez da bakarrikan egitura tradizionalekin puskatzeko bidea, baita ere da harmoniarekin jokatzeko bidea, edo harmonia tradizionalak albo batera utzita zerbait berria planteatzea, kasu honetan dago politonalitatea, dago polirritmia, daude kapa asko aldi berean sonatzen, eta bai, oso musika arraroa da justu hau, baina gero nola pelikulak bere gora berak ditun, egokitu egiten da gora bera horietara baita ere, eta badaude pieza atseginagoak esan dezagun. Eta nola esan. Bai, eta hor ere, metalezko haize instrumentuen koloretara hurbiltzen. Ez dakit nastuta balin badodeia, zein. Claro, eske hor dago grazia, nik uste hemen, honen grazia da timbrikarekin jolasten duela pila bat, eta zer dan benetaskoa eta zer dan, benetaskoa zena zer den akustikoa eta zer den sintetizagailutik pasatutakoa, linea hori ez dago hain argi entzulearen. Hori, gaur egungo soinu bandetan ere, aurrekontu ikaragarriak ez daudenean, eta batzutan aurrekontua egonda ere, konposatzaileek erabakitzen dute, ez? Badaude oinarrizko goza batzuk, gaur egungo sintetizadoreak dira azken finean noski, baina instrumentu orkestralen timbretatik, koloretik oso gertu daudenak, oso gauza onak egin daitezke gaur egun ordenagailuan edo instrumentu virtualen bidez, baina batzutan ahazten dira, ez grabatuko dugu soka sekziotxoa, edo grabatuko dugu klarinetea, edo grabatuko dugu beste hau, eta dena nahaztuta lortuko dugu, Claro, baina teknologiak asko hobetu du, eta orduan entzulea konfunditu dezakezu. Garai hontan etzen hain erresa entzulea konfunditzea, oraindik zertzen ordenagailutik pasatutakoa, zertzen akustikoa oraindik oso nabarmena zen. Baina berak lortzen du, moga dominatzen du ikiarri. Gomendatzen dizuet ikustea argazkiren bat edo bideoren bat, Jesukriston katxarroa da. Hor, ordenagailu bat, ez bali mazia teknologian oso abila, eta ordenagailu baten jasatezu, botoi gehiagi, flipa, oingo, katxarro horrekin kable hartu, ez dakit, espaliko zentralita bat ematen du. Hori da, patx analogiko edo kable bidez zirkuito ezberdinak sortuta, hori da, lortzen dira. Claro, berak egiten duena da, timbre bakoitza manipulatu. Hor dago grazia, ez dago nola da, liburutegi bat soinu ezberdinekin deskargatzen dezuna, eta ez, berak sortu ditu timbre ezberdin horiek, eta berak manipulatzen ditu timbre bakoitz horiek, eta grabatzen ditu, eta editatu egiten ditu gero, eta gero gainetik beste zerbait grabatzen du, oso prozesu luzea da, eta
ez dakit, oso artisau prozesua, ez dakit nola esan. Bai, eta hor Kriston lan pila da horren. Zinta analogikoaren grabagailuekin, eta magnetofoiekin, eta oso arkaikoa. Laborategi bat ematen du, argazkietan murgiltzen mazarete, Wendy Carlos jarri, eta hor badago bat paper batzuk, ez partiturak izango diren edo, eskuan dituela, eta beldurra ematen du. Bai, kriston katxarroa da. Eta gero bi katutxo beti, hor aurreatatzera, zerbait mugitzen bale maizute, akabo. Bai, da, jende asko esatezun da, nik nahet izan emakume hau bezalakoa zarra, nire gelan sartuta bi katurekin. Eta naheten nahiten. Da bai, pixkat energia hori transmititzen du, ez? Da, hola gero, hola ja bukatzeko, badago lan bat, Sonic Seasonings, 1984koa, bere musika originala, euneko eunean. Ez da oso disko luzea, bueno, a ver, claro, ni beste estandar batzutara oituta nago. Igual abesti bakoitzeko 20 minutu irauten du. Dago, hori, urtaroetan oinarrituta udaberria, udazkena, negua, eta bar. Eta, digamos, ambient musika edo batez ere 80 eta 90 hamarkadan musika elektroniko hori ambienterako erabiltzen den, eta hori dena, horren aurrekari dela esaten da, ze da oso musika etereoa. Osea, airean dagoela ematen du, eta gehiago atmosfera bat sortzeko beste ezer baino. Eta baita ere oso musika berritzailea oso raroa, oso raroa. Eta ez dakit gomendatzen dizkizuet entzutea, disko hau batez ere Sonic Seasonings, osea, de fondo eukitzeko ideala. Ze ez diozu arreta ondirik jarri behar, baina zerbait desberdin entzuten zaude gutxienez. Eta gainera estilo bat markatzen du, genero bat atera zan gero hemendik, naiz eta berak etzekin ez, edo bera etzen konstiente izan zerbait berritzailea egiten izanik. Ta bai, eta disko desente ditu, desente 20 bat izango ditu. Eta dauka bat oso graziosoa, da masterclass moduko bat, sintetizagailua nola erabili esplikatzen duena, track bakoitzean. Eta bukaeran ja, nola emakume hau beste liga baten dago, bere abileziarekin eta bere jakinduriarekin, honi igual inigori interesatzen zaio, afinazio ezberdinen planteamendu bat egiten du. Nola ez dan konposatu behar beti afinazio estandarrarekin, baizik eta afinazio simetrikoak, afinazio, nola zan, mikrotonalak, ez dakiz eta movida hoia danak, esatezula, Andra, nere belarriak ez duain besterako maten, eta buruak oso matematikoa dana esan berda, baina nola sintetizagailuarekin segituan alteratu daitezken afinazioak, berak horrekin jolasten du baitare, eta beste baliabide, konposatzeko beste baliabide bada, musikaren afinazioa. Zan duzu, niri interesatzen zaidara, baina esango nuke Juleni interesatzen zaiola gehiago orkestrako timbalen afinazio lausoa. Afinazio lausoa. Aproximazio afinistikoa. Bueno, igual. Nahiko lan izaten dugu. Bai, ez da erresa izaten timbal bat afinatzea. Bueno, eta akordio orkestra batekin afinatzea are gutxiago. Nola afinatzen dira akordioak? Nik indik ez dakit. Standarra 240 hertziotan. Ez esanet, nola teknikoki? Barruan akordioak harmonika bat dau, harmonikak ditu, bai eskuindea, bai ezker eskuan, eta harmonika horiek aho soinu harmonika estandarraren berdintsuak dira, bakarrik luzeagoak direla. Eta harmonikaren barruan daude xafla batzuk, vibratzen dutenak putze egiterakoan, kasu hontan auspoak ematen dio airea, ahoak emango liokena, eta xafla horiek manipulatuz, pixka bat, esan nuke lijatu bezala egiten direla. Zelan, ez? Bai, akordoi baten afinazio oso bat, akordoiak dituen erregistron arabera eta tamainaren arabera 300 eta 250 euroren bueltan ibil daiteke. Osa, piano baino merkio? Ez. Bai, piano bat 1 eurotan afinatu ez du. Horregatik garestiago. Piano bat baino garestiago. Ostra, barkatu, pianoa merkio. Pianoa merkiego. Hene ostirala. Bai. Pianoa merkio dala, esan dinu. Bai, gure pianoa laizter afinazio baten bueltan beharko dibili, denboraldiaren bigarren txampau egin dezan, eta bai, 120 euron inguruan ibiltzen dira afinazioa. Nik azkena Iruñan ia 200 kobratu ziaten, ze hain gaizki zeon koitagoa. Hain gaizki, tonua galduta zekan, orduan lehenengo tonua jarri beritzen izan genion, da gero afinatu, orduan garestixo eta hori, badakizu badaudela pianoen eskubideen eta pianoen giza eskubideen defendatzaile diren taldeak, eta barkatu? Ez, baina mereziko luke zure pianoak, norbaitek bere interesak defendatzea, piano batei tonua galtzen ustea ere. Ja, bueno, bai, arrazei. Lotxagabea. Ja, bai. Bueno.
bai, akordoi bat garestitxo afinatzen da, baina ez dira alako maiztasunarekin afinatzen, hori ere egia da. Aguantatzen du, ez? Ose, bestela, ostra, aguantatzen du eta batzutan, dirutza ustezu, bestela. gerta daiteke perotu batean xafla bat desafinatu izatea, eta hori bakarrik zuzendu behar izatea. Baina harmoniko guztien, ez, afinazio oso horren lana, ez dakit akordonista profesionalek galdetu beharko nioki, Iñaki Diegezi, edo horrelako jendeari, edo, bai, ez dakit baino, ez dut uste maiztasun ikaragarriarekin egiten direnik ez. Interesante. Aizue, ze Afrique Beauty in the Beast, hemen bizkuntza daude ez da? Bai, ze Afrik da abestiaren izena, da Beauty in the Beast da diskoa. Hori da. Oso disko luzea, gana, esan berda, ez da git, 25 track ditu nolako zerbait. Track abestiak ez da? Bai. Ze anglofona etorri zaren. Kantonekin agurtuko dugu Maialen Tellabide eta agurtuko dugu ostirala, egia esan, plazer bat izan da, Wendy Carlosen mundu hontan murgiltzea eta sentitzea ze ezaguna den hain aitzindari eta halako lana egin duen emakume baten bizitza. Beraz, hortxe utziko dugu. Ez horregatik. Eskerrik asko, Maialen, eskerrik asko. Eta ze Afrique Beauty in the Beast honekin, guagoaz asteburura bidean. Eskerrik asko, Maialen. Ez horretik. Julen Goizketxe arbe gozo, astelen arte. Niri Wendy Carlosen unibertsoarekin buruak estanda egin dite. Bai. Aste burua behar du deskantzatzeko. Gizahua. Bazuek entzule deskantzatu, frikixamar jarri bagara barkatu, baina batzutan erosotasun zonatik ere atera bat zaizue pixka bat. Erosotasuna izan dezazuela asteburuan, gozatu eta astelenean, plazer baduzu 4:05 hemen izango gara. Naiz irratian, bigarren kafean. Aio! Keep calm and bigarren kafea. Informazioaren aria, naiz irratia.
Arratsaleko 6ak puntuan zer modu zaudete ongitorriak izan, informazioaren ariaren 3. ediziora beti bezala naiz irratian, hementxe Fidel, iluntzeko 9 pasatxo bitarte baita ostiralez ere, eta baita San Sebastian egunez ere azken ordukoari tiraka. Izan ere, urtarrilaren 20 San Sebastian eguna, eta esan behar goizeko lehen orduan hasi direla lehen danbor hotsak entzuten Donostian. Kresala konpaineko kideak izan dira entzun ditugunak, gauean zehar ara eta ona ibili direnetako batzuk. Mundu hau ez dago personaia romantiko ontzat eginda. Ez? Oso pragmatikoa da mundua, ez? Eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, zait, ez? Produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan erromantizismoa ez da bat ere, ez? 21. mendekoa, ez? Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatuzte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo! Gaur, Pirinioak eskualdeko Auritzberri bisitatuko dugu. Auritzberri edo Auzperri. Administratiboki Erroibarren baldin badago ere, geografikoki Urrobi ibaiaren goialdeko haranean kokatzen da. Auritz eta Orreaga herrien ondoan. Bazatuzte? Goazen! Biztanle kopuruari dagokionez, Auritzberri Erroibarko herririk handiena dugu. Iruña eta Donibane Garaziren arteko bidean kokapen estrategikoa duen herria da. Eta zonaldean izaten diren elurteak direla eta nabarmentzekoak dira etxeen teilatu aldapatsuak. Joseba, egunon. Erroibarrera etorri gara, baina Auzperrira, Aurizberrira, nora etorri gara? Aurizberrira berez, baina guk Auzperri erratzen dugu. Auzperritza. Auzperrin kokatuko gara, baina esan bezala Erroibarreko herri bada. Eta ez Ibarburua, ez? Baiararen iparreki aldean kokatzen da, herririk handiena da. Eta berez, kontzeju propioa du, gure Baiarak badu udaletxe bat, mistoa dena, Baiara guztian dako, eta gero herriek dituzte kontzejuak, edo hain herri txikiak dira, udaletxeak nolabait bere gain hartzen dituenak, ez? Aurizberri edo Auzperri, iparreki aldean dago, eta izan daiteke, o erran daiteke dela Baiararen toki jendetsuena. Auzperri jendetsuena, eta orokorrean gutxi gora bera zenbat bizi zaitezketen, Baiaran? Orokorrean oso gutxi gara, baina 800 inguru izanen gara. Eta Auzperrik hartuko ditu zentsuan, iaia eren bat baino gehiago. Pentsa, orduan gainontzekoak oso txikia dira, beste 8 zenbat dira, beste... Horei berean, bagara, uste dut 10 bat, gero batzuk kontzejuekin, eta bertze batzuk ez, baina 10 bat ola toki poblatu egongo gara. Ja, poblatu, badirela jenderik bizi ezten lekuak ere. Lekuak esanen dut edo, ez dakit nola... Badire batzuk nolabait senyorioak edo dena delakoak, eta orai berean batzuetan bada jendea, eta bertze batzuetan ez. Eta bertze herri guztietan, naiz eta jende gutxi bizi batzuetan, jendea bada. Hemen, mendi zinguratua gaude, ezta? Lehen gainera aipatu dizkiazu hemen zuentzat oso, ez dakit nola esan, baina zuenak diren menditxo horiek, aipatu dizkiazu menditxuri esan diazu? Hemen azkenean Auzperrik baduen kontu bada, nahiko ikusmira ederra du gehien bat eguna argi dagoelarik, oso arrunta da guretzako menditxuri ikustea, edo mendi handi, inkluso adi ez. Adi Baiara guztitik ikusten da. Altuena da? Bai, ez? Baiarako mendirik altuena da. Eta gero adibidez Berragu, ez? Guk Berragu deitzen diogu, Mezkiritzekoek Berregu, eta guretzako herriko atzeko fondoa da, ez?
Eta, bueno, pues azkenean hori ere herriaren irudia da eta guztiok ikusten duguna, ez? Etxetik atera eta segidoan ikusten duguna. Suposatzen dut gainera etxe askorentzako jana ekarri izan duena ere bai, bertan hemen basogintzatik eta nekazaritzatik garai batean asko biziko zirelako, ez? Bai, gehien bat abeltzaintza eta basogintza, ez? Bueno, gero etzen gaur egun bezala, jendea zentratzen dela edo bada aktibidade nolabait askoz ere intensiboago edo komien artean industrialago, zer nahi dut, bere garaian izaten ziren behiak, igual egiten zen lana nonbaiten, gero igual ikatz egiten zen, txondorrak izaten ziren mendian, edo egurra ateratzen zen, edo egiten ziren hainbat gauza, ez? Orain jendeak badu bere esplotazioa, bai abelburuekin, edo badu mendiko zera, edo nolabait askoz ere modu ezberdinagoan lantzen da kontua, ez? Lehen ere pensatu behar zen, dirua etzela hain nabaria, eta horrei gaur egun dena funtzionatzen du diruarekin, orduan bizi modua aldatu da zentzu horretan erabat, ez? Claro, gainera hemen bertatik atera beharko zuten, suposatzen dut, bizirauteko manera hori, ze hemen, gaur egun kotxeakin hiltzen gara. Baina garai batean, burdiekin ez dut uste ibiliko zirenik mezkiritz gora ez dakit. Hemen bada gero gauza bat erraten dena, ez? Gure zonaldea adibidez dagoela oso isolatua eta gaur azkeneko urte hauetan ikusi izan du da adibidez erromatarren aztarnakoa zirela, adibidez hemendik Donaiako bidea pastu izan da oso bide erabilia mendeetan, ez? Eta horrek ere suposatu du hemengo jendea ez dela egon sobera isolatua, bai izan duela bizimodu bat lurrari oso itxasia, baina beti egondu da migrazio puntu bat iparraldera eta baita ere hegoaldera, ez? Eta horrek ere markatzen du adibidez Auzperriren egitura, ez? Herri egitura hori errepideari oso lotuta, ez? Erdite pasatzen zaizue? Bai, hori adibidez da gauza oso markatu bat, ez? Bai hemen eta Auritzen adibidez nahiko klima zaila dugu neguan, eta orduan nik uste bilatzen zutena zen dena alik eta gertuen egotea errepidetik, ez? Modu horretan, mugitzeko errestasun horrekin, eta bai janaria, garraioa, elikagai, gauza guztiak edukitzeko modu erresago batean. Eta hemen adibidez, baserriak ez daude, bai egia da bordak eta badirela aberendako gaur egun, baina ez dago adibidez bertze toki batzuetan, edo bazanen, edo bezala diseminadu edo herritik kanpo dauden etxe bakanak edo hemen bilduagoa zaudete dena. Dena dago herrian. Joseba, aipatu duzu Pasoko herria dela, Donibane Garazi, Iruña, horregatik datorren Donibane bidea aipatu duzu, orduan jende asko pasa den lekua da. Gaur egun ere indarra dauka. Turistikoki izan nahi dut, hemendik urte osoan zehar, igual apiriletik aurrera edo ez dakit noiztik aurrera, jende asko pasako da. Negua beti izaten da, orai oso lasai dago dena, baina egia da 100.000 persona pasatzen dira urtean zehar. Gainera justu hemendik pasatzen da, hemen ikusten dira geziek, nola pasten gezi horiak, eta egun batzutan hemen erromeria bat dirudi, ez? Bata bertzean atzetik, motxilak hartuta, eta 100.000 persona pasatzen dira, bai. Eta zuen Urrobi kanpinean gelditzen dira? Baratze jatetxean gelditzen dira edo ez? Edo horiek ez dira zuen bezeroak? Erromesa ez da igual gure bezero zuzenena, baina batzuk bai geratzen direla. Baina gehien bat gurera etortzen direnak izaten dira gure mendiez eta lasaitasunaz gozatu nahi duten familia eta pertsona horiek, ez? Orduan, jende asko dago, Euskal Herritik etortzen dena, bai Gipuzkoatik, Bizkaitik ere bada, Nafarroatik, Arabatik ere badire batzuk, eta holaxen, denetarik dugu pixket. Gustora, egindako apostuarekin? Bai, egiarran ni nolabait errelebo bat naiz, esan nahi dute nire bi familia gara, alde batetik gurea, nire aita hasi zen horrekin, eta bertze familia bat, hemen herrikoa ere bada,
Eta, elkartu ziren bere garaian kanpinanekin hasteko, ja 40 urte pasatxoia sortu zutenetik, eta bide luze honetan, konten, hasi ziren oso modu xumean, eta gaur egun jartu du tamaina bat, eta hortan segitzen dugu. Eta segitzea, espero. Bai, hombre. Zuk aipatu duzuna, fadarrak, Lizarrako gure samu egona da. Ni ez, eta pendiente daukat. Orduan, baratze jatetxe horretara, etorri barra daukat, Urrobi kanpinan daukazuen horretara. Gu kontentu gaude, jendean ikuste eskartzen digula ere, egindako lana, así que, hola segitzea espero, edo hobetzen segitzea espero. Guk ere ala espero du. Eskerrik asko, Joseba. Jarraituko dugu Auzperri ezagutzen. Eskerrik asko. Zuei. Gustora entzun ditugu Josebaren azalpenak, baina oporretan harrapatu dugunez, lastima ezin probatu izana bere baratze jatetxeko eskaintza. Beste batean beharko du, goazen orain Aitor Zazpe ezagutzera. Aitor, Pirineki ez nekien egoitzan gaude, zuena, eta honi buruz arituko gara, azalduko diguzu, baina lehenengo hemen, Auritzberrin, Erroibarren eta Erroibarretik kanpo ere zu aritzen zaren beste afizio edo batzuei buruz arituko gara. Batetik, pilota munduan aritzen zarelako, pilota eskolako entrenatzaile, eta bestetik bertso eskolan ere aritua izan zarelako. Denetatik egiten duen gaztea. Bai, denborarekin gauza honitz egiten dira. Denbora atera egiten duzu. Bai. Eta saiatzen gara gauza honitz eginta nahi dugu gehiago egin. Noski, hori gertatzen da. Nondik hasiko gara? Pilotakin, bertsoekin... Nahizuna. Bale, azkenekotik. Bertso mundutik hasiko gara, hori orain berriki utzia duzu, ez? Azkeneko urte pare hauetan beste zeregin batzu etorri zaizkizu. Hori dela pare bat urte, aita izan nintzen. Eta, aur baten aita eta proiektu honen aita. Claro. Eta orduan, utzi barra zen zerbait eta berso eskola utzi genuen, baina, aritu nintzen 3-4 urte edo. Bertso eskola sortu genuen hemen, inguruko zenbaitzu gazteen artean. Eta han itzongi pasatzen nuen euskararekin jolasten. Zaletasuna bada orduan hemen? Bai, hemen eremu ez da eremu euskalduna, porque, egia da gazteok badakigula euskaraz, baina egon direla generazio batzuk euskara galdu dela eta transmisio hori galdu dela, baina, gurasoak apostu egin zuten, ez? Guk euskara ikas genezan, eta horrekin ez, etorri da, euskararen inguruko zera folklore hori edo, eta bersoa. Eta bai, poliki bersozaletasuna ailegatu da hona ere bai, Jon Balimazen noiz bait ere, eta bai. Zenbat, hemen Auzperrin zenuten bertso eskola edo? Bai, hasi ginen hemen, gehien bat hemengo eskolak utzi zigulako tokia elkartzeko, eta hola, elkartzen ginen hemen baierako zenbaitzu gazte, inkluso Urepeletik etortzen zen neska bat, bai. Eta hemen hasi ginen, eta gero ja irakaslearen zera, Iruñatik zetorren eta Errora pasatu zen bertso eskola. Eta jarraitzen du, Erron? Bai, jarraitzen du bertso eskolak, Iruñatik datorren horrentzat gertuago gelditzen zaio. Eta dena mugitzen dira bertara. Bai, Aezkoako, Erroibarreko eta Esteribarreko jendea badago. Orduan jende dexentea hartzen du. Bai, erraten duguna da Pirineoko bertso eskola dela. Pirineoko bertso eskola. Hortan aritua, nor daki agian itzultzen zaren, edo beste belaunaldiak. Denbora iago dugulaik. Bale, pilota kontuak ere ikusi dugu hemen frontoia ere baduzuela. Frontoi dexentea gainera, dia. Hor, jende asko aritzen da hor? Lehena aritzen zen jende iago. Bai, azkenan pilota oso tradiziozko kirola da, eta hemen dago zaletasuna handia pilotarekin. Hemen badire, txapelduna handiak badaude, badugu munduko txapelduna 2002ko mundialean, Jesus Herburu izenekoa
paleta motzean. Eta bere umenezko... Frontoian bada, plaka, bai. Eta orai berri ditugu Maider Ardanaz, munduko txapelduna 30 metroko paletan, edo paleta Argentinan, eta Joseba Erro azpi txapeldun, xaren. Pirineki esnekietan gaude. Hau zuena da, familiko kontua da, Aitor? Bai, hau bada, beti erraten dugu paperetan anaia, aita eta hiruena dela, baina azkenan da familia zera proiektu bat. Hemen lan egiten duguna denok, amak ere bai, bertzan naia ere bai, nire bikotea, etortzen da familiako jendea behar dela laguntzera, eta denena da. Nola sortzen da, zeren suposatzen du eta hasiera batean behiak izanen zen dituztela? Bai, etxe honetan, gainera zuek zaudeten toki honetan, behiak... Hau ikulua zen? Bai. Hori dela 32 urte edo, lehenbiziko esnetako behiak etorri ziren onara. Eta, lehenago etxe guztietan bat zeuden patatak, lau behi, lau ardi, pixka deneteik ez, ekonomia, subsistentzia erraten zena edo, etxeko ekonomia ez. Baina gutxinaka etxe bakoitza joaten da edo espezializatzen gauza batean, edo uzten eta bertze, edo fabrika, edo, kasu gehienetan, igual Iruñera lanera eta etxe honek adibidez egin zuen apostu esnetako behiekin. Eta hemen zeuden behiak, eta hori dela 22 urte, joan ziren behiak, egin genuen borda bat herritik kanpo. Eta bazen ideia hor, aitak komentatzen zuen, eta zeba ez dugu egiten, etxeko esnearekin, zera transformatu eta zera, eta, azkenean, garaioetan igual sobera gazte, ez duzu nahi ardura handirik. Baina, pixkatxo bat, urteak bete ala, erretuzu, pues... Agian atxak arazo pixka da bai, eta gainera nik behintzat ikusten nuen modu oso aproposa bizitzeko hemen, bertan. Ze, nik Iruñan egiten nuen lan, eta egiten nuen joan tatorri egunero. Baina, lortu nuen independenteki bizitzen ere gurasoetatik aparte, eta hurrengoa zen, behin Pirineoan bizi eta gero, zen lan egitea. Eta hartu genuen ideia hau, eta zinen buru belarri, pare bat urte eta gero, sortu genuen Pirineki, eta hemen txegaude. Eta Pirinekik zer eskaintzen digu? Zer da egiten dituzuen produktuik zeintzu dira? Pirinekik egiten duena da etxeko esnearekin, etxeko esnekiak. Eta etxeko esnekiak erraten dut, zen eta egiteko modua ere oso antzekoa. Nahiz eta, adibidez esnea, zer egiten zen hori dela 50 urtera arte etxe guztietan, egosten zen esnea lapiko batean. Hemen egiten dugu berdina, eko 3 litroko lapiko ordez, da 3 litroko. Eta jogurrak nola egiten ziren, igual, ez? Eta gazna igual ez da hain noikoa behi gazna. Baina, egiten dugu konservanteri gabe, gehigarriri gabe, eta azkenean badu zapore nolabait tradizionala. Bideo honean zaudete, sariak eta guzti, Bueno. Sariak eta guzti, Tolosan jaso duzu, Bai, izan genuen sari bat, anitz konten, ez genuen bat ere espero. Ongietorria. Ikasteko asmotan eta gure kategorian, izan genuen suerte irabazteko, bai. Etorriko dira sari gehiago. Etorriko dira. Ez dakit aurkeztuko zareten edo, baina jendearen erantzuna behintzat, saritzat hartuko duzuela, seguru nago. Mimu handiz tratatzen duzue produktu eta hori nabaitzen da. Aitor, eskerrik asko. Zuei. Jarraitu behar dugu zure herria zautzen. Zongi. Eskerrik asko. Bertsoak, pilota, Pirineki esnekiak eta gainera aita. Zenbat orduko egunak zureak, Aitor? Argi dago, gustoko lekuan aldaparik ez. Jarrai dezagun bizilagun gehiagoren bila. Elbira, Auzperrin gaude, egunon. Egunon. Ongi? Bai. Gu baitare, hotz pixkat orain. Bai. Sartu da iduzkia eta orain hotza. Baina, helduko diogu honi ere, bai. Bai. Auzperrin bizi zara? Bai, bizi naiz. Berez, ez zara bertakoa, Ez, ni uretakoa naiz. Uretan jaiotakoa. Eta ureta, entzun dut histori berezi bat baduela. Bai, ureta dago, ez da baserria da, senyorio,
eta dago Bizkarreta eta Mezkiritzen artean. Osea, da hor kokatua. Eta familia bat bakarri, gure familia bizitu da beti danik hortik. Hor, eta... Senyorio batean, jaurerri batean. Senyorio. Bada Eliza dago, eta baita Errota. Osea, dena da zuena? Bai, dena gurea. Eta hori nola iritsi daiteke famili baten eskutara, ze hori garai batean izanen zen, suposatzen du? Bueno, pues lehen omen zen el señor de Ureta deitzen zutena, eta gero horrera iritsi ziren gure birraitonak, eta bueno, egin zuten etxea nire amatxiren gurasoak, bai, hor gelditu ziren. Eta, bueno, beti ezagutu dugu horrela, Eliza, Errota eta gure sortetxea. Orduan, dena... Bai. Hor bakarri zuek bizitzareten, norbait bizi da orain? Ez, bueno, orain nire familia, nire ama eta aizpak bizi dira, anai bat ere, baduela, bera badu behiak, hazienda, hortaz bizi da, eta inor gehiago. Orduan, Uretako haragia jatea badago orduan. Bai, oso ona. Mimo zaindua egonen da, eh? Bai. Denetari bada. Bai. Jo, eta zuentzat, han bizitzea txikitan eta dena berezia izan etzen. Bai, oso berezia. Gu eskolara joateko, joaten ginen Mezkiritzera. Eta joaten ginen oinez, beti, klaro. Bada bidezka bat, morai badugu beste errepide bat ongi konpondua eta autoz ibiltzen aldela, baina hasiera batean ezin ginen ez da autoz. Orduan jaten ginen oinez. Guretara eskolara, osea, 6 gara, 6 anai arrebak, 6ak joaten ginen. Eskutik helduta, denak. Ia. Bai, zen esperientzia oso polita izan zen, baina, bueno, batzutan ere gogorra, neguan, eguraldi txarra, osea, joan behar genuen, gu beti joan behar genuen katiuskekin, eta eskolan beti izan behar genuen zapatiak aldatzeko, osea, beti guztiak, eta... Claro. Uretan, esan duzu neguak gogorrak zirela, baina Auzperrin, Erroibarren edo Auzperrin mintzat, ere izanen dira. Bai, hemen gogorragoak. Osea, Uretatik onera, badire 4 grado diferentzia batzutan. 2, 3, 4, bai. Bueno, claro, hor portua dago tartean. Hori pasatu behar duzu portua, Mezkirizko gaina, 800 eta piko, osea, 900 eta piko, 922, orduan, nabaritzen da. Eta Ureta dago, 700, 600 eta piko. Claro, hemen gogorragoak, eta orduan nola pasatzen alda negua hemen? Elbira batek nola pasatzen du negua? Oso ondoan irakurtzen gustora. Baina negu guztia ez duzu emanen basu ondoan irakurtzen. Baina, bueno, egin beharko dira gauza, ateratzen zara elurra egiten badu, ateratzen zara buelta baten batera, raketekin, edo jendea ibiltzen duela eskiak, baita fondoko eskiak. Bueno, neguak dira gogorra, baina gustatzen bazaizu gustora egoten altzara. Claro, han gure zonaldean edo bizi garenok asteburura itxoin behar dugu, elurra egiten duen itxoin behar dugu. Elurra joateko eta hemen... Noiz nahi, atera zaitezkete. Bueno, orain gutxiago egiten du. Nabaritzen da? Nabaritzen da, bai. Aldaketa eman da? Bai. Joan den urtean, gutxi egin zuen, oso gutxi. Bueno, aurten espero dugu egitea. Espero dugu, egiten duen pizka. Raketa horiek atera beharko ditugu. Hori da, ibili behar dugu raketekin. Eta gero udan suposatzen dut hemen jende gehiago ibiliko dela, jende asko etorriko dela. Oso gustora goten da hemen udan ere. Osea, egin dezakegu ibilaldi pila, osea... Ez zareta espertzen. Ez. Batere. Ongi zaude, gustora zaude hemen. Ongi. Uretara ere noiz beika joan nintzara. Bai, egunero joaten naiz. Egunero. Bai. Aitzean jaioak aitzera nahi, Elbira. Hori da. Mila esker. Bai bitxiak Ureta baserriko kontuak. Bertan bizi da oraindik Elbiraren ama, eta egunero joaten zaio bizitan alaba. Baina nola bizi dira gainontzeko adinekoak? Pilik ongi ezagutzen du hauen egoera. Pili, arratsaldeon. Auzperrin gaude, baina Auzperriko ze lekutan? Pues justo gaude Auzperrien erdian. Hemen daukagu eskola eta liburutegia eta elizata gaude, erdian. Auzperri karrika luze bada, eta erdian gaude. Karrika luze horretan denak biltzen dira etxe guztiak, ez hori aipatu digu lehen Josebak ere, bai? Bai.
Pili, zurekin bildu naiz, zu aritu izan zarelako lanean gizarte zerbitzuetako langile bezala, etxez etxe adineko jende horrekin, eta hemen Erroi Barreko adineko jende horrekin. Ze goeratan bizi dira, ze panorama daukagu hemen Ibarrean? Ze suposatzen dut, herri txikiak nola diren asko, ez? Hoien familiak eta ez daudela gertu askotan zaindu alizateko, eta... Pues bueno, egidak dugu jendea arron adintxua gure zonaldean, gehienak bakarri bizi dira, emakumeak eta bai bere familiak asteburuetan eta horrela etortzen dira, eta bertze batzu badute familia, baina hor bizi dire bertze etxe batetan, ez? Eta orduan, denek bezala beraiek nahi dute bere etxean bizi, eta bere giroa moldatu, eta orduan, zerbitzuaren bidez, lortzen dugu hoi luzatzea alden guztia, ez? Eta orduan, beraiek batzuk badire zuri bakar ikusten datzuten bakarra egun guztian, porque herrian, igual, negua luzea denez ez dira ateratzen etxetik, gaurden, daude zure esperoan, ez, abeste kontatzen duzun, ze herriko berriak, zonaldeko berriak, ez? Edo etxe batetik bestera, nik esaten dio, zaten ere kuadrilla, ez? Orduan, etxe batetik bestera, kontatzen aldiren gauzak, ez? Porque beti beraiek talde bezala sentitzen dira, ez? Egia da, kostatzen zaiola handiz eskatzea edo norbait ere ustea bere etxean sartzea, porque denei kostatzen zaigu, ez? Bizke gure bizia ikustea, baina sartzen direnean, egia da, posten direla inbertze, eta gero beti esaten dute zertaz dut eskatu lehenago, ez? Pili, eta pertsona hauek zertan eskatzen dute laguntza gehien bat? Bada, eta nik egin dut lan 25 urte, eta hasieran egidat sartzen ginela atxikia zen sartzea garbitzera, ez? Eta zu sartzen zinen, garbiketak egitera, ez? Pixka bat, etxeko lekuak garbitzera, eta... Etxea, pentsatzen nun beraiek garbitzera. Atxiki on bat izaten da, sartzen zaila etxera. Sartzeko etxera, atxiki oberena da esatea garbitu behar duzule etxea. Orduan, barruan zaudenean, zuk ikusten dituzu ze beharrak dauden. Eta poliki lantzen duzu, eta bere garpiketa personala, gero erremedioak ongi hartzen badute edo ez, edo gero bazkaria, dieta ona egiten duten edo ez, erosketak, ez? Orduan, klip da, edo bilatu behar da sartzeko modua. Eta, karo, porque denik kostatzen zaigu ikustea burua behar dugula, zerbait ere laguntza, hoi da zaiena. Eta horren, hasten zara horrela sartzen, gehienetan, eta gehienetan sartzen zara horrela. Eta gero badire beste pertsona batzuk, dependentzia handia daukatela, ohean daudela, zaintzariak, ere bai handizaliz adintxuak dire, eta horren, hori laguntzeko, sartzen zara, ere bai etxetara gauzak egitera pertsonarekin. Horren, badia bi perfila. Alde batiti da, jendea behar duen laguntza, bere osasun aldeetik, eta beste aldeetik, beste txikia da, laguntzea zaintzaileari, ez? Zaintzailea ez erretzeko, porque gehienetan zaintzaileak adina daukate, ez? Adintxuak dire, eta orduan, 88 emazte zaintzen 84 senarra, naia, edo orduan hortik ere bai pixkat errefortzatzen da. Orduan badago, bakarrik bizi den jende heldua, baina baita, beste norbaitekin, izan daiteke familiko senarra emaztea edo kanpoko beste norbait ere, baina dependentzia handiagoa dagoena eta zaintzaile hori ere zaindu beharreko egoera. Bai, beti esaten eri dagoena ongi zainduta dago. Medikoen aldeetik, nire aldeetik, baina zaintzen duena, hoi ez du ikusten berare bai zaindu behar dela, eta hoi erortzen bazaigu, familia guztia erortzen zaigu. Orduan orai bada beste filosofia bat, edo beste laguntzako beste modu bat, edo pisua jartzen dare bai zaintzean zaintzaileari. Orduan, Pili, zuzara, etxe guzti horietako familiako kide bat ere, bai, ez? Bai, batzutan, bai. Egidak egiten duzu, berai, inazten datzute familiako partea. Harinez zurekin hitz egiten, harinez solasean zurekin, eta antzematen dudana da, zu berez hemengo euskara ez daukazula, baina
baina berez hemengoa zara, eh? Bai, nik hemengoa naiz, baina nire gurasoak ama Elizondokoa eta aita Urdezurikoa. Vale, eta mantendu zuen euskera, bueno, gurasoen euskera, mantendu duzu, eh? Bai, azkenean nire gurasoekin bastanda, bueno, gehiena amarena ibiltzen du, bastandakoa, baina egia da, gero nire seme alabak ikasten dute batuera, zer orduen euskara, bueno, pixka nahazten ditu batzuetan. Hasieran, txiki-txikitan, bazenuen ere norekin euskaraz aritu edo etxean aritzen zinen gehien bat? Pues bai, ezberdin nik gogoratzen du bazirela bi gizon adintsuak euskaraz zakitenak, baina ni bakarritz egiten nuen etxean. Claro, eta eskolara joan zinenean? Pues nik gogoratzen da, hemengo gurasoak egin zutela, antolatu zuten ikastola bat bere seme alabak euskara ikasteko, eta nigan izen eta nik gazteleraz ikasi nuen. Orduan hasi zinen gazteleraz ikasi, baina pentsaz esan duzun, guraso batzuk antolatu ikastola bat, ze haiek euskara ikasiko zuten, baina gaztelerarekin zetozen, eta orduan zuk ikasi zenuen, eh? Karo, behien nahi zuten hemen euskara ikastea, porque erdenetzen aukera, eta nik dena gainera gazteleraz ikasi dut, eta, bueno, bazen asignatura bat euskaraz, baina, bueno, behintza hemengo gurasoak bazuten horko sensibilitatea eta antolatu zuten ikastola txiki bat. Bandereño batekin. Eta gaur egun, suposatzen dut, hezkuntzaren aukerarekin, euskaldun kopurua gutxienez handitu dela, hortan irabazi dugu. Bai, ni behintzat aldun guztia hitz egiten du, baina nik egidak ez du bizi gaizki, ni beti hitz egin dut euskara, bi hizkuntzetan, ez? Kaixo. Kaixo, Ñabar. Lagun bat etorri zaigu. Euskaldunare, bai. Euskalduna. Eta nik orai ikusten du erresago dela ikastea, badituzu aukera gehiago ikastea, hitz egitea euskeraz eta ikastea nahi baduzu ere, bai. Bueno, orduan bideo honean goaz. Bideonean goaz. Bai. Egiten diren ekintzak eta suposatzen dute ere asko euskaraz izanen direla, eta eroz eta gehiago. Eta gero jendeare bai animatzen da euskara ikastera, eta bintzen nahi du praktikatzea, eta nirekin nahi dute guztiak hitz egiten aldute. Identifikatzen zaituzte horrela gainera. Bai, eta nik ere bai saiatzen du, batueraz ere bai hitz egiten du, eta Zuntzamax Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntzamax. Wi-Fi 6. Pimuiko linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 € orbainduta. Réveil bourré comme la veille, chemise trouée, ma main saigne. Hier soir j'ai fait de la merde comme tous les jours de cette semaine. Fuck le succès, fuck la fame, j'suis venu postuler pour la paix. On m'a dit fais ça bien, primo, scène, showcase, la maille à la paix. Et pour l'instant c'est pas trop ça, du mal à classer bastos, basta, passe le maquis, histoire que je les pèse. Tous l'équipe enchaîne de bonnes perfs. Pas dans l'époque où je foirais tous mes concerts. Du manque à gagner c'est certain, je pense à arrêter c'est sérieux. On m'a dit lâche rien, je pourrais pas forcer le destin. If you close your eyes, no one can tell you what you can do. Oh yeah. If you close your eyes, you know that you have nothing to lose. Je suis bloqué dans ma tête, coincé dans la peine. Focus sur mon tel, ça sonne occupé quand j'appelle. Je suis bloqué dans ma tête, coincé dans la pénombre. Focus sur mon tel, ça sonne occupé quand j'appelle. If you close your eyes, no one can tell you what you can do. Oh yeah. If you close your eyes, you know that you have nothing to lose. Oh, if you close your eyes. Et je suis bloqué dans ma tête. If you close your eyes. Et je suis bloqué dans ma tête. Informazioaren aria, naiz irratian.
Arratsaldeko 6:34 minutu, asteburu honetan txinatar urteberria ospatuko dugu. 过大年，贴春联了半天，幸福生活比蜜甜，好日子过好年。事业兴，万人平安，大吉大利，欢乐年，咿呀咿呀咿呀咿呀。健康身体都顺心如意。Bai, pop doinu txinatarrak aukeratu ditugu, ate joka dugun urteberri txinatarra hitz egiteko gurean ere ospatzen delako jai erraldoi hau. Duela egun batzuk, Gipuzkoako Institutu Txinatarretik, mezu bat heldu zitzaigun asteburu honetan txinatar zentroaren baitan bildutako komunitateak urteberri festa antolatuko duela Donostian eta horren aurretik ere data hau baliatuz euren kultur eta ospakizunen berri eman nahi zutela eta naiz irratian noski ez diegu alako aukerei ies egiten uzten. Adela gu txinatar institutuko zuzendariak egin digu kudeak eta berak euskaraz hitz egiten asko ez daki, baina gurekin dugu. Kaixo Adela? Kaixo! Eta berarekin batera, Ibone Kalbo, Euskal Herritarra dugu, baina 3 urte daramazkina txinera ikasten, eta berak lagunduko digu gaurkoan txinatarrentzako urteberriak suposatzen duena ulertzen. Kaixo Ibone? Kaixo! Lehenik eta behin Ibone, nongoa zara, zenbat urte dituzu eta nolaz txinera ikasten? Beno, ni Donostiakoa naiz, 19 urte ditut, eta betidanik gustatu izan zait ekialdeko kultura, eta bereziki txinatar kultura. Beraz, azkenean nire ustez, kultura batera hurbiltzeko egin dezakezun gauzariko berena da kultura horretan erabiltzen duten hizkuntza ikastea da, eta beraz, txinatarra ikastea erabaki nuen. Gero sakonduko dugu, txineran eta bertako kulturara bultzatu zaituzen arrazoietan. Baina guazen jaikontuekin lehenik, Laister, txinatar urteberria ospatuko delako, esan dugu, zein egunetan izango da zehazki? Bai, larun bat honetan, 21 gauean ospatuko dute urte zaharra, Gabon zaharra, eta 22an ja urteberriari hasiera emango diote. Bueno, eta nola esaten da urteberri hon txineraz? Esaten da, xin nien kuailo. Xin nien kuailo. Bai. Ta zer esan nahi duzte azki? Xin berria. Bai. Nien ain urtea. Eta... kuailo. Kuailo... Feliz. Hori, bai. Bale, badakigu beste zerbait gehiago gordeko dugu esaldia, baina bestalde, txinatar urteberria gure Gabon zaharra ez bezala, ez da beti urteko egun berean ospatzen. Zergatik, Ibone? Beno, txinatarrek erabiltzen dute ilargi egutegia, eta hau onuragarria izaten da txinako nekazaritzarako, eta egutegi honek hilabetean izaten ditu 29, 30 egun, eta normalean hori desberdintasun, desberdina izaten da, zen eta hemen ospatzen dugu eguzki egutegiarekin, eta urtero juten zaizkio gehitzen hilabete batzuk gure egutegira berdintzeko. Egutegi aipatu duzu, egutegi ezberdina dugulako txinari dagokionez, baina txinako egutegiari dagokionez horri begira zehazki, zein urtetan sartuko gara eta alegia zenbakiaz ari gara? Bai, aurten sartuko gea uraren untzia edo untxi beltzaren urtean, eta animali hau oso animali baketsua da, maitagarria, eta beste animalietatik oso animali noblea da eta oso baloratua. Txinatar urteberria, zalantzari gabe, mundu osoan jende gehien mugitzen duen ospakizuna da. Hitz egin dezagun txunjun migrazio fenomenoa, Ibone, zer esan nahi du zehazki txunjun hitzak eta zer suposatzen du horrek herrialdearentzat? Bai, azkenean urte berriaren tradizionek jende asko mugitzen du eta jende asko itzuli behar izaten da beraien etxeetara familiarekin ospatzeko, azkenean oso ospakizun familiarra delako. Egia da lehen ez dela hola jendea nahiko hurbil bizizelako
beraien herrietatik, baina gaur egun jendea kanpora juten da lan egitera, eta orduan urte berriari hasiera emateko juten dira beraien etxera, eta mugimendu handia sortzen da Txinan. Esango du, 100 milioi lagun mugitzen direla urtero urte berria, dela eta hain zuzen ere. Alere ari gara asko, azken egunotan txunjunaz hitz egiten, modan jarri da gurean ere hitz hori, baina txunjuna soilik pertsonen mugimenduari, migrazioari egiten dio referentzia edo jaiaren partetzat hartu daiteke. Tradicionalmente, me refiero, antes no había tanta necesidad, porque la gente trabajaba cerca de su pueblo. Y ahora con, digamos, desarrollo de la sociedad, entonces cada día hay más gente que trabaja fuera. Por lo tanto, digamos, este movimiento son dos causas. Una cosa por la tradición de desear volver a su casa, y luego otra cosa es porque la realidad de la gente, mucha gente trabaja fuera. Por eso que este año estima de 2.000 millones de movimientos. Wow. Y así que ya ha recuperado, dice que 80% de Chunyun del 2019. Wow. Entonces quiere decir que en 2019 todavía había más movimiento. Más movimiento que este año. Sí, porque era por lo de la pandemia. Este año un poco menos. Yo creo que igual a partir del año que viene podría... Incluso más. Sí, recuperar por lo menos. Urrengo galdera, Ibone, hain zuzen ere, dijoa pandemia, aipatu digu Adelak. Bueno, txinatar urte berri hau heldu da, justuki, Txinako gobernuak agindutako COVID kontrako neurri epidemiologiko gehienen amaierarekin. Hau jendeak eskertu du politika honen amaiera? Nire iritziz azkenean txinatar komunitatea mundu osoan zehar zabalduta dago, eta azkenean egon dira 3 urtez beraien etxetara itzuli gabe, eta beraien familiakoak ikusi gabe, orduan azkenean hain festa garrantzitsua da, noski eskertu dutela. Eta eskertzekoa da, zalantzare gabe 3 urte gogorren ostean. Baina joan gatezen orain festarekin propio, galetu nahi ez dut, nola ospatzen da oroar, txinatar urte berria, zertan da gure, edo mendebaldeko urte berriaren edo urte berriarekin alderatuta ezberdina, eta, esaiazu pixkat, menua, petardoak horiek ezagutzen ditugu. Beno, ospakizun eguna, baino aste batzuk lehenago hasten dira txinatarrak urte berrirako prestatzen, eta egiten duten gauza bat da, beraien etxea sakon garbitu egiten dute, zikintasuna kentzeko, eta urte berriari, hasiera ona emateko, eta horrek zorte ona ekarriko diela pentsatzen dutelako. Gero baita ere, erosketak egiten dituzte, baina ez bakarrik elikagaiak, baizik eta baita ere, tradizionalki arropa berria erosi izan dute, eta gero beraien etxeetako ateetan koplak jartzen dituzte, zortea ekarriko dietelako, pentsatzen dutelako, eta baita ere osasuna erakartzeko. Gainera, baita ere, berrian jaten dute, egunik garrantzitsuena izango da dudarik gabe Gabon Zaharra, eta Gabon Zaharrean elikagai ezberdinak jaten dituzte, adibidez arraina, eta arraina Txina osoan zehar jaten da, zeren eta arraina eta sobran hitzak txineraz soinu bera dute. Orduan esan nahi du, nolabait aberastasuna edo sobran izango dutela. Eta gero baita ere jaten dituzte fideoak, beraiek uste dutelako horrek bizitzaren luzapena ekarriko diela, eta gero baita ere ravioliak jaten dituzte, Txinako diruaren forma dutelako, eta orduan aberastasunaren simbolo bezala edo. Horla hasi beharko gara gu ere, ravioliei begiratzen. Esan dezakegu beraz, gure urte berriarekin alderatuta, baditula antzekotasunak, ez? Imaginatzut familian biltzeko egun bat dela, otordu goxo baten inguruan, alere, txinatarrak Txinan, 1.000 milioitik gora dira, baina beste 100 milioi munduan bizi dira. Lehenik eta ben, galdetu nahiko nizuke, Ibone, ea ohikoa den, Txunjun horren baitan, atzerrian bizi diren txinatarrak ere, etxera itzultzea data hori ospatzeko. Noski, azkenean, oberena da,
txinatarrak beraien etxera itzutzea oso festa, familian ospatzeko festa bat delako, eta azkenean nahiko dutelako beraien familiarekin berriro ikustea. Baina egia da, hau ez dela aukera bat txinatar guztientzat, hau da, pertsona guztiak ezin dute txinara jun, zeren tagian negozio bat dute eta ezin dute negozioa hilabete bat ez itxi, edo ez dituzte oporrik, edo orduan normala da jendea beste herrietatik txinara itzultzea, baina egia da ezin dutela txinatar guztiek hori egin. Eta guztiek aukera hori, etxera itzultzeko aukerari ez dutelako, dauden tokietan, ospatu beharko dute urte berria, tartean, asteburunetan, Gipuzkoan egingo duten bezala. Gipuzkoako Txinatar Institutuak eta zentroak biek festa antolatu dute asteburu honetarako, konta iguzu? Bai, asteburu honetan, larun batean, bilduko gara Katalonia hotelean, eta hor egongo dira, egingo ditugu, ospakizun ezberdinak. Egingo dugu, lehendabizi kaligrafia lehiaketa antzeko bat, eta sari bat emango zaio irabazleari. Hala ere, ekitaldi honetara, edozein pertsona gonbidatuta dago, ez duzu zertan txinatarra jakin, zeren eta bertako irakasleek lagunduko dizute idazten. Gero baita ere, janari txinatar tradizionala jango dugu, eta egingo ditugu jolas ezberdinak txinatar kulturarekin lotuak, eta baita ere egingo dugu Donostian zehar dragoi dantza bat, eta guztiak gonbidatuta daude, naiz eta akademiako ikasle ez izan, edo txinatarrak ez izan, edo txinatarra ez jakin. Epatu diguzu, Katalunia hotelean izango dela hori, ze ordutan? 12. Naiz irratitik ere, luzaten dizuegu gonbitea, ze jakiak, desfileak, itxura ederra daukala jaiak. Jarraituz, festarekin baino, hitz egin dezagun Gipuzkoan bizi den komunitate txinatarrari buruz, Ibonez, aipatu aldi guztun gutxi gora bera zenbat diren gaur gorkoz. Zerritar identifikazioa dutenak uste direla 1.500 inguru, eta gero Espainiar nazionalitatea dutenak 1.400. Ziur askok pentsatuko zutena, baina dezente gehiago dira, eta ziur asko handitzen ari den komunitate bat. Zer suposatzen dio, hain zuzen ere, Euskal Herriko txinatar komunitateari jai hau ospatzeko, edo bete esan da, zer suposatzen du Euskal Herriko txinatar komunitatearentzat jai honen baitan bildu ahal izatea? Nire ustez oso garrantzitsua da, azkenean beraientzat oso jai garrantzitsua da, eta beraien herrialdetik urrun daude. Orduan nire ustez asko eskertuko dute, hori azkenean hemen Donostin edo munduko edozein tokitan beraien kulturaren inguruko gauzak egitea eta bereziki hain garrantzitsua den urte berria ospatzea. Esango dugu baita ere, interesa txinako kulturarekiko handituz doala azken urtetan, eta hori gauza ona dela tamalez, oraindik ere estereotipo asko ere badaudelako Txina eta txinatarren inguruan, zentzu horretan, eta berriz ere zuregana itzuliz, Ibone, zuri txinera ikasteak, balio izan dizu aurreritzi horiek bertan bera usteko? Nire ustez, bai. Azkenean, ni txinatik ez nun oso ikuspegi ona, eta azkenean txinatarra ikasteak nire ikuspegi hobeago bat garatzea ekarri dit, azkenean nire mentalitatea edo askoz irekiagoa da orain, eta txinatarra ikastea ziur aski hartu dudan erabakirik importantena izan dela. Askotan txinari buruz hitz egiterakoan, txinatarri buruz hitz egiterakoan, badirudi txinatar izateko modu bakarra dagoela, eta gainera modu hori ziur asko Ameriketako pelikuletatik atera dugula. Ziur asko balioko zizun txinera ikasteak, eta baita, txinatar kulturara gerturatzeak ikusteko zinez herri anitza dela. Bai. Nire ustez, kenean, ni ezin naiz jun txinara, obera nahi izango litzateke, ni adibidez txinara jutea eta hango bizimoduan murgiltzea, eta hori baino ezin dut hori egin, orduan txinara nire ustez hurbiltzeko biderik egokiena da hizkuntza ikastea, eta azkenean ez da bakarrik hizkuntzaren atzean historia
asko dago, eta hizkuntza ikasten zoazen enean, historia asko eta kultura asko ikasten duzu, eta azkenean ni pentsatzen nun ikasiko nuela, baino ez nuen pentsatze hainbeste ikasiko nuela, zeren eta hori hizkuntza ikasteaz gain, baita ere kultura asko ikasi dut. Hain zaila da hizkuntza? Nire ustez, zaila baino gustatu behar zaizu, eta ordu asko egon behar zea ikasten, baina gustatzen bazaizu asko disfrutatuko duzu. Bestalde, ezagutu dituzun pertsona txinatarren inguruan, jende itxia dela esaten dute askok, ziur asko oinarririk gabe, zer da zuk topatu duzuna? Ni egia esan, asko posten dit, adibidez, juten naizenean, txinatar bati esaten diodanean, edo txinatarra ikasten ari naizela, eta behin baino gehiagotan txinatarrez hitz egin dut txinatar batekin, eta harritu egiten nau oso pozik jartzen direla zen, eta beraien kulturan interesa duzula ikusten dute, eta oso pozik jartzen dira, eta ezakit, oso polita da ikustea duten erreakzioa. Mundu oso bat dugula ezagutzeko. Oraindik ere nahiko ez ohikoa da, ez horregatik gonbidatu zaitugu zu ere, ez delako ohikoena txinera ikastea, baina zure inguruan zer ikustezu, uste duzu handitzen doala kopurua? Gero nire ustez baita ere, jendea pentsatzen du txinatarra ikastea ezinezkoa dela. Azkenean ni hasi nintzenean txinatarra ikasten, pentsatzen nun ez nintzela gai izango hizkuntza hori ikasteko, baina azkenean hori, aurretik esan dudan bezala, dedikazioarekin guztia aurrera dezakezu. Baina egia da, nire inguruan dagoela jende asko txinatarra ikasten duenik, eta gehien atzera botatzen diotena da hizkuntzaren zailtasun hori. Amaitzen joango gara, Ibone, lehentxeago esan duzu, txinara joateko asmoa eukiko zenukela, orain errazago, noiz joango neko zenuke? Ez dakit, gustatuko litzaidake laizter, eta gainera uste duela aste bat edo bi aste kendu zituztela neurriak, orduan aldudanean eta dirua daukadanean jungo naiz. Txinara kaso momentuz joateko aukerarik ez duzu, baina esan dugu zu baiez, larun bat honetan behintzat hemen urte berri txinatarra ospatzeko izango zarela. Esan bezala, larun bat honetan, Katalunia hotelean, eguerdiko 12:00 aurrera, gurekin ditugu, esan bezala, Ibone Calvo, txinatar ikasle, esango du gaina oso ikasle ona dela, iazkoan bere mailan Gipuzkoako notarik altuena atera baitzuen, eta gurekin baita ere ez eta gaixoak asko ez digun ulertu, Adela Bu, txinatar institutuko zuzendaria dugu, mila esker, zuri, Adela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta maitzeko beste behin ere, galdetu nahi dizuet, nola esaten zen urte berri on txineraz? Xinnian kuailo. Xinnian kuailo. Xinnian kuailo bientzako. Sartu dadila, margotu ditzagun kaleak morez,
Gaua sartu dadila, roja batik dator, asketa buru jabe. Lerro guztietan inkonformistak izan gaitezen, ez da gaskapenik emakume askerik gabe. Root girl, it's time to be a root girl, whoa, oh. I remember when they used to fight the law. Root girl, it's time to be a root girl, whoa, oh. I remember when they used to fight the law. Walking down the street, fighting self-esteem. Root girl, it's time to be rude. It's time to be a rude girl. It's time to be a rude girl. It's time to be rude. Rude girl. It's time to be a rude girl. It's time to be a rude girl. It's time to be rude. It's time to be rude. You know rude girl, it's time to be rude. You know rude girl, it's time to be rude. You have to fight the law and kick the patriarchy. Walking down the street, fighting self-esteem. Rude girl. It's time to be Mi Pamplona, que yo quiero recordar. Florecí con los cerezos de aquel bonito lugar, de aquel bonito lugar. Siempre guardaré los besos, los primeros que en mi vida un chico me quiso dar. Hay un parque en mi Pamplona que yo quiero recordar. En el parque Yamaguchi yo me debí quedar. Me pregunto si en Japón una niña llorará como yo he llorado amores en las fiestas de San Juan, con los cerezos en flor en las fiestas de San Juan. Me pregunto si en Japón una niña llorará en el parque de Pamplona, en Yamaguchi ciudad. Hay un parque en mi Pamplona que yo quiero recordar. En el parque Yamaguchi yo me debí quedar. Naiz irratia.
Arratsaldeko 7:00 boletin informatiboa Naiz irratian Argentinara begira adi gara bi euskal mendizale desagertu direlako Patagonian Fitzroy mendia jeisten ari zirela elur jausi batek harrapatu dituenean. Haiekin zioan beste euskal herritar batek emandu gertatutakoaren berri. Desagertutakoak Abadinoko gizon bat eta Gasteizko emakume bat dira EITBek zehaztu duenez. Gertakaria atzokoan eman zen eta talde berberean zioan Igorreko mendizale batek jakinarazi zuen beste bi kideak elur jausi batek harrapatu zituela. Momentuz ez dago bestelako informaziorik. Eta nolabait kirol kontuekin jarraituz, baina ez propio esatea, azkenean Dani Alves futbol jokalaria espetxeratzeko agindua eman duela ofizialki Bartzelonako epaile batek pasaden abenduaren 30ean egindako sexu eraso batengatik. Iturri judizialek jakitera eman dutenez Bartzelonako 15 zenbakiko instrukzio epaitegiko titularrak onartu egin du fiskaltzaren eta akusazio partikularraren eskaera eta espetxera bidali du zuzenean futbolaria. Bartzelonako jokalari ohia ostiral honetan atxilotu du Kataluniako poliziak Mossos de Eskuadrak Mexikotik Espainiara itzuli berritan zela. Mexikon bizi delako gaur egun Pumas taldean jokatzen ari baita eta Bartzelonako Les Corts polizia etxean hartu diote deklarazioa. Hortik zuzenean epaiaren eskutzi dute eta honek esan bezala espetxeratze agindua eman du Dani Alvesen aurka. Sutton izeneko Bartzelonako diskoteka bateko komunean egin zion eraso emakume bati Alvesek pasaden abenduaren 30ean. Jun baino lehen, beti bezala errepideetara begira ere bagara, esatea lase ditugula arratsaldeko ordu honetan, 7:02, hauxe dena momentu 8 bueltan izango gara albistegiarekin, eta ordura bitarte pagondoan hementxe Naiz irratian, gero arte. Naiz irratia. Haupa, kaixo. Bueno, ni bengo naz, eta saile kantu orkestan ator. Hola, pixka labur bilduz kanta kontatzen duguna da, azken urteotan bizitakoa, bai pertsonalki eta bai musikanta inguruan, gauza positibo eta negatiboak, ez? Eta hoxe, hemendikan, bizi musika programa ikustea gomendatzei zuet, eta basarka da hondi bat, Amaika Telebistako jendiai. A ver, no tú. Holtza gainean oioka dena paso delako azkar milaka momentu zaiek hemendik ez ez korrik hemendik gora zelan bila juten zaiek nun gauden milaka momentu zaiek hemendik ez ez korrik hemendik gora zelan bila juten zaiek nun gauden Señala 4 Time Hobeto
begirada ta zenbat malko dagoen biran lurrea begirada anima hutsa zerua grisa ostiko gora begira udena jasan berrin lurrea begirada Gu tokara eta orain ikusiko zuen bideoklipa Utsa bezain hotza bestiarena da. Bideoa Maria Muriedasek eta Simon Agirrek egin dute. Eta zer gehiago, Mikel? Abestia dauzka kolaborazio batzuk, Kiliki, Juanjo, espalakiko abeslaria, eta Josu Simun, berakoko eta Lukikeko gitarjole eta abeslaria. Eta hori, bideoklipan bertan ikusten da, grabaketa egunean izan genuen eguna egunaren laburpena, eta emaitza nahiko kuriosoa geratu da, bai abestiarekin eta bai bideoarekin berarekin. Así que hori, disfrutau. Bai, chill. Desvío y tengo ganas de que chillen, pero no puedo más. Hay en Banagla, Banacilio y en el Beni a la Mortadela. Sigo parecido, más famoso, igual de joven. Vendí mi pena, pero es que más guapo y les jode. Rascar tu cosa y tú entra y vas a oler. Pues me la suda, me la turra, ponme otra. Me robé un primer plano, no iba a entrar en la toma. Y esos tiburones y deshice la cobra. Busco en la basura lo que me debes ver. Busco en esos mierdas algo que a la peña barca tú por faltar. Es lo que pasa por hacer famoso algo subnormal. Si suele vengar a mi casa, pregunten qué tal. Haien estrukturan kantaban, tokaba nada baina ez da asko. Kasilaren sobara bat dauka, inkizidore puta horietako. Itxuak lehen, gorrak goien, dana liemen, uzurra zen. Haien estruktura kantaba, tokaba nada baina ez da asko. Kasilaren sobala bat daukan, inkizidore puta horietako. Zilarrezko bala dauka, hutsa bezain hotza. Zilarrezko bala dauka, hutsa bezain hotza. Zilarrezko bala dauka, hutsa bezain hotza.
Kaixo, Fran Urias naiz, Zelanda taldekoa. Non geratu dira gure abesti berria aurkezten dizuet. Inoiz egin dugun abestirik eta ezberdinena. Abesti borobila, nostalgikoa, gure linean, baina oso ezberdina orain arte egin dugunarekin alderatuta. Beraz, gomidatzen dizuet, abestia entzutera, bideoklipa ikustera, bizi musika saioan, Hamaika telebistan, eta horixe, haupa zuek, eskerrik asko. Epa, arrebatxo. Zer moduz? Kaixo lagunok, zer moduz? Hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH distopikala aurkeztean atorkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue Hamaika telebistan. Aupa zuek.
Barraganda, Palmera, Kontxa, Erdizen. Labeldun marihuani Araban, Iratinko alak eukaliptoetan, abenduko zubiberoan, feria de abril, Durango, Islandian San Fermin, Iruñan pobre de mí, distopical, Euskal Herri tropical, ongi etorri paradisura, distopical, Euskal Herri tropical, merengue eta salsa gorputzarentzat. Surfistako Oñatiko plazan, Maria gora, Maria bera, Espainiako basamortuen, erean dauz gameluek, da bedo, larbedo, puntzera dun resortak urdai daien, distopical, Euskal Herri tropical, ongi etorri paradisura, distopical, Euskal Herri tropical, merengue eta salsa gorputzarentzat. Ongi etorri paradisura, merengue eta salsa gorputzarentzat. Gabon, ongi etorri, 2060ko abenduak 20 ditu gaur. Kantauri isurialdean 33 graduan dago ura, eta Gabonen atarian jendez lepo dira hondartzak. Albiste ona bestalde musikako sumendiak utzi diola laba isurtzeari. Amaitzeko albistegi honetako elkarrizketa tartean, azken elurtea ikusi zuen herritarra. Euskal Herri Jamaikan bezala, sala, sana. Cambio climático se nos dispara, para. Este sistema ya no le quedan balas. Los gobiernos no ceden si tú no estallas. No hay vuelta atrás, nuestro futuro se acaba. Euskal Herri inferno tropicala, tropical, Basque Country, Jamaica, distopic, baina zaidazu, zerkate. Distopical, Euskal Herri tropical, ongi etorri paradisura. Distopical, Euskal Herri tropical, merengue eta salsa gorputzarentzat. Distopical, Euskal Herri tropical, ongi etorri paradisura. Euskera tropikala, euskakin tropikala, merengue eta salsa dauenarentzat. Ongi etorri paradisura, merengue eta reggae gorputzarentzat. Bueno, kaixo, Brigade Lokoa, Bergaratik, hurrengo bioklipan izanagatik da, eta bertan historia zehar ahaztu dian emakume borrokalari guztientzat eskainita da. Abestia Iruñako Sound of Silence estudioan grabatu genuen, Julenekin, eta 3 damatxok ekoitzi ditu irudiak. Eta bueno, laster Amaika telebistako bizi musika saioan ikusgai jokiko zuen, beraz, anima ikustera. Venga, haupai, haupai.
Arrotzak taldeko Aritzaranburu nauk, eta jarraian Zugian Bidia, gure bideo berria ikusgai, Bizi Musika 11 telebistan. Kaixo, Westegi Rockets gara, eta gaur 11 telebistan Bizi Musika saioan gure bideoklip berria norabiderik gabe aurkeztuko dugu. Espero dugu zuek gustuko izatea. Bueno! Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Non geratu da gure anaitasuna, nora
indarkeria, gure gizartearen lotsaiturria. Egoera latzetan bizi dira, gure arraza berdinekoak ez baitira. Respect the human, not a bad man. Love unity for each and everyone. Many people hate kill me, no understand. I'm fighting like a warrior, fit them fire ban. Free brothers and sisters, smash up the empire. Everything grease, I so take your time. Come on, see us playing this Jamaican style. The steady rockets come and let the Babylon. Geratu da gure anaitasuna. Nora joan da gure arteko errespetua. Geratu da gure anaitasuna. Nora joan da gure arteko errespetua. eta Gasteizko Saustegi Zaharreko presondegian garrotez hil zuten. Sakamantekas berehala oso famatu egin zen eta geroztik aurrek beldurtzeko kontatzen diren istorioetako protagonista da. Esan bezala Sakamantekas Diaz de Garaio baino gehiago da. Hainbat belaunalditan Euskal Herrian eta hemendik kanpo ere aurrak izutzeko erabili den mitoa da, baina egilatzeko hiltzaileak une eta toki egokian egin zituen bereak titulua jasotzeko. Mitoa 19. mende erdialdean sortu baitzen burdinbidearen etorrerarekin batera. Zaldi eta gurdietara ohitua zegoen gizarteak errezeloz hartu zuen burdinazko tramankulu erraldoiura. 100 kilometro orduko abiadura harrigarria zen, garai hartan harrigarriegia gauza onerako. Zurrumurruak zabaldu ziren berehala. Abiadura haren sekretua gurpilei ematen zieten olio finean omen zegoen eta olio ura aurren gantz xamurretik baino ezin zitekeen lortu. Horregatik trenaren jabeek gaizkileak kontratatzen zituzten aurrak baitu Manchester edo Liverpoolera eraman eta bertan galdara erraldoietan urtzeko. Beldurrak bilan egin zituen Sakamantekasen kasuan, lehenik mamua sortu zuen, ondoren mamuari benetako identitatea eman zion Diaz de Garaioren hilketak aprobetxatuz. Kotxeik ezan izan, bakarri bat azaltzea zan kotxe txarri bat Sakamantekas. Zertzen Sakamantekas? Sakamantekas? Umi garbatutean atezitxun, eta mantekak entzimen zizketen. Hemen beldurrearri bilizan Sakamantekas egin. Zua bezia hiltze bentzitxuela, eta ez da izer da. Zein kontatzen zizuen historiei? Oik? Ikusi. Sakamantekas, kotxea giltzu izan duzitzen gui. Eta bai, esan da denerdeaz ez dakio, eta eskuak inaratzen itxe zizun alasterralde ingenun. Itxea honda mai, jenda ezko sartzeko kotxien, herriz gehiago ikatu zienun. Da Sakamantekas, kotxea eta zaltzea zan, Sakamantekas. Nia beldurtzeko da izan? Bai, amane, mieke amanake. Bai? Ola karnizein esaten ez eta karnizeik itxe handriak galdesan zuen. Eri aman zeitela bat, eta birien kotxea beritxu eta giltxu. Nintzi zeitela. Bai, Sakamantekas, ola, hiltze zan, Orduan, petxuti zeon eta esan zendatzen. Da, batxe umia ikenduta hiltze bentzien. Da. Urtuta, ara ikendu. Bai. Zue sartu bintzin, eta behin alako batian, kotxe batian ordea. Kotxean sartu ginen zean. Gasolin eta jagin.
ez sartu automalien esaten ziote, baina gustazko sartu ginen. Da buare kastellanua euskaz ez egina. Hoi gezin jasoik ikusi ginen itzin. Bauan atea ginen zeitun da, errokitu ingo zan, geltu zitzen pepita beti, eta beti giltze ginen Ameriketan danu eta bilek. Hoitea egunero eskolek ez bazan, egunero homirten un hoila. Da, geltu zitzaiun da bai gustazko sartur eta naparralden galtu zion, anate beharrarrien unda ez da, bentagarren galtu zion, anate beharrarrien undan bat ez esan genion da. Dijentzia erragutzako, Sakamantek zize bazana humirko denun. Ara egetzen jozten benta horren utziko, Sakamantek zeskina etzin utziko, ara ibeldurrean nion. Sakamantekaz. Eta Sakamantekaz Baita ere, oi, Sakamantekaz, otra. Sakamantekaz. Oi bildurra horrekin izatzen. Oi, olako joi indio, alako joi indio. Bildurra beti. Sakamantekaz atako zaizute, Sakamantekaz da. Bildurra gaitzetot eginen. Eta Carmen, zuk pentsatzen duzu neskai, beldur gehiago sartzen zitaiela edo, neskai beti etxeatzeko, lehenago etxeatzeko edo beldur gehiago sartzen zitaiela? Hombre, bakizu ze pasatzen. Orduan, inosentia ginen, ez ziguten ezer esaten, oain dana bakite. Da, hemen, komerik. Zuri umetan kontatzen zizuten sorginen konturik eta holakorik? Askotan, orduan zertzan, han bazan lehitzarainen bazan zea bat, hoi bildurro bat ez egin dut, han zea bat elektrikoko zea bat zan, han gaina elektrikatu intzan bat gaina, gio handik bat ez egin da, bai, zea, gaizki hartu, kablia eta elektrokatu indamen da. Joezur. Da, gutzako bildurrek handina, txorixo izango jat, txorixo. Txorixo izango jat, Joezur, txorixo. Txorixo, hemen loitxeu. Da, jozu, handi pasatzen da. Hemen loitxeu da, mutu euskoretan. Bildur garretea. Txorixo. Eta zeitezun ba horrek txorixok? Ezen gizako bai izango zan da, porai, bakizola, nun batxe loitezun da, hola xe, un por diosero estos. Baina esan, Sakamantekazen esan, Sakamantekak, esan gutxu, historia nola dan, historia o. Sakamantek egitea zian, Ordun jende aberatzak transfusia itezuen, Eso zeran Sakamantekaz. Zatik, ni bakit, neska bat oso guapa, agarra bat nintzen da. Noizipein, bizitatzen mentzun ama, bazarrin da. Neska, ondo madale jaten, zatik, ez da, baitxura handiko lata, ni honenetik honea, mate jete. Ni ondo kontuen ja, no? Pero después se dieron cuenta que zehatu erdilotan zaulea, adolateatzen zioela. Adoloi, era uno que estaba tisikua, aberatza bat entzemia, ari pasatzen entzioela. Bai, Eta zeite zuten drogatu edo... Zo zer emate zioela. Fosizio mato, mantzare jan, eta zo zer belarre matzuko hartzen mentzula, honek ondo ikusuta hartuta. Sakamantek eroizian, había trafiko, oen trafiko de órganos nola dia. Orduan, odolakin, transfusioak. Mutu zurta atxuta okotuke. Xuxurlak entzuten dira neskatoaren gelan gauez. Atea ireki da aita da. Argia pizten
bazen behin ni. Nik bazituen bi hanka ibiltzeko, bi esku ukitzeko, bularra bihotza gordetzeko, eta buru bat garuna gorde edo horrelako zerbait egiteko. Nik sentitu egiten zuen. Gehiegi besten ustez, beharrezkoa bere ustez. Ezinezkoa baita sentitzen ez duzuna sentitzea. Pentsatu ere egiten zuen, baina ez zuen garuna bihotza bezala zaintzen. Garunak pentsatzen ez zituen gauzak pentsarazten zizkion. Pentsatzean, zena eta ez zena nahasten baitzituen. Baina mundu horretan ezen ni soilik existitzen. Bazen haiek izeneko harakin bat, pentsalari profesionala. Bereien mundua ezen gurearen hainez berdina eta bizitzak biak elkarren parean jarri zituen. Haiekek bere harakin jantzia zuen soinean odol ziprestinez margotua eta niren bihotza entzuten zuen taupaka. Nik berriz beldurra sentitu zuen halako zerbaiten aurrean. Haiekek ikusi zuen niren beldurra. Bihotza emateko esan zion, hobeto sentituko zela, baina nola sentitu bihotzik gabe? Nik beldurrez eman egin zion. Eta harakinak garunarekin kolpatuz, afaria prestatu zuen. Bihotz gixatua eta odol kopa bat. Eta nik zer egin zuen? Pentsatu. Soilik pentsatu. Eta arantzak barrurantz sartu sentitu nahian. Barrutik ustu bihotz bat sartzeko. Bihotzari lekutxo bat egiteko. Kanpotik usteldu, nahi gabe barrutik ere. Eta nik ez zuen zena eta ez zena gehiago nahastu. Ez baitzen, ez zen ni, gu zen. Bai gaztia esan itxutxuen zen, tio Juanen ipuine moruen. Tio Juanen bai izan bat ipuin kontateban. Bat hine hau konto bihotutun, hau ipuinu. Ba, etxe baten, seme bat ez joken. Da, ez du izan honi izan. Da, ama zer dau, da. Ba, perni dizegun ez eiteta. Ama zer dau, hori maizkulu datorren jateko. Maizkulu, maitza ero. Ba, gero, etor da gitano bat eta gizonezko bat eta zein da maizkulua. Nemotza perni joi. Hori bartuko tio jane, ibi hakin gutun horrek. Da, juin da, eruen dau. Ama izotza, etor da maizkulu ama demotzat. Ai jangoiko zelan egin peinuri, zelan egin peinuri ja. Maizkulu etorri da eta? Maizkulua. Da gero, diar genitzen, ama, topo da banek izan bai, topoko gana, arboko gana banek izan. Da, gazteina punta bat deitu izan, antxe, zera da, ane behize pekotzen jabela gazteina punta, bai ba, men dauten izan, gaztainia, da, ane itzen dala, ane, da, gero jai, akau, baina zenbat hori kontoskunti joan. Maritxu Gaztelumendik hiltzeko zorian dagoen gizona ipuina kontatzen du oi hartzundik, bera txikia zela aitonari jasoa. Gizona. Baztanaldeko gizon bat gaxotu eta hiltzeko zorian jarri zen. Ez omentzun Jesusen gantxinisten eta haren Andria oso kezkatuta. Senarra hiltzen bazen, etzakala salbatzeiek. Infernora gotoko bildurra. Eta pentsatu zuen nola bait Jesus esan hazi txia gizonei. Eta jontzen gizonan bazterrean, almohadan bazterretik uxo-goxo santzion. Manix, errazu Jesus. Gizonak kasek ez, xilik. Handi geosio berriz, manix hiltzera zua, zerrazu Jesus. Gizona xilik. Handi geosio berriz esaten jo, manix hankak oztu zaizkitzu, hiltzera zua, zerrazu Jesus. Ba, inporin oso handia da, hanberotuko ia, erantzuntzean. Andria tristeko gelate galdein mentzun.
Eta handik pixka eta berriz Andriek bere gauza buruan eta junta gizona izan mentzian, Manix, badakizu zer ikusi duten? Zer, bertzeko atxua kupela bizkarren dula hemendik pasatzen. Jesus, Diakolo Maria, hori ere badeu? Erantzun mentzia. Jesus esan da galitezan. Maria Jesus Fernandezek andoaindik Judasen historioa eta Donostiako infernuaren kontakizuna kontatzen du. Beha zakan, Judasek zazkan 6 seme alaba. Eta Andriak zake baino Andriak izena oso rarua zakan. Eta ez tonta, behiratu manun pixka bat bain. Eta Andria zakan izena oso rarua. Eta bilatu zian Donostin. Eta zare mentzionoi zertzabiltzate, eta zertzabiltzate mentxe. Eta zu zeizenekin bizizea da ni alarguna da naiz, eta zut nire bai. Baina nik ezin dezukin zakin, ez da ni dazkat gozemeta nik bai. Eta aizu eta bilok juntatu bako aginak, Eta aizu bai, eta juntatu zian bilak, eta horrengatik jartze ziluen infernu jarri ziluen, zatikan zan gizona hartze zitula trapuzarrako egurrak eta hola, eta zuba hundi jaite zuen. Zuba hundi jaite zuen, eta jarri ziluen barri joarri infernu Donostiko zarrera da, infernu Eta hori esplikatzen zian mila bidaramonak. Eta hemen dazkat liburu beste umatien epotziko izut, nola, baino ez zait okurritu goi, ara? Ara? Eta kontatzen zizan zure amak? Txikian izanian, 4 urtekin. Hau dena bukatzen denean, onak izango gara. Hau dena bukatzen denean zer? Zer egin ipuinan bukatzean? Nork egiten du lo sakonki gauean? Nori lasaitzen dio jainkoak? Nora joango gara? Egin daiteke lo sakonki betirako denean? Hau dena bukatzen denean, ez dakit. Badakit abandonatuko dugula den guztia, eta izango garela beste istorio bat. Istorioak bukatzean baitira istorio. Alabazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta irten dadila sortzear dagoen urrengo istorioaren herriko plazan. Mantra bat zirudien jainkoari begira, erantzun baten bila, iluminazio egarriz. Hau dena bukatzen denean. Pagondoan saioa egin alizateko, ahotsa.infoko edukiak erabili dira. Zatitutako egia, goiz euritxu batean, zure mesedetan, gure hobe beharrez sortutako kontakizun merkea.
begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Armak eman nahi dizkiguzue, eskuak ondolotu eta gero. Eta bost buru jakintxu 10 begizorroz paperean luma ezarri orduko. Armak eman nahi dizkiguzue, eskuak ondolotu eta gero. Eta bost buru jakintxu 10 begizorroz, tiro batzuk eman orduko. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Zer behar duen esan, berezituko gakoa izan. Ateak zabaldu eta itxi nahi eran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan. Sua barreia du nahi eran, zalantzari gabe pausoak eman. Berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Berdin egin nahi nuke. Zer behar duen esan, berezituko gakoa izan. Areak zabaldu eta itxi nahi eran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan. Sua barreiatu nahi eran, zalantzari gabe pausuak eman. Paseaba con los labios pintados de otoño oscuro y su jersey de lana. El pelo recogido a destiempo y la brisa ya fría enrojeciendo sus pómulos. Yo la miraba
informazioaren aria, naiz irratia. Arratsaldeko 8 jo berriak albistegiarentzako tenorea informazioaren arian goazen azken ordukoarekin, azken orduko zinez kezkagarriak, bi euskal mendizale desagertuta daudelako Patagonian Fitzroy mendia jeisten ari zirela elur jausi batek harrapatu dituenean Eltxalten herriaren inguruan. Haiekin zioan beste euskal herritar batek emandu gertatutakoaren berri eta esan behar tokiko erreskate erakunden arabera ez legokela esperantzarik biak bizirik topatzeko. Iker Bilbao Abadinarra eta Amaia Agirre Gasteiztarra dira desagertutakoak Espainiako Mendi Kirolen eta Eskaladaren Federazioak FEDMek jakitera eman duenez. FEDMek azaldu du elur jausi eze batek Fitzroy mendiko pitzadura bateraino eraman zituela biak atzokoan munduko mendirik zail eta ezezagunenetako bat barkatu izateren ospea du Fitzroy mendiak. Eltxaltengo laguntza eta erreskate batzordearen iritziz, ez dago mendizaleak bizirik aurkitzeko itxaropenik eta gaur egun ez dago segurtasun baldintzarik erreskate talde bat bidaltzeko tokira. Baldintza meteorologikoak hobetu bezain laster ekingo diote lan horri. Noski beste berririk jasoko bagenu horren berri emango genizueke berehala. Gurera itzuliz Gasteizen Espainiako gobernuak zabaldu asmo duen errefuxiatuen zentroa dela eta EAJak eta PSek elkarri mokoka jarraitzen dute. Bazkide dira erakundei adenetan eta mokoka jarraitzen dute hala ere. Azkenak Moncloaren asmoen aurke eginez Lakuako migrazioetarako arduradun Xabier Legarreta eta Aitor Esteban izan dira. Azken honek proiektua birpentsatzera deitu du. Bueno, bai, eredu talka bat da, baina hemen daukogun eredua defendatzen dabe ez bakarrik euskal erakundeek, baita ere, errefuxiatuekin lan egiten daben ONG-ak, ez da, eta mundu hori, orduen, guk hori argi daukagu eta uste dugu, okerreko bat dala eta bideratu egin beharko litzakela. Iruñan berriz, Carlos Adanero izango da Nafarroako Alderdi Popularraren hautagaia Iruñako alkatetzara. UPNetik esan dute ez dituela harritu akordioak haserre beraz bai, baina diote ez diotela aterik itxiko peperekin akordioak lortzeari. Iruñeko alkatetzarako albistea iritsi berritan Javier Esparza UPNeko presidenteak esan du Radio Nacional de Espainian ez duela batere harritu, eta orain ezagutzen ari den PP ez duela ezagutzen gehitu du. Eta beste Astero Nafarroan gertatutakoaren berri jakin nahi baduzu politika, ekonomia, gizartea, kultura eta kirola aintzat hartuta Nafarroako eragile eta instituzioen eskutik elkarrizketak, albisteak, erreportaiak eta analisia eskainiko dizkizuegu. Ez etzazue galdu Gaztelu Plaza ostiralero, 10:00 Hamaika telebistan. Zuntzamax Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntzamax. Wi-Fi 6. Bimuiko linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. San Sebastian bezperaren biharamun honetan, nola ez, Donostia izpide baita gaurkoan ere. Gaurko egunerako doinurik gogokoena zeurie zein izango zan? San Sebastian martxa. A ber, eia, kantau kamarari. Bagera, guere bai, beti pozez, beti alai. Pasando.
Zer uste zenuten kolpez kolpe etzela usartuko? Egunotan Donostiako kaleak zeharkatzen Jendi Lopez eta Andrea Lopetegi lankideak bertan izan dira. Zer dio jendeak, gulak ala angulak? Emakumeak danborlari, bai ala ez? Edota, aizue, sarriegi nortzen, batematek badaki bere izenik? Gauza gehiago baditu galdetzeko guazen hasteko eta behin kaleko ahots hori jasotzera. Iritsi da batez ere donostiarrentzat urteko egunik garrantzitsuena. Donostiako danborrada San Sebastian eguna. Horregatik gaude Donostiko aldezarrean. Eguraldiak laguntzen ez duen arren, badakizue, ez bazarete egun honetan kalera irtetzen, ez zarete donostiar petoak izango. Orduan, goazen donostiar petoekin hitz egitera. Ze ekipotakoa zara, gulak edo angulak? Gulak. Gulak nahiago orduan. Ba, eskan gulak zitut probatu agia esan. Ze gaitzek ez dozuz probau? Ez daukat irurik, rontzeko ni. Pasetan da, batzutan pasetan da. Gulak, merkagoa dira. Ni ere. Ez ez gustatzen gulak, pero gulak. Esan izango donostiarra zu. Bai, pero gulak. Ez badatzu zen guztetan, danborra egunin bakizu jan itzen direla? Bai, osea, jate ditut, pero... Guzte barik bebai, hori da, donostiar peto bat izetie. Guzteu barik, gula jaten deuz, San Sebastian egune dalako, ez? Bai. Aukera eman angulak, ez da? Angulak nahi zau. Zoze gaitzik, bereziki? Bueno, probatzeko. Ez duzuz probainoz? Ba, goindik ez? Gulak probatu ditut, bakarrik behin nire bizitzan, ez da itzako goratzen bere zaboreaz, así que gulak, esango. Hombre, presioan aldetikan, gulak, gulak daude prohibitibo. Bale, eta presioak entzun badugu, gulak ala pintxo donostiarra. Pintxo donostiarra. Ni nahiago ditut gulak. Ni pintxo donostiarra nahiago dut. Pintxo donostiarra. Nire iztako guztetan gulak, pintxo donostiarra esan biko. Pintxo donostiarra. Donostiko pintxoa. Pintxoa. Janzu nonoz? Bai, jo. Bale. Noski, bai. Esan kamarari zegozoa dan pintxo donostiarra. Oso. Erra! Gaurko egunean doinurik gogokona, zein da zuretzat, esan kamarari? Gaurko egunerako doinurik gogokoena zeurie zein izango zan? San Sebastian martxa. A ber, ea, kantau kamarari. Bagera, guere bai, gu beti pozez, beti alai. Pasando. Ia lagun, zuk zer nahi zau duzu? Izada edo harria da? Neuk be, juergie. Izau duzu, izada ala harria da? Ba, ezin ja konparatu bat bestearekin biak. Ez bat esan bida bustimizera. Bustin behar naiz? Ba, izada. Horrek daukan goraka da, itzala da, ez da? Izada, hasten dianean festak, nire jago dut. Ni ere askoz gehiago. Izada. Egaitzik. Emozioa, osea, mabitan ja hasten dela dena, gero ja da pixka txof zen ja bukatzen da, eta hurren gorte arte ja berriz eta gehiago izango orduan, nahiago dut izada. Jetxiera. Zer gaitzik? Harria da gehiago gustatzen zaidalako, ez? Union Artesanak ez da niretzako beste puntu bat dauka. Da, hemen txeka dauz Raimundoren lagunekin, igual ez dakizuen orden Raimundo, baina sarriegi, Epa! Lagun, beste abestiren bat, ikusi dugu zezenek, adibidez sarri-sarrina egin neula, beste... Sarrina ere oso polita da, baina niretzako unkigarriena eta politena San Sebastian martxa. Eta kitxo! Emakumeak danborradan bai ala ez? Noski baietz, beti. Bai, noski. Noski baietz, bai. Emakumeak eta idozin pertsona danborradan jotzeko aukera eta oniritzia eduki beharko luke, así que bai, perfecto. Kuadrilla ala elkartea? Zer nahi izan? Ez da erreza hau, Elkartea. Elkartean lagun asko daude, así que elkartea. Kuadrillak, lagunekin, kuadrillan, bai. Kuadrilla. Obila batera, kuadrilla elkartien. Hori dana batera behalda ez da. Eta zu zer, donostiarra zera? Noiz hasi eta noiz bukatzen dire San Sebastianak zuentzat? Noiz ez diria gaur, orain txera estiko diara, orain ja tanborra bat ikusteagoaz, así que, eta bukatu, igandian, ja, guretzat. Hasten dira gaur goiz-goizetik, eta bihar bukatzen dira. Hasten dira gaur, eta bukatzen dira igandean, hasten garen ikastola. Bukatzen da zuretzako, danborra da edo San Sebastian egune. Berrogeita 8 ordu, ez?
alizan ez gero, bueno, bi seme alabekin zaila da, baina egiten dugu aldeguna. Hau ez nahi aitortu kamerari, baina ni ez naz oso danborra da sali, Berezik ez nazelako hemen egon inoz, Baina, bueno, no noiz etorten bana zen, seguramente guzteko aten. Ez ara gau grabetan, ez da? Kaizto kolpez-kolpeko lagunak. Bai, zuk esan bezala bizkaitar bat, handigoan infiltratua, eta oso gustora egia zen. Hasieratik hasi nintzen, Sesenek 6-7 urte edo izango ditu, eta bueno, sortu zanetik hasieratik sartu nintzen, eta oso gustora egia zen. Bai. Beno, atleti eta tanborradak, Donosti eguna, atera ez du nik oso gustoko dudan gaia. Egia da, lehenik eta behin, enaiz atletik zalea eta enaiz futbol zalea, erreal zalea ere ez. Bai, batzuk aserretuko zaizkit, baino enaiz atletik zalea. Baino egia da, beti esan dudala Donostira bizitzera etorri nintzenetik, ze lehen ezagutzen nun Donosti eguna eta parrandan izara nintzen, baino hemen bizi nintzenetik, beti esan dut, Donosti eguna bezalako egun bat, Bilbok ez dula, bai? Edozein adin, edozein ideologia, edozein pentsamendu, eta jendea 24 ordu kalean, ez? Gutxi gora bera, gauza berdinaren inguruan mugitzen. Beti esan dut Bilbok baditu bere jaiegunak, oso ona gainera, baino egia da ez dago laulako jaiegun bat bilbotar guztiak edo gehienak edo asko horrela batzen dituena. Eta zerbait baldin badago Bilbon jendea horrela batzen duena, ez? Hori atletik dela, bai. Betiko eztabaida da, jende batek arrazoia ematen dit, beste batzuk arraro begiratzen didate, bereziki naizelako atletizalea, baina, hori da beti esan dian zerbait. Baina esan, kanpotik ikusita niri beti atentzioa deitzen zian zerbait zan, ez? Kutsu militar horrena. Eta zenbat jende biltzen zan horren baitan, nik ezagutzen un jendea, antimilitarista zana, eta bar. Eta, ja behin ona iritsita, ona bizitzera iritsita, galdetu, kritikatu eta bar oso ondo jakin gabe zer, baina, hori egiten hasi nintzenean, horre azaldu zidaten, ez? Benetan ez dala jai militar bat, baizik eta militarrei egiten zitzaien parodia baten eszenifikazio antzezpena edo irudikatzen duen zerbait. Gehiago konbentzitu ninduten hor. Egia da, niri beti arreta handia deitu dit, gero danborra den artean ere ezberdintasunak daude, bai, Antiguan bertan, badaude danborra da batzuk traje edo ez jantzi militarrik erabiltzen ez dutenak, Sesene kasu, sukaldariz eta eurpekariz goaz, eta badaude beste batzuk, Antiguan badago danborra da bat, ez dakit orain izena, baino kainoi batekin ateatzen da, eta kainoia botatzen dute, eta, kriston zarata egiten dute, denetarik ikus daiteke, bai, batzuek, militar irudi handi hau amateute, beste batzuek, baino egia da, zer sentitzen da, nik uste ez, zerbait kolektiboa egiten dugunean, sentitzen dugun antzeko zerbait, zerbait izatearen parte, partaidetza sentimendu hori,
Eta bestetik, bueno, ba, ikusita eren, ez, Xexenen behintzat nola planteatzen dugun, ba, bueno, ba, alaitasuna, poza, kaleak betetzea, berreskuratzea, kalean egotea, herritarrez betetzea kaleak, kotxeak errepitetik kentzea, hori izugarria da, egia esan. Sarri, Xexeneren ezaugarrietako bat, ez? Horrela bukatzea. Bai, sarri gana etorri zan, nik uste Xexeneren 3. urtean izan zala, momentu hartan juntan zeudenak, edo, juntan inguruan zeudenak edo, kontutan hartutagu urtarrilaren 20an ateratzen gerala, goizeko 11:30 ordu 2:30 edo jotzen egoten gerala, izaten da momentu bat, Antiguon, gainera Antiguoko jaiak izan da ere, gau pasero asko eta egoten dian momentua, ez? Eta orduan, elektrotxaranga bat egoten da ere, gu danborradan gauden bitartean, bueltaka egoten da auzotik. Inoiz pasilloa ere, momenturen batean pasilloa egiten digute, eta pasatzen gera, eta orduan nik uste bururatu zitzaiela, ez, zergaitik ez dugu egiten zerbait elektrotxarangarekin edo, eta, aukeratu zuten sarri abestia. Egia esan, ez dakit oso ondo zergatik izan zan abesti hori, baina bai izan zan ideia hori, ez, guazen elektrotxarangarekin zerbait egitera. Eta hola izan zan. Xexeneren izena eta jatorria pixkat nondik datorren eta danborrada guztiek badute beren egoitza edo. Eta Xexeneren egoitza da Platero Taberna, Matia kalean dagoen Platero Taberna. Eta, jakin badakigu edo, Platero Taberna dagoen etxe hori Xexene deitzen omen zala, edo horrelako zerbait. Horregatik da, Xexeneren izena hortik edo hartu zen. Eta, beste norbait omentzeko nik uste, sarri-sarrekin nahikoa dugula, baina auskalo. Behin hori eginda auskalo urteren batean agian bestelako sorpresan bat emango dugu, ez dakigu aurten edo, baina egia da ongo litzatekela Mikel Laboa gainera Antibotarra izanik, bere zerbait ere danborrean jotzea, elektrotxarangakoekin adostu beharko dugu, baina bai, zalantzari gabe. Zalantzarik gabe, Antibo dakan mugimendua eta parranda bada arrazoietako bat ni gustora egoteko. Ni, Bilbotarra naiz, eta Bilbon Santutxukoa naiz, eta, mugimendu handia duen, eta zuen, auzoa zenura, eta da. Eta, kostatu zitzaidan aldaketa hori irudikatzea, baina argi neukan, ez? Ni Santutxutik mugituko nintzen, Santutxu baino bea den toki bat ez dut esango Antigo danik, bai? Hori kostatzen zen.
aitortzea, baina ni gustora egoteko toki bat, mugimendu handia eta parranda zegoen toki bat, izango zala banekien, bai. Beti esaten diet, nula espero hainbesterako izango zanik. Eta gero, nola aguantatzen dira hiru asteburu, umore handiakin, kast handiakin, eta bueno, filosofia zarturik, bai? Asteari nola emango diogu amaiera, egunotako elur eta estelako irudi dotorei tarterik egin gabe. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Creo que será lo más importante y hay que ponerlo encima de la mesa. Gracias. Terrible. ¿No habéis visto? No. Se ha caído ahí una mujer. ¿Sí hemos visto el qué? Fiturren gaudela aprobetxatuta eta kontuan hartuta gastronomia badela Euskal Herriko turismoarengako oso garrantzitsua, aprobetxatuko diegu galdetzera Fiturreko bisitariei zer rote nahiago duten gehiago, Nafarroako edo Euskal Autonomi Erkidegoko gastronomia. Goazenea ikustera. Que gu ordezkari ofiziala gea, ojo, Balodosakua. Gernikako piperra. Gernikako Bilbokoa naiz. Lodosako pikilloa. Ni egia esan biak gustoko ditut, baina Gernikako piperra... Pikilloak. Bakailua, bai. Igual, Sagardoteiko bakailua. Nik ajuarrieroa. Bakailua. Sagardotekiko bakaloia. Un ajuarriero cuesta hacerlo y es un ajuarriero, un ajuarriero es maravilloso. Y me gusta, la sidrería, me gusta el bacalao frito, me encanta. Pero yo me quedo con el ajuarriero, es que es un plato fantástico el ajuarriero. Ajuarriero, hori bai ajuarriera. Ez txakolilla bai. Bueno, eskazkenian, Gipuzkoara naize bai orduan, bueno. Ardo Nafarra. Ez que ardo gorrixa, ardo beltz naparra gustatzen zat. Baina... Igual txakolin agertu gehatzen zaiguta, guri, getari. Ardoa, beltz. Ardoa, Nafarra. Bai. Hombre, pues tengo que ser sincera, pues un buen vino navarro. Chacolí está muy bien y es muy rico, pero un buen vino navarro, un rosadito de Tierras de Irán, un rosado ecológico de Aroa, de Lezán, de Tanden. Para mí, yo estoy siendo sincera, no porque yo sea navarra, estoy siendo sincera, es que claro... Nafarroako ardoa. Bai, nahiago dut. Gaua eder dago haizea gogor lehioan, izarrek dantzatako kazarrak alboan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak
indartsuen loan. Aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Eta agurtzeko musika kontuak ere bai, aste honetan Neomak taldea izan duzuen musika zuzenean saioan badakizuen nahi eran duzuela, eta gaur bukatzeko Sara Azurzaren azkena hemen berriro. Aio, ondo izan. Suntzamax Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Suntzamax. Wi-Fi 6. Bimuikor linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Asko daukazu emateko, eta horregatik kontuan hartu nahi zaitugu. Zure eginkizuna, etorkizun hobe bat eraikitzea gizarte osoarentzat. Ertzaintzan eta Euskadiko udaltzaingoetan sartzeko deialdi bateratu berria. Zatoz Euskal Poliziara eta konplitu etorkizunarekin. Mundu hau ez dago personaia romantiko ontzat eginda.
oso pragmatikoa da mundua, eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, ez, produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan erromantizismoa ez da bat ere, 21. mendekoa, Bizkaia egiten. Behi 30 errepidean Gurutzeta Arrontegi artean, errepidea moztuko da Artzain Onaren kalean Barakolotik Lutxanarako noranzkoan. Eta behi 30 errepideko sarbidean, Getxo Donostirako noranzkoan, astelehen gauean, hilaren 23an eta behar izanez gero astearte gauean, gaueko 9 goizeko 5. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Lehen helburua lortu dute Frantziako sindikatuek jendetza kalera ateratzea gobernuak indarran jarri nahi duen erreformaren aurka. Orain beste helburu bat dute. Aurrekoa baino zailagoa erreformaren aurkako mugimendu iraunkor bat osatzea gobernua makurrarazi ahal izateko. Horretan mugimenduari segida emateko hurrengo hitzordua jarria dute. Urtarriaren 31 data horren aurretik ere izango dira protestak esaterako. Findegietako langileek greba egunak antolatu dituzte. Sindikatuen aspaldi ikusi gabeko batasunak isla izan zuen atzoko protesta egunean. Manifestazio jendetsuak izan ziren Frantziako hiri gehienetan 2 milioitik gora lagun manifestatu zirela esan zuten sindikatuek eta kopurua bat 2,2 milioira murriztu zuen poliziak. Bata zein bestea izan jende asko izan zela onartu zuen lan ministroak. Erreformaren bidez erretiroa hartzeko adina 64 urtera luzatzen da, Emmanuel Macron Frantziako presidentaren asmoa, baina langile gehienek hori baino gehiago egin beharko dute, pentsio osoa lortzeko 53,5 urte sari beharko direlako. Arratsaldeon guztioi, euria goitik bera ari zuen atzo goizean Baionan hotza eta haizea, hala ere 9.000 eta 10.000 pertsona artean batu ziren manifestaziora Frantziako gobernuak egin nahi duen pentsioen erreforma injustu eta bortitza gelditzeko asmoz azken urteetan ikusien mobilizaziorik jendetsuenetarikoa izan zen. Deialdia ere araberakoa izan zen oski, Frantziako 9 sindikatu nagusiek osatu dute intersindikala, LAP eta ELBE ere batu dira Baionako mobilizaziora eta ezkerreko alderdi nagusiek ere mobilizatzera deitua zuten helburu bera aipatzen zuten guztiek, kaleko presioaren bidez gobernua atzera botatzera behartzea. Horrekin, denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko eta beranduago joaiteko erretretara orduan bada sege nagusi bat eta dirua bada eta geroz eta gehiago batzuentzat eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 23 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Eta sistema kinka larrian dela, hori ere ez da realitate bat, badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan, zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori gogoka. Iparraldetik hegoaldera begira ordea Espainiako gobernuak agindu zion Europako batzordari 2022 amaitu aurretik onartuko duzuela bere pentsio proiektua. Epe hori betetzerik izan ez duenez, beste bat jarri dio bere buruari Jose Luis Escriba Espainiako gizarte segurantzako ministroak. Urtarria amaitu aurretik lotu nahi duen pentsioen erreforma. Aldiz, erreformaren bigarren zatiak neurri murritzaileagoak ekarriko dituela salatu du behin baino gehiagotan Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Hala 1.080 euroko gutxienekoa berehala ezartzea aldarrikatu dute. Izan ere egun pentsiodun asko egoera zaurgarrian daudela ohartarazi dute Jon Fanu eta Jospo Barrutia, Bizkaiko pentsiodunak martxan plataformako kideek. Oraindikan gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarrik bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Eguneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko
€400, €500, €600 pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Bestaletik Araban gazten kopuruak bera egin du azken 10 urteotan, 2010 urtetik 2021 urtera bitartez, 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu lurraldeak. Izan ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean daude. 2010ean Euskal Autonomia Erkidegoan 100 pertsonetatik 79 gazteak ziren, orain berriz 60. Entzun jarraian Oskar Longo gazteen Euskal Behatokiko teknikaria. Bizitzaropena luzatu egin da, eta aldi berean jaiotza tasa txikitu egin dira, ama izateko batez besteko adina ere atzeratu egin da, eta honek ekarri du Euskadi bezalako gizarte baten piramide demografikoaren nolabaiteko perbersio bat. Langatazketan berriz, Aginaga Komerzial Mercedes-Benz kontzesionarioko langileek 3 hilabete daramatzate greba mugagabean enpresako hitzarmena lortzeko negoziazioak blokeatuta daudela arrazoi. Enpresak 120 langile baino gehiago ditu 3 lantokietan banatuta eta erdiak lanuztarekin bat. Egin du hilabete hauetan itunaren negoziazioan ez dela ezer aurreratu nabarmendu du ELA sindikatuak, entzun jarraian Arratelkoro industria arduraduna. Diak erabaki zauen greba batera jutie. Hasikera baten, astebeteko greba deitu zuten metaleko grebarekin apur bate lotute, baina ikusitzen negoziazioek ezabela aurrera egiten, erabaki zuten greba mugagabea deitzie. Eta hemen eskatzen dien aldarrikapenak, enpresa hitzarmen bat sinatzea soldata igoerakin eta beste gauza batzukin, ze ikusten duguna da, enpresak kristonetekin egdeko zala azkenengo urtietan, naiz eta pandemian egon. Eta gai zaldatuta Espainiako Gobernuko Migrazioen Estatu Idazkaritzak astelehenean jakinarazi zuen nazioarteko babeserako harrera zentro bat irekiko duela Gasteizen, Arana Klinikaren eraikin zaharrean asilo eskatzaile iheslari eta errefuxiatuentzako zentro bat izango da 350 pertsonarentzat. Egitasmoak baina ahotsak harrotu ditu eta ozendu egin dira proiektuaren aurkako ahotsak. EAJ eta Eusko Jaurlaritza ere zentro hori eraikitzaren aurka azaldu dira, 2 arrazoi eman dituzte. Madrilek proposatutako ereduak talka egiten duela, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio eta eragileek sustatzen duten integrazio individualarekin, eta erabakia alde bakarrez hartu duela Espainiako gobernuak, polemika ez da oraindik baretu. Are tonuak koska bat egin du gora eta harrera zentroaren inguruan gezurretan aritza egotzi diote elkarrin EAJak eta PSEek. Aldiz Araban garela urtarriaren 12an hasi zen txotxe garaia eta Arabako fruta zain eta sagardogileen elkarteak ekitaldi berezia antolatu zuen sagardo berriari ondo etorria emateko. 2023ko uzta aurreko urteko baino txikiagoa izan da lehortaren eraginez, hala ere sagarraren kalitatea nabarmendu dute. Laster gogoratuko dugu eguna Gasteizko lantaldearen eskutik. Guretzat azkenean sagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pixka bat ere zabaltzeko sagardotegiko mezua eta sagardotegiko kultura eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, sagardoa probatzera. 51 ikastetxeetako 4.700 haur baino gehiagok parte hartu dute aurtengo Donostiako haur danborradan eta 58 konpainia osatu dituzte. Izan ere denboraleak ekarritako trumoiaren barrunba baretzen hasi den honetan, Donostian danborren hotsak ordezkatu du. Euripean bada ere gogoz abestu dute Sarriegiren San Sebastianen martxan, Donostiako plaza berrian, hiriko bandera altxatzeko ekitaldian ikusi.
Euskadiko lerroburuekin bukatzeko berriz, nazioarteko gaiei helduta, Fronte Polisarioak Marokoren kontrako borroka armatua areagotzea onartu du. Aldiz, buruzagia aukeratzeko Mendebaldeko Saharako askapen mugimendu nazionalak bihar arte luzatu du su-etena hautsiosteko lehen kongresua. Fronte Polisarioa 16. kongresua egiten ari da joan den ostiraletik eta atzo baiezkoa eman zioten askapen mugimendu nazionalaren buruzagitzak proposatutakoari. Marokoren kontrako borroka armatua areagotzea. Saharako mugimendu independentistaren estrategia berriaren barruan hartu zuten erabakia. Estrategia berrian bide diplomatikoak eta okupatutako lurraldeen egoera indartu nahi dituzten, baita komunikazioa ere. Alor horretan Espainiako gobernuaren jarrera aldaketa esanguratsua izan da. Pedro Sánchez gobernuburuak iaz jakinarazi baitzuen Rabaten Mendebaldeko Sahararentzako autonomia plana sostengatzen dutela. Gatazka gainditzeko aukerarik serioena, errealistena eta sinesgarriena dela argudiatuta. Buruzagitzari buruzko bozketare egin behar dute eta horretarako bihar arte kongresua luzatzea erabaki dute. Gaur hasiko dute bozketa eta bi hautagai aurkeztu dira. Brahim Gali egungo idazkari nagusia eta Batxiller Mustafa, Luali Mustafa Sayed, lider historikoaren anaia. Emaitzak beranduenez etzi goizerako espero dira. Honekin lerroburuak aipatuta heldu diezaiogun eguneko argazkiari, Frantziako sindikatuek urtarriaren 31an emango diote segida atzo abiatutako protestari. Lehen mobilizazio egunean 2 milioi lagunetik gora bildu dituztela ziurtatu dute. Macronek erantzun die erreformarekin jarraituko duela. Aurreikuspenak bete dira. Manifestazio jendetsu eginte Baionan pentsio erreforma injustua erretiratzea exigitzeko. Horrekin denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko eta beranduago joaiteko erretretara orduan. Bada, sege nagusi bat zen eta dirua bada. Eta gerozta gehiago batzuentzat eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko. 23 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Frantzia osoan 2 milioi lagun kalera atera dira Emmanuel Macron presidentaren gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsioen erreformaren aurka egiteko CGT sindikatuak emandako datuen arabera. Poliziak berriz kopurua 1,12 milioira murriztu du. Lehen helburua lortu dute, orain manifestazioa iraunkorra izatea nahi dute, eta urtarrilaren 31an beste grebagun bat deitu dute sindikatuek. Banaketan oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan ohartarazi dute sindikatuek eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinka larrian dela. Hori ere ez da errealitate bat. Badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Parisko kaleak bete zituzten ostegunean Elisabeth Bornele ministroak proposatutako erreformaren kontrako aldarriek. CGTren arabera 400.000 manifestari bildu ziren. Protesta oroar baketzoa izan zen, baina istilu batzuk egon ziren. Poliziak 18 lagun atxilotu zituen armazuriak eramategatik eta txikizioak egitegatik. Ezkerreko alderritako ordezkariek ere parte hartu zuten mobilizazioetan. Ez ordea eskuin muturreko RN Batasun Nazionaleko buruak, haiek ere erreformaren aurka egon arren. Protestek jarraituko dute, hilaren 31an berriro mobilizazio jendetsuak egitea espero dute. Izan ere, Macronek dio, erreformarekin jarraituko duela, errespetuz, elkarrizketarako asmoarekin, baina irmotasunez eta ardura erakutsiz. Gaibrari Hego Euskal Herritik helduta ordea Espainiako gobernuak urtarria amaitu aurretik lotu nahi du pentsioen erreformaari. Europa mailan pentsio publikoen sistemak ahultzeko gobernuak hartzen ari diren neurriak adierazgarriak dira. Erretiroa hartzeko neurriak gogortzen ari dira. Pentsioa hartzeko adina igotzen doa. Izan ere, hainbat herrialdeetan pentsio erreformak abian daude eta sistema makaltzeko neurriak hartzen ari dira erakundeak. Eta horiek atzerapausoak ekarriko dituzte pentsiodun zein langileentzat. Gainera, pentsio sistema publikoa ahultzen bada, pentsio pribatuak gero eta indartsuagoak izango dira. Sektore publiko pribatutik eragiten den presioa. Hau da, ahultzen baldin badire pentsio publikoak,
gero eta indartsuago izango dire pentsio pribatuen funtsak eta banketxeek edo asegurantzek proposatzen dituzten produktu horiek. Bada Euskal Herrian pentsio reformak martxan daude dagoeneko. Ipar Euskal Herrian protestek iritzia aldarazten ez badiote gobernuari datorren astean du onartzeko asmoa. Hegoaldean berriz, Madrilgo gobernuak hitza eman zion Europako Batzordeari 2022 amaitu aurretik onartuko zuela bere proiektua. EPEA baina ez da bete. Baina Escriba ministroak urtarrila amaitu aurretik lotu nahi du pentsioen erreforma. Kotizazioak handitzeko eta haien gehienezko mugak kentzeko ados dira gobernuko bi alderdiak eta sindikatuak, baina ez ordea pentsioa kalkulatzeko kotizazio aldiari buruz. Hain justu 5 urte bete berri ditu borrokan Euskal Herriko pentsioen mugimenduak astelehenean ospatu zuten urte hurrena pentsioak borrokan jarraitzeko indarrez bete zituena. Aiara de Urreta lankide izan zen bertan. 5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan eulitakoek mezu anonimo bat jaso zuztenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen ehuneko 0,25eko igoeraren aurkako aldarriak Hego Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren ehuneko 0,25 horrekin, ja, laugarren urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsioen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutsiko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Ehuneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko, 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera are latzagoa da gainera. Izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioen azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mínimo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsioen igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude, biztanleriaren ehuneko 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! Eta Zartzaroa, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako 2021-2024 adineko pertsonekiko euskal estrategia aurkeztu dute gaur goizean. Estrategia 11 proiektu eragiletan oinarritzen da, 5 ardatz sustatzeko, hau da, herritartasun aktiboa, trantsizioa eta bizitza proiektua, autonomia eta hautasuna, arreta eta zaintza eta ikerketa eta berrikuntza. Hala aurkezpenan Beatriz Artolazabal Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburuak nabarmendu duenez, estrategiak ikuspegi aldaketa bat jasotzen du, Zartzeak zer esan nahi duen beste modu batera azaltzen duena. Baikorrak gara. Etorkizuna sortzeko erantzunkizuna geure gain hartu nahi dugu. Etorkizun horretan, Euskadin pertsona ahaldunak, konprometituak, aktiboak eta bizitza proiektu indartsuak bizi daitezen.
adineko pertsonekin zerikusia duten entitate guztiekin lankidetzan dihardudala. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere Arabak 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu 10 urtetan. 15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen. Baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Euskadin 2022ko gazteria indizea 14,2koa da. Hau da, Euskadiko 100 biztanletik 14,2 baino ez dira 15 eta 29 urte bitarteko gazteak. Mende honen hasieran ostera, 2000 urtean, gazteria indizea hori 22,2koa zen. Araban 23ra heltzen zen. Eta orduan Euskadin bizi ziren gazteen kopurua 460.000koa zen. 2022an ostera 310.000koa da. Hau da, 150.000 gazte gutxiago daude gaur egun Euskadin. Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 134,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da. Lanarloari helduta berriz langabezia puntu eta erdi jaitsi da Euskal Autonomia Erkidegoan 8,4%. 2022ko azken hiruhilekoan urte beterenago baino 17.100 okupatu gehiago zeuden. Lan merkatuak ongi eutsi dio 2020 urteen hasiari Eustaten arabera. Euskal Autonomia Erkidegoan 2021 amaieran baino 15.000 langabe gutxiago zeuden urte bete geroago eta langabeziak puntu eta erdi egin du behera. 9,9tik 8,4%. Neurri horretan jaitsi da batez besteko langabezia tasa ere, 10,10tik 8,8%. Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburua kontzat jo ditu datuak ziurgabetasun handiko testuinguru batean gertatu direlako. 2022ko 3. hiruhilekotik 4. langabezia puntu erdia handitu izana ikusten ari den ekonomiaren dezelerazio txikiarekin lotu du, baina sasoiaren ondoriare badela gaineratu du. Langatazketan esan dugu protesta egin dute Barakaldon Aginaga Komerzial Mercedes-Benz kontzezionarioko langileek, bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Aginaga Komerzial Mercedes-Benz kontzezionarioko langileek ia 3 hilabete daramatzate greba mugagabean enpresako hitzarmena lortzeko negoziazioak blokeatuta daudela salatzeko. Eta hemen eskatzen dien aldarrikapenak, enpresa hitzarmen bat sinatzea, soldata igoerakin eta beste gauza batzukin, ze ikusten duguna da, enpresak kristonetekin edeko zala azkenengo urtietan, naiz eta pandemian egon. Enpresak 120 langile baino gehiago ditu 3 lantokietan banatuta, eta erdiak lanuzterekin bat egin du. Produkzioko langile guztiak batu dira, eta nekatuta egon arren, borrokan jarraitzeko prest daude beharginak, batasunak indarra ematen die. Es una situación que al final va pasando factura, pero bueno, la plantilla seguimos unida. Azken 3 urteetan 4 milioi eurotik gorako irabaziak izan dituela enpresak ohartarazi dute. Hala langileek sortzen duten aberastasunaren banaketa justua bermatu behar dela deritzote grebalariek. Egoera baina bestelakoa da, izan ere joan den urteko martxoan plantillak hitzarmen proposamena egin zion zuzendaritzari. Enpresak ezien kasurik egin eta deitoratu dutenez horregatik erabaki zuten greba bilatzea. Hala baina salatu dutenez ez da ezer aurreratu negoziazioetan enpresaren jarreragatik.
Bueno, bilera batzuk izan ditugu, baina bilera horiek ez da ezerremon, eta egia da aurreko astean gu proposatuta engendun deialdia astion bilera bat egiteko, orduen eguaztenien bildu ginen barriro be enpresarekin eta euren asesoriekin eta geratu gara barriro astelenien. Hala enpresa ituna lortu arte grebari eutziko diotela argi dute. Bueno, esan dozu moruen, oso egoera gogorra da, baina badakite irabazi arte greban jarraituko da biela. Osea, gogorra da, baina bestalde, beste zerarik ez dago. Politika arloera saltua amaitu da foro sozial iraunkorraren bidea, gatazkaren ondorioak konpontzeko bidean aurrerapausoak emateko asmoz sortu zuten duela 10 urte, eta hamarkada bat igarota erabaki du bere egitekoa bukatutzat ematea. Iazko ekainetik zabaldua zuen barneko eztabaida prozesu bat, eta horren emaitzaren berri ez zien emango duten Durangon egitekoak diren ekitaldi batean. Gure ustez, merezi izan du. Prozesua bera emankorra izan da. Bizikidetza demokratikoa bezalako funtsezko eta lehentasunezko kontzeptu baten inguruan eztabaidatu eta sakondu izanagatik. Euskal Herriko gatazkaren ondorion konponbidea sustatzeko egundoko ekarpena suposatu zuena. Nik uste du momentu honetan badagoela talka bat Euskal Herrian eraikitzen ari den memoria eta Estatu Espainolean oraindik segitzen duten errelato edo kontakizunaren borrokaren aldeko edo bakarraren aldeko urrats. Demokrazia horrek eskubide kolektiboak eta gure lurraldean dauden herrialde ikuskera anitzak errespetatu behar ditu. Gaur egun biktima guztiak, baita ere torturako biktimak eskubide dute egia, justizia eta reparaziorako. Bestaldetik, Harrera zentroaz gezurrak esate egotzi diote elkarri EAJak eta PSek. Denis Itsasok esan du Jaurlaritzak berak eskatu ziola Madrilin Gasteizen zentro bat egiteko, baina hori ukatu du Artolazabalek. Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosiuk eredu txikien alde egin dute. 10 urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera, 2024an nazioarteko babeserako Harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka. Gasteizko udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Espainiako estatuak erabaki hau alde bakotasunez hartu duela, ez da galdetu gure eredua ezberdina izan da. Guztiz, behintzat, Espainiar estatuak planteatzen duenarekin guztiz kontrakoa da. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean, eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. Eneko Anduezak PSeren idazkari nagusiak salatu duenez, lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de retización incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Era berean Denis Itsasok Espainiako gobernuaren EAeko ordezkariak eskatu du hauteskundeekin ez nahastea. Eskatu behar dugula, orain arte kontsensuz abiatu ditugun politikak debate partidistatik eta elektoraletik kanpo ateratzen. Beatriz Artolazabalek berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak iragarri duenez, Espainiako gobernuaren erantzunaren zain daude. Eta arabatek mugitu aurretik gogora ekarrezagun jarraian iragan astean Trebiñun burutu zen txotxirekiera. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak,
Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, zagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo zagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian zagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputz handiko zagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta baina dateko erreza da, gozoa dagoelako, eta nire aita hasi zen zagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta zagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela zagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Ditugu 3.000 zagarrondo inguru finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu zagardo guztia. Azkenean gu zagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Guretzat azkenean zagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pizka bat ere zabaltzeko zagardotegiko mezua eta zagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, zagardoa probatzera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, zagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina ondo nik dut. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten zagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Eguneko berriekin bukatzeko aldez, 2 urterako egitarau batekin omenduko dute Eduardo Txillida 2024an beteko dira 100 urte artista jaio zenetik, eta hori ospatzeko ekitaldi handana egingo dute Euskal Herrian eta nazioartean adi. Eta honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzten aldiro 11.eus atarian asteburu ona izan. Urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera, 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka.
Gasteizko udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Espainiako estatuak erabaki hau alde bakotasunez hartu duela, ez da galdetu gure eredua ezberdina izan da. Guztiz, behintzat, Espainiar estatuak planteatzen duenarekin guztiz kontrakoa da. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean, eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. Eneko Anduezak PSEren idazkari nagusiak salatu duenez, lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de retización incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Era berean Denis Itzazok Espainiako gobernuaren EAeko ordezkariak eskatu du hauteskundeekin ez nahastea. Eskatu behar dugula, orain arte konsentsuz abiatu ditugun politikak debate partidistatik eta elektoraletik kanpo ateratzen. Beatriz Artolazabalek berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak iragarri duenez, Espainiako gobernuaren erantzunaren zain daude. 15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen, baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Euskadin 2022ko gazteria indizea 14,2koa da. Hau da, Euskadiko 100 biztanletik 14,2 baino ez dira 15 eta 29 urte bitarteko gazteak. Mende honen hasieran ostera, 2000 urtean, gazteria indizea hori 22,2koa zen. Araban 23ra heltzen zen. Eta orduan Euskadin bizi ziren gazteen kopurua 460.000koa zen. 2022an ostera 310.000koa da. Hau da, 150.000 gazte gutxiago daude gaur egun Euskadin. Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 134,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da. Urriaren 18an EAeko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoa zormarka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, mahats bilketa amaituta zegoenez, 2023ko uzta izango da izendapen berriarekin merkaturatutako den lehena. Baina hori egia izateko estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartu behar dira eta zormarka berriaren araudia onartu behar dute. Hasieran urriaren azkeneko asterako aurre ikusita zegoen bilera. Hala baina oraindik ez dira bildu, beraz ez da aurrera pausorik eman. Ingurumaria honetan aipatzekoa da Errioxako Kontseiluaren desadostasuna. Adierazi duenez, upategien eta mahastien esklusibotasuna exigituko du. Eta ez hori bakarrik, kontseiluak dioenez urte bat merkaturatu gabe egon behar dira upategiak zigilu batetik bestera aldatzeko.
Neurri honek izugarrizko eragina izan dezake upategien erabakian aurrera eramaten bada. Gainera, Espainiako nekazaritza ministerioak bermatzen du. Izan ere, Luis Planas ministroa urtarrilaren lehenengo astean beto honen alde agertu zen. Gauza korrela Eusko Jaurlaritzak gora jotzeko errekurtso bat aurkeztu du nekazaritza ministerioan Errioxako kontseiluaren betoaren aurka. Bitzor Oroz kontseilu ordeak adierazi duenez, ez dago kompetentziari bi zigiluen artean eta biak bizikidetzan bizi daitezke. Arabako Foru Aldundiak Arabako hiri hondakinen kudeaketari buruzko datuak argitaratu ditu eta Gasteizko Zero Zabor elkarteak aztertu ditu. Elkarteak atera duen ondorio nagusiena da etxeko hiri hondakinak atez-ateko sistemaren bidez biltzea sistema onena dela. Araban, Kripan eta Eltziego dira sistema hori erabiltzen duten bakarrak, eta aurreikusita dago Burgelun ezartzea. Izan ere, Kripanek bakarrik lortu du 2025erako zaborra berrerabiltzeko eta birziklatzeko ezarrita dauden helburuak. Txostenak berretzi du azken urteotan izan dugun egoera, hondakin nahaziak gutxitu dira eta gaikako bilketak gora egin du. Datuak aintzat hartuta Gasteizko Zero Zabor elkarteak ondorioztatu du udalerriek eta kuadrilek berrikusi beharko dituztela hiri hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko planaren neurriak. Gainera adierazi duenez hainbat gabezia sumatu ditu. Horien artean nabarmentzen du Araban azken 13 urteotan 7,5 baino ez da murriztu biztanleko hondakinen sorrera. Gauza korrela aurreikusten du 2025erako nekez lortuko duela hondakinen 150 birziklatzea eta berrerabiltzea. Gasteizen ez dago gora bera aipagarririk, normaltasuna da nagusi. Momentu honetan 300 udal langile aktibatuta daude elurra garbitzeko lanak egiteko eta elurra kentzeko makina askorekin, 6 bide nagusietarako, 15 espaloietarako eta lehentasunezko eremuetarako, besteak beste hezkuntza zentroak, osasun zentroak, ospitaleak eta bar. Nola nahi ere, herritarrei pazientzia eta zuhurtzia eskatzen diet eta gomendioak kontuan izatea. Eta gure aldetik, udalari dagokionez, adi egongo gara, eguraldiak nola eboluzionatzen duen, eta beharrezkoa diren baliabideek izateko ala ez gure kaleetan. Nire kasuan elurra ez bat ere gustatzen, ze bizikletas egiten naiz leku guztietara, eta orduan elurrarekin ezinezkoa da niretzat bizikleta hartzea. Orduan garraio publikoa hartu behar dut kotxea izotzarekin ezinezkoa dealako. Baina egia da, asteburuetan elurra gogoko gustatzen zaidala, lagunekin jolasteko edo eski egiteko. Azkenean guztioi gustatzen zaigu elurra, baina egia da arriskutsua dela egunero kotxe hartu behar dauzu eta holan. Baina, hortontan ez du euririk egin, así que ondo torriko zaigu, ziur. Normalean bizikletaz etorri naiz lanera, beraz, bihar oinez etorriko naiz bada espada, ez? Denbora gehiago izan beharko dut lanera etortzeko, eta hori kontuan izan beharko dut, eta gero nire bizitzan, nire egunerokotasunean kirola egin ohi dut, korrika egitea, eta hauetan ezingo dut, eta beraz, gimnasioan edo piztinan egin beharko dut kirola. Niretzat bizikleta dela eta ez zait asko gustatzen euria, baina bai oso urte lehorra esan dugula, eta azkenean ere eskertzen dela euri pizka bat, eta inkluso atzo bezalako eguna politak izaten dira ez ikustea nola euria etortzen den, eta elurra ikusteare polita izango da, zeren ez dakizen bat urte pasa diren ikusi genuenetik, azkenik ez dakit. Bai, asko. Elurra asko gustatzen zait, eskiatzen dudalako. Asko gustuko dut, bai. Hori egiten duenean, pixkat, triste zaude baino, elurra egiten duenean, posik zaude, ez dakit. Dena oso poitxa dago, ez dakit. Askoz divertirgarriagoa da, bai. Bai, unibertsitatera etortzen naiz, 3 urte daramat etortzen, eta urte hori ikusten hemen elurra, eta asko gustatzen zait. Bai, superpolita da. Hombre, bolaren bat dago handik, baina ez dakit. Elur gehiago egiten badu, agian elur muñeko bat egingo dugu, baina oraindik ez. Oraindik bakarrik bolazko peleak. Oinez, zere nik bizikletaz joaten naiz, eta orain ezin da bizikletaz joan.
Normalean, oinez juten naiz, Gasteiz txikia da eta leku guztietara oinez jun zaitezke. Gure autobusa ondo iritsi da, 9:04 atera da, eta ez dugu arazorik izan. Ez ere, bizikletaz joateko edo arazoak, goizetan egoten dela bidegorria pixka bat elurtuta eta, baina bestela ondo. Lanera etortzeko arazoak izan ditut kotxearekin, baina, Bizikletan, koinez. Edo oinez ere bai. Bizikletaz etorri zarete? Elurra bera, bakarrik bera. Me he caído 2 veces. Bitan. Erori zara? Bai. Gasteiz gustatzen zait. Ez dut uste. Agian bai, baina ez dakit. Baina eguraldi ona, agian Sevilla edo Cádiz, eguraldi horiek. Hombre, agian eguzki gehiago egiten duen hiri batera, baina ni hemen ondo nago. Gustatzen zait. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, zagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo zagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian sagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputza handiko sagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta baina dateko erreza gozoa dagoelako. Eta nire aita hasi zen sagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta sagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela sagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Hasieran bakarrik zen zati txiki bat, sagardotegi txikiago bat, kupelak zeuden orain sukaldea dagoen lekun, eta pizkate beste modu batera, eta orain ja onditugu duela 4-5 urte onditu genuen pizka sagardotegia eta produkzioa ere onditu genuen. Eta orain nik eramaten dut ere laguntzarekin, familiako laguntzarekin eta horrela da. Hemen ditugu sagarrondoak, ditugu 3.000 sagarrondo inguru finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu sagardo guztia. Azkenean gu sagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Azkenean pizkanaka goaz handitzen eta guk egiten dugu gure sagardoa. Eta daramagu urte desente gure sagarrondoa bakarrik erabiltzen eta horrek ere animatzen gaitu jarraitzera. Guretzat azkenean sagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pizka bat ere zabaltzeko sagardotegiko mezua eta sagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, sagardoa probatzera. Izan dira urte nahiko zailak, pasan urtean ere txotxa egiteko garaian, hasieran bazeuden ere delimitazioak eta esen izan txot denbora di normal bat hasieratik, gero ja joan zen hobetzen egoera eta gero eta hobeto, eta ja urten ja heldu gara momentu baten ja normaltasunera iritsi garela eta hori asko eskertzen da, guretzako eta jendearentzako, hori harri dago. Egin behar izan genituen ez gauden ohitutako gauza batzuk ere, egoerak zailtasunak eduki ditu jendea elkartzeko orduan, eta pitxarrekin eta beste restrikzio batzukin aritu gara. Baina, azkenean moldatu gara, gero ere saiatu gara salmenta beste modu batetan ere egiten, etxe joaten, eta beste historia bat, baina, postasunez ja bukatu da, eta espero dugu berriz ez bueltatzea. Hasi ginen pizkat propaganda egiten sareetan eta horrela, sagardoari irtera emateko,
eta jendeak oso ondo erantzun zuen, adibidez, norbanakoek eskatzen zuten sagardo kutxak eta guk furgonetekin eramaten genituen etxetara. Azken finean, normaltasunera heltzear geundenean eta jendeak oso ondo erreakzionatu zuen. Agian ez zen izan normaltasun guztiarekin, baina jendea etorri da asko bazkaltzera eta sagardoa gastatzera eta egia esan pozik gaude. Erreserbak jendea hasi da deitzen eta horrela eta joan dira betetzen batez ere larun bat eguerdiak jende guztiak nahi du ordun bazkaldu eta orain pizkanaka gauak ere hasi dira deitzen jendea eta igandetarako ere bai, así que poliki badoa aurrera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, sagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina bai, ondo nik uste dut. Hemen batzutan gauza asko ikusten dira eta gauza asko ez direnak gustukoak ere, jendea askotan desmadratzen da. Eta, hemendik ere egiten dute hori esatea hemendik, jendeak konportamendua hobetu behar duela askotan. Jende asko etortzen da, dastatzen du menua, oso ondo portatzen da, baina badaude batzuk, igual kuadrillak eta desmadratzen direla gehiegi. Eta hori ere ez dela ona guretzat eta ez da beraientzat, ez da inorentzat. Azkenean, sagardoa da produktu bat, zaindu behar dela eta balore bat eman behar dela. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Jugunez aukeratzen bat nazionala eta bestea atzerrikoa. Talde nazionalen artean aukeratu dut Eskorbuto. Iruditzen zait bere garaian izan zela zerbait sortu zuen haustura bat, bai garaian zegoenarekin punka sortzen eta gero baita ere gure nazioan zegoen punkari ez zuelako bat egiten guztiz horrekin. Eta internazionala Fugazi. Eta Fugazi baita ere egin zuelako haustura bat hardcore munduan. Heldu ziren Minor Threatetikan eta egin zuten zerbait hola desberdina eta gainera Fugazien gustatzen zaizkit azkeneko bi diskak desberdinenak dira. The Argument eta Hits. Euskal diskoen artean Urkamendi Blues. Egon garai batean orduan entzuten nula punka gehien bat, apenas ezer gehiago entzuten eta Marko lagunak pasazean Urkamendi Blues, berak zuela original, ez dakit nola lortu zuen. Nik kopiatu nion, entzun nuen aldi batean, kopiatu nion, hor ordenagailuan eta nizkion 1000 bat buelta. Eta gero internazionalen artean, nahi jaigo den Take Us Needed for Pain. Nela New Orleanseko talde bat, ez lutxa, eta hori, da Jimmy Bower gitarra jotzen, riffak egiten, Black Sabbath saiatzen da Black Sabbath egiten, baina 5 whisky botella gehiago da. Eta Mike Williams abeslaria hor ematen duari dutela beso bat mosten olakon bat, iruditzen zait, izugarri ona. Ulertzen dut Euskal Herrian jendeak ez ezagutzea, ze Euskal Herria da zetak gustoko duen gizarte bat, ez? Jendeak ez du ezagutuko, baina gomendatzen dut entzutea. Euskal kantoen artean Anestesiaren Gorpuk Iratxa, lehenengo diskoko kantoa da. Soinua nasketa da oso grabe, baina nire gustatzen zait kontestuan jartzen. Zer den, eta definitzen du oso ondo taldea, iruditzen zait kantu ona, definitzen duelako anestesia dena kantu batean eta minuto terken, 2 minuto irauten ditu. Zen da hor, astun hasten da, gero sartzen dire duten rollo jarkoleta hortan, blasbita nantzeko zerbait egiten, eta hori. Eta gero internazionala, Kaiosen Whitewater. Welcome to Sky Valley iruditzen zait disko izugarria eta hola disko albukatzea, txapelak entzeko moduko kanta. Euskal letran artean aukeratu dut Borrokanen Landareak eta Paretak. Esaldia da ernalduko aldire, zuen barneko zuak. Iruditzen zait, esaldi guapo, baina gehiago gustatzen zait nola sartzen duten. Kanta heldu da momentu batean nola zaratatxoa eta nahiko zikina eta batean puskatzen duten base ritmiko gogor horrekin, ez? Nola sartzen duen, justo rabota,
dizu, subidoia ematen dizu. Eta gero atzerriko letran artean, Poisonen adidearen Deep Sleep hartu dut. Pentsatzen duen esatea Search and Destroy, Raw Powerreko lehenengo diskoa, lehenengo kantoa. Baina ez dakit, egon duen eseno Poisonen adidean entzuten eta, mira, Deep Sleep. Gitarlanien artean, asko egon dire, baina esan nuke dudigabe, atzerrikoa Tony Iommi. Black Sabbath, Kriston Riffak, inork ez du hori hobetuko, inoiz. Eta sentitzen dut, baina ez dut lortuko. Eta gero bertakon artean, Xabiron, nirekin zarren joten duna, nire kantak atuzituanean, ez dakit ezer teoria musikala ninguruan, egiten dutena hauidu esaten den moduan, eta bera, ematen dutenean riff bat edo, atzuten hau justo hor puntilla, ez? Hau hemen bemol bat da, eta ez dando gelditzen, eta olako gauzak, eta gero joten dugu gitarra ni bino mila aldiz hobeto, hola horbilu duten gitarra berena, bera. Entzuten dut, lanera juteko egunero kotxa hartzen dut. Orduan entzuten dut MP3-a, ze kotxaren minilak sarrera dut buskatu eta ezin dut mobila jarri Spotify talak egartiko deskarretzen musika, euskatu hor USB, lau USB bueltakako esan, eta MP3-a entzuten dut, eta bero etxean viniloa eta diska gehien bat. Streaminga ez dut asko entzuten Hondarribian edo herritikan bueltaka oinez ibilkien esenan kaskoekin, baina gehiago kotxa eta etxean. Gustatzen zait asko Mogambo. Ez da izango soinu berena, ez da izango areto berena, baina jasotzen duzun tratua eta duten militantzia asko gustoko dut. Eta iruditzen zait eredugarria. Euskal Herriko talde askoren helburua betetzen den bitartean, Mogambo eselako lekuak izten dituzte eta gaztetxeak izten dituzte. Eta egin behar da, gora ipatu behar dire olako lekuak. Baino, eta beken jotuten talde baino bai. Etxealdera joko dut, Silozibe, dugula etxetik handut 10 minutotara edo, eta hori, bitenik ikusi izan ditut kontzertuak hor, eta ez dakigu zer dugun itxe. Asko dire, bino oroitzen dut, edo azken, galdetzen azunan, ni oroitzen naiz Keulertak Bilbon antzokean 2018an. Gainera izan duzen igande bat, urrengo gunean lana nun, jinkitzen zen goizeko 6an, junintzen gidari bezala, ez nuen ez da trago bat. Eta zen talde bat ez nagoela, garai hortan ez zian bereziki egiten, baina juna etorki zirelako junintzen eta atera nintzen notikan izan ez fan ondilena. Izan zen Kriston kontzertua, Kriston, hasta que bukatu nun lehenengo jaran, ordena emana, eta oso onak. Gogoan dut zein izan zen eukin nuen lehenengoa, zela Tubular Bells, oparitu zela Nerosa Bainegok, eta gero erosi nuena oroitzen duten lehenbizikoa da Negogorriaken Ideia Zabaldu. Igual lehenago zen besteren bat, baina horitzen ez zinula Irungo Elkarren. Dentistara jun barri nintzen, eta nire motivazioa dentistara juteko zen elkarretikan pasatitzela CD bat erostera. Erosten dut 3, eta izan diren Melvin zen Bullhead, PG Harveyren Read of Me, eta The Dronesen bat, enaizela izena zoritzen, zela oso luzea, baina dauzka azalean arrai batzuk, rollo ematen du alfombra japones bat olako zerbait, eta hori izan da zen. Esango dut Negu Gorriak. Niretzako horra hasi zen guztia. Gainera gogoratzen dut txikita Manuela kasete bat, Txirri Mirri eta Txiribitonen kasete bat erabiltzen duen gainean, diskak musika grabatzeko. Ondoren etorri zen Beach Boys, Surfing USA diska, eta gero ja Neguren gure jarrera. Eta ja hortik aurrera rockarekin sartu nintzen duten askatuko rapioa iruditzen zait Kriston diskazoa. Bai, erritmo aldetik, soinu aldetik, baina abestiak dira oso bereziak, eta uste dut Euskal Herrian egin den diskorik onendetakoa dela. Esango dut Ruperren zaindu maite duzun hori. Horrekin uste dut guztia esan da dagoela. Lizabok badu Animalia lotzatuen putzua diskoan, bigarren abestiaren hasieran, esaten du norberak badu bere aria korapio hontan. Eta, gustatzen zait pilo bat. Nola dagoen sartuta, non, eta gainera hasiera da. Brutala. Asko daude, baina nik esango nuke bateria aldetik esango dut John Theodore. Ibili da Mars Volta taldean, orain Queens of Stone Age taldearekin dabil, eta tipo oso elegantea jotzen, abestiak oso ondo
biribiltzen ditu eta asko gustatzen zen gainera eskerreko hankanora eramaten duen Charlesarekin eta erreferentea niretzako. Normalean CD-a erosi dut beti, CD-a orain viniloa igual gehiago, baina entzun azkenean digitalean. Así que, bueno, bai, horre dira nire entzuteko moduan. Esango dut Gasteizko gaztetxea. Referentea, beharrezkoa eta batez ere gu bezalako taldeentzat. Así que jarri bezala. Gasteizko Geldorado aretoa. Ez dakit zer den, baina kontzertuek badute zerbait oso berezia eta ez dakit zer den soinua, giroa edo oso leku berezia eta referentea baita ere rockarentzat. Justo, konkretuki, Geldoradon 2009an uste dut izan zela Modern Superior taldeak eman zuen kontzertua, izan zela itzela, gainera agertu nintzen hande pizka de rebote, eta izan zen, brutala. Eta gero baita ere, uste dut aipatzekoa dela, Morrikonek beken eman zuen kontzertua, historikoa, ez? Gainera, guruan jendean negarrez, eta, izan zen unkigarria. Bai, gogoratzen dut, ze gainera izan zen, anaiarekin batera erosi genuen lehenengo CD-a, izan zen Nirvanaren Nevermind CD-a. Bai, gainera, azkenengo biak erosi dituenak dira, Bonbereneak ateratako bi diskak, eta biak talde gasteiztarrak, Gigante eta Losado. Suntzamax Wi-Fi 6rekin, Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Suntzamax. Wi-Fi 6, bimuiko linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. San Sebastian bezperaren biharamun honetan, nola ez, Donostia izpide baita gaurkoan ere. Gaurko egunerako doinurik gogokoena zeurie zein izango zan? San Sebastian martxa. A ber, eia, kantau kamarari. Bagera, guere bai, gu beti pozez, beti alai. Pasando. Zer uste zenuten kolpez kolpe etzela usartuko? Egunotan Donostiako kaleak zeharkatzen Jendi López eta Andrea Lopetegi lankideak bertan izan dira. Zer dio jendeak, gulak ala angulak? Emakumeak damorlari, bai ala ez? Edota aizue, sarriegi nortzen, batematek badaki bere izenik? Gauza gehiago baditu galdetzeko goazen hasteko eta behin kaleko ahots hori jasotzera.
iritsi da batez ere donostiarrentzat urteko egunik garrantzitsuena. Donostiako Danborrada San Sebastian eguna. Horregatik gaude Donostiko Aldezarrean. Eguraldiak laguntzen ez duen arren, badakizue, ez bazarete egun honetan kalera irtetzen, ez zarete donostiar petoak izango. Orduan, goazen donostiar petoekin hitz egitera. Ze ekipotakoa zara, gulak edo angulak? Gulak. Gulak nahiago orduan. Ba, eskan gulak zitut probatu egia esan. Ze gaitzek ez dozuz probau? Ez daukat irurik, rontzeko ni. Pasetan da, batzutan pasetan da. Gulak, merkagoa dira. Ni ere. Ez ez gustatzen gulak, pero gulak. Ez zara izango donostiarra zu? Bai, pero gulak. Ez badatzu zen guztetan, Danborra egunin bakizu jan itzen direla? Bai, jate ditut, pero... Guzte barik bebai, hori da, donostiar peto bat izetie. Guzteu barik, gula jaten deuz, San Sebastian egune dalako, ez? Bai. Aukera eman-emanezka angulak, ez da? Angulak nahi zau. Zoze gaitzik, bereziki? Bueno, probatzeko. Ez duzuz probainoz? Ba, goindikan, ez? Gulak probatu ditut, bakarrik behin nire bizitzan, ez da itzako goratzen bere zaboreaz, así que gulak, esango. Hombre, presioan aldetikan, gulak, gulak daude prohibitibo. Bale, eta presioak entzun badugu, gulak ala pintxo donostiarra? Pintxo donostiarra. Ni nahiago ditut gulak. Ni pintxo donostiarra nahiago dut. Pintxo donostiarra. Niristako guztetan gulak, pintxo donostiarra esan biko. Pintxo donostiarra. Donostiko pintxoa. Pintxoa. Janzu nonoz? Bai, o. Bale. Noski, bai. Esan kamarari zegozoa dan pintxo donostiarra. Oso. Erra! Gaurko egunean doinurik gogokoena, zein da zuretzat, esan kamarari? Gaurko egunerako doinurik gogokoena zeurie zein izango zan? San Sebastian martxa. A ber, ea, kantau kamarari. Bagera, guere bai, beti pozez, beti alai. Pasando. Ia lagun, zuk zer nahi zau duzu? Izada edo harria da? Neuk be, juergie. Izau duzu, izada ala harria da? Ba, ezin ja konparatu bat bestearekin biak. Ez bat esan bida bustimizera. Bustin behar naiz? Ba, izada. Horrek daukan goraka da, itzala da, ez da? Izada, hasten dianean festak, nire jago dut. Ni ere askoz gehiago. Izada. Egaitzik. Emozioa, mabitan hasten dela dena, gero da pixka txof zen bukatzen da, eta hurren gorte arte berriz eta gehiago izango orduan, nahiago dut izada. Jetxiera. Ze gaitzik? Harria da gehiago gustatzen zaidalako, Unión Artesanak ez da niretzako beste puntu bat dauka. Da, hemen gauz Raimundoren lagunekin, igual ez dakizuen orden Raimundo, baina sarriegi, Epa! Lagun, beste abestiren bat, ikusi dugu zezenek, adibidez sarri-sarrina egin eula, beste... Sarrina ere oso polita da, baina niretzako unkigarriena eta politena San Sebastian martxa. Eta kitxo! Emakumeak danborradan, bai ala ez? Noski baietz, beti. Bai, noski. Noski baietz, bai. Emakumeak eta idozin pertsona danborradan jotzeko aukera eta oniritzia eduki beharko luke, así que bai, perfecto. Kuadrilla ala elkartea? Zer nahi izan? Ez da erreza hau, Elkartea. Elkartean lagun asko daude, así que elkartea. Kuadrillak, lagunekin, kuadrillan, bai. Kuadrilla. Obila batera, kuadrilla elkartien. Hori dana batera behalda ez da. Eta zu zer, donostiarra zera? Noiz hasi eta noiz bukatzen dire San Sebastianak zuentzat? Noiz ez diria gaur, orain txera estiko diara, orain danborra bat ikusteagoaz, así que, eta bukatu, igandian, guretzat. Azten dia gaur goiz-goizetik, eta bihar bukatzen dira. Azten dira gaur, eta bukatzen dira igandean, azten ganean ikastola. Bukatzen da zuretzako, danborra da edo San Sebastian egune. 48 ordu, ez? Alizan ez gero, bi seme alabekin zaila da, baina egiten dugu aldeguna. Hau ez nahi aitortu kamarari, baina ni ez naz oso danborra da sali, Bereziki ez nazelako hemen egon inoz,
Baina, bueno, noiz etorten bana zen, ba, seguramente guzteko aten. Ez ara gau grabetan, ez da? Kaixo kolpez-kolpeko lagunak. Ba bai, zuk esan bezala bizkaitar bat, handigoan infiltratua, eta oso gustora egia zen. Ba, hasieratik hasi nintzen, Xexenek 6-7 urte edo izango ditu, eta bueno, ba, sortu zanetik hasieratik sartu nintzen, eta oso gustora egia zen. Bai. Beno, atleti eta tanborradak Donosti eguna atera ez du nik oso gustoko dudan gaia. Egia da, bueno, lehenik eta behin, enaiz atletik zalea eta enaiz futbol zalea, erreal zalea ere ez. Bai, batzuk aserretuko zaizkit, baino enaiz atletik zalea. Baino egia da, beti esan dudala Donostira bizitzera etorri nintzenetik, ze bueno, lehen ezagutzen nun Donosti eguna eta parrandan izara nintzen, baino hemen bizi nintzenetik, beti esan dut, Donosti eguna bezalako egun bat, Bilbok ez dula, bai? Edozein adin, edozein ideologia, edozein pentsamendu, eta jendea 24 ordu kalean, ez? Gutxi gora bera, gauza berdinaren inguruan mugitzen. Bueno, beti esan dut Bilbok baditu bere jaiegunak, oso ona gainera, baino egia da ez dago laulako jaiegun bat bilbotar guztiak edo gehienak edo asko horrela batzen dituena. Eta zerbait baldin badago Bilbon jendea horrela batzen duena, ez? Hori atletik dela, bai. Bueno, betiko eztabaida da, jende batek arrazoia ematen dit, beste batzuk arraro begiratzen didate, bereziki naizelako atletizalea, baina, beno, hori da beti esan dian zerbait. Baina esan, kanpotik ikusita niri beti atentzioa deitzen zian zerbait zan, ez? Kutsu militar horrena. Eta zenbat jende biltzen zan horren baitan, nik ezagutzen un jendea, bueno, antimilitarista zana, eta bar. Eta, bueno, ja behin ona iritsita, ona bizitzera iritsita, bueno, galdetu, kritikatu eta bar oso ondo jakin gabe zer, baina, bueno, hori egiten hasi nintzenean, bueno, horre azaldu zidaten, ez? Benetan ez dala jai militar bat, baizik eta militarrei egiten zitzaien parodia baten eszenifikazio antzezpena edo irudikatzen duen zerbait. Bueno, gehiago komentzitu ninduten hor. Egia da, niri beti arreta handia deitu dit, gero danborra den artean ere ezberdintasunak daude, bai, Antiguan bertan, badaude danborra da batzuk traje edo ez jantzi militarrik erabiltzen ez dutenak, Xexene kasu, sukaldariz eta urpekariz goaz, eta badaude beste batzuk, bueno, Antiguan badago danborra da bat, ez dakit orain izena, baino kainoi batekin ateatzen da, eta, bueno, kainoia botatzen dute, eta, bueno, kriston zarata egiten dute, bueno, bai, denetarik ikus daiteke, bai, batzuek, bueno, militar irudi handiago amateute, beste batzuek, baino egia da, bueno, zer sentitzen da, nik uste ez, zerbait kolektiboa egiten dugunean, sentitzen dugun antzeko zerbait, zerbait izatearen partaidetza sentimendu hori, eta bestetik, bueno, ikusita eren, ez, Xexenen behintzat nola planteatzen dugun, bueno, alaitasuna, poza, kaleak betetzea, berreskuratzea, kalean egotea, herritarrez betetzea kaleak, kotxeak errepitetik kentzea, hori izugarria da, egia esan.
Sarri, seseneren ezaugarrietako bat, ez? Horrela bukatzea. Bai, sarri gana etorri zan, nik uste seseneren 3. urtean izan zala, momentu hartan juntan zeudenak, edo, juntan inguruan zeudenak edo, kontutan hartutagu urtarrilaren 20an ateratzen gerala, goizeko 11:30 ordu 2:30 edo jotzen egoten gerala, izaten da momentu bat, Antiguon, gainera Antiguoko jaiak izan da ere, gau pasero asko eta egoten dian momentua, ez? Eta orduan, elektrotxaranga bat egoten da ere, gu danborradan gauden bitartean, bueltaka egoten da auzotik. Inoiz pasilloa ere, momenturen batean pasilloa egiten digute, eta pasatzen gera, eta orduan nik uste bururatu zitzaiela, ez? Zergaitik ez dugu egiten zerbait elektrotxarangarekin edo, eta, aukeratu zuten sarri abestia. Egia esan, ez dakit oso ondo zergatik izan zan abesti hori, baina bai izan zan ideia hori, ez? Guazen elektrotxarangarekin zerbait egitera. Eta hola izan zan. Seseneren izena eta jatorria pixkat nondik datorren eta danborrada guztiek badute beren egoitza edo. Eta seseneren egoitza da Platero Taberna, Matia kalean dagoen Platero Taberna. Eta, jakin badakigu edo, Platero Taberna dagoen etxe hori sesene deitzen omen zala, edo horrelako zerbait. Horregatik da, seseneren izena hortik edo hartu zan. Eta, beste norbait omentzeko nik uste, sarri-sarrekin nahikoa dugula, baina auskalo. Behin hori eginda auskalo urteren batean agian bestelako sorpresan bat emango dugu, ez dakigu aurten edo, baina egia da ongo litzatekela Mikel Laboa gainera antiguotarra izanik, bere zerbait ere danborrean jotzea, elektrotxarangakoekin adostu beharko dugu, baina bai, zalantzari gabe. Zalantzarik gabe, Antigo Dakar mugimendua eta parranda bada arrazoietako bat ni gustora egoteko. Ni, bilbotarra naiz, eta Bilbon Santutxukoa naiz, eta, mugimendu handia duen, eta zuen, auzoa zenura, eta da. Eta, kostatu zitzaidan aldaketa hori irudikatzea, baina argi neukan, ez? Ni Santutxutik mugituko nintzen, Santutxu baino bea den toki bat ez dut esango Antigo danik, bai? Hori kostatzen aitortzea, baina ni gustora egoteko toki bat, mugimendu handia eta parranda zegoen toki bat izango zala banekien, bai? Beti esaten diet, nula espero hainbesterako izango zanik. Eta gero, nola aguantatzen dira hiru asteburu, umore handiakin, kast handiakin, eta filosofia zarturik, bai?
Asteari nola emango diogu amaiera, egunotako elur eta estelako irudi dotorei tarterik egin gabe. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Creo que será muy importante y hay que ponerlo encima de la mesa. Gracias. Terrible. ¿No habéis visto? No. Se ha caído ahí una mujer. ¿Sí hemos visto el qué? Fiturren gaudela aprobetxatuta eta kontuan hartuta gastronomia badela Euskal Herriko turismoarengako oso garrantzitsua, aprobetxatuko diegu galdetzera Fiturreko bisitariei zer roten nahiago duten gehiago, Nafarroako edo Euskal Autonomi Erkidegoko gastronomia. Goazenea ikustera. Ez gu ordezkari ofiziala gea, ojo, Balodosakua. Gernikako piperra. Gernikako Bilbokoa naiz. Lodosako pikilloa. Ni egia esan biak gustoko ditut, baina Gernikako piperra... Pikilloak. Bakailua, bai. Igual Sagardoteiko bakailua. Nik ajuarrieroa. Bakailua. Sagardotekiko bakaloia. Un ajuarriero cuesta hacerlo y es un ajuarriero, un ajuarriero es maravilloso. Y me gusta, la sidrería, me gusta el bacalao frito, me encanta. Pero yo me quedo con el ajuarriero, es que es un plato fantástico el ajuarriero. Ajuarriero, hori bai ajuarrieroa. Ez txakolilla bai. Bueno, eskazkenian, Gipuzkoara naite bai orduan, bueno. Ardo Nafarra. Ez que ardo gorrixa, ardo beltz naparra gustatzen zat. Baina... Igual txakolin agertu gehatzen zaiguta, guri, getairi. Ardoa, beltz. Ardoa, Nafarra. Bai. Hombre, pues tengo que ser sincera, pues un buen vino navarro. Chacolí está muy bien y es muy rico, pero un buen vino navarro, un rosadito de tierras de Irán, un rosado ecológico de Aroa, de Lezama, de Tanden. Para mí, yo estoy siendo sincera, no porque yo sea navarra, estoy siendo sincera, es que claro... Nafarroako ardoa. Bai, nahiago dut. Gaua eder dago haizea gogor lehioan, izarrek dantzotako kazara kalboan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Gaua eder dago haizea gogor lehioan, izarrek dantzotako kazara kalboan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. La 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 la
indartsuen loan. Aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Eta agurtzeko musika kontuak ere bai, aste honetan Neomak taldea izan duzuen musika zuzenean saioan badakizuen nahi eran duzuela, eta gaur bukatzeko Sara Azurzaren azkena hemen berriro. Aio, ondo izan. Asko daukazu emateko, eta horregatik kontuan hartu nahi zaitugu. Zure eginkizuna, etorkizun hobe bat eraikitzea gizarte osoarentzat. Ertzaintzan eta Euskadiko udaltzaingoetan sartzeko deialdi bateratu berria. Zatoz Euskal Poliziara eta konplitu etorkizunarekin. Mundua ezagutzeko urteak dira. Sentitzeko, elkarrekin bizitzeko, ikasteko urteak, konfiantzazko ingurune batean. Euskal Eskola Publikoa, elkarrekin hazten. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.
bada ere azkenean iritsi da negua gure lurraldera. Temperatura basuak eta elurra izan dira protagonista Nafarroan azken egun hauetan. Horretaz gain, euskararen normalizazioaren aldeko pausuek ere ez dute etenik. Zorionekoak herri ekimena jaio berri baita Nafarroan. Gainera, bestelako turismoa jasangarria eta kalitatezkoa izan da Nafarroaren apostua hemen Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan. Hain zuzen ere, Fiturretik hemendik bertatik hasiko gara gurean gaur Nafarroan asteragoaz. Nafarroako Volkswagenek uztailera arte ezarri du aldi baterako lan erregulazioa erdieroale faltagatik. Enpresa batzordearen gehiengoak astelehen honetan sinatu du 30 egunera arteko aldi baterako lan erregulazio hau. UGT sindikatuaren hitzetan soldata eta enplegua bermatzen dituen akordioa bada. Fabrikan gehiengoa duten sindikatuen babesa izan du akordio honek, baina ELA-LAB eta CGT aldiz pandemiaren urteetan aplikatutakoak bezalako aldi baterako lan erregulazioen aurka agertu dira. Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko medikuek otsailaren batean greba egitea erabaki dute. Medikuen sindikatuak 500 euroko igoera eskatu du hilean aurten eta 500 eurokoa datorren urtean, beste erkidegoetako ordainsariekin berdintzeko. Gobernuak aldiz ordainsarien 10% baino ez igotzea proposatu du. Autu erabakigarri bat hartzeko geratzen zaizkion 3 batzarren zain dago momentuz medikuen sindikatua. Santos Indurain Nafarroako Gobernuko Osasun Kontseilaria akordio batera iristeko prestutasuna erakutsi du. 3. adinekoen zentroen sektoreko langileek ELA, UGT eta LAB sindikatuen bitartez antolatuta hitzarmen duina eskatu dute aste honetan sektorearentzat. Urtarrilaren 16tik 20 bitartean burutu dute greba deialdia. Alde batetik salatzeko hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik 2 urte igaro diela eta aurrera pausu gutxi egin ditugula orain arte. Salatzeko ere bai hemen Laresen egoitzaren aurrean patronalaren ardura eta lotxagabekeria. Zinema eta literatura betza Nafarroara heldu dira beste urte batez Iruña betza jaialdiarekin. Ekimen honen 9. atala Eskandinaviako eleberri betzen eta espioitza munduko kale ilunetan barrena murgilduko da. Jardunaldiak urtarrilaren 16an hasi ziren eta igandea 21 bitartean bere egoitza nagusia baluarte izan da. Norvegia herrialde gonbidatua izanik aurten hitzorduan herrialde gonbidatuko lehen mailako idazle biren bisita izan da. Osasunak Erregei Koparen final laurdenetan sailkatzea lortu du Real Betisen aurka irabazitako partidari esker. Lehendabiziko 90 minutuetan baloiaren jabetza Betisena izan zen arren, azken 30 minutu gehigarrietan Jagoba Arrasatek egindako aldaketek talde gorritxoari aurrea hartzea ahalbidetu zion. Taldea dagoeneko Elxen aurkako igandeko liga partidua prestatzen hasi da. Esan bezala, aste honetan Fiturren Nafarroak berretsi egin du bere konpromisoa turismoa modu jasangarrian aurrera eramateko eta zer esan nahi du horrek, tokiko garapena, ekonomia bertakoak zaintzea, baita ere mundu guztiarentzat irisgarria den turismo bat lortzea. Horixe izan da Txibite lehendakariak eta Irujo kontseilariak azpimarratu egin dutena hemen Nafarroako standean. Pandemia aurreko zifrak gainditu egin ditu 2022 urtean Nafarroak turismoari dagokionez. Bestelako turismo mota bat, jasangarria, irisgarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroak azken urteetan indartzen ari duen formula. Eta horixe da Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan beste behin defendatutakoa. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Turismoko ministroa den Reyes Maroto ere Nafarroako standa bisitatu zuen lehendakariaren eskutik, Nafarroako sektorearen lan bikaina goraipatu zuelarik. Bueno, yo quiero primero felicitar al gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22
estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Fiturren mundu mailako turismo feria garrantzitsuenean 130 herrialde batzen dira. Osotara 8.500 estan inguru eta 9.500 metro karratuko zabalera badu. Eta haien artean, Nafarroakoa aurki daiteke. Material berrerabilgarri eta naturalez osatutako 500 metro karratuko stand batekin. Instituzioetako ordezkariak zein turismo sektoreko milaka agenteek elkar topatzeko aukera paregabea. Ezinbestekoa da hemen egotea, hemen biltzen da mundu mailan turismo guztia. Hemen ikusten ditugu alde batetik ikasteko tendentziak ikusten ditugu. Eta bigarrenik baita gure lurraldea, gure estrategia baita ere azaltzeko eta azaltzeko, ez? Orduan esan bezala da, mundu mailan dagoen turismo arloan feriarik handiena eta bai edo bai egon bar gara, oso momentu on batean gainera Nafarroarentzat, ez? Turismo berde deitzen den hori, jasangarritasuna eta digitalizazioa, bertan ari gara lanetan azkeneko urteak, hori bai direla mundu mailan tendentziak, eta ikustut oso baikorrak izateko momentuan gaudelako gainera. Asteazkenean hasi zen Fitur, lehenbiziko egun horretan hain zuzen inaugurazio eguna izan zen, baita Nafarroko eguna ere bai. Bueno, gaur lehenengo eguna pixka berezia dira, inaugurazio eguna eta gero gaur ere da Nafarroko eguna, beraz badator gure lehendakaria eta pixka komplikatuak izaten dira, bai? Eta beste egunetan zer egingo dugun gehiago, bueno, pues beste egunetan egiten duguna da pixkat informazioa banatu, jendeak galdetzen duenari erantzunak, bueno, pues hori saiatu erantzuten, eta baita ere badatoz profesional egunak dira eta asko kontaktuen bila datoz. Hau da, ja bilerak dituzte enpresa ezberdinekin eta guk batzutan kudeatzen dugu, pues aizu, itxoin pixkat, orain jarriko zaret eta halako gauzak egiten ditu. Bai, negozioak eta hemen egiten dira. Gehien bat jendea ekartzen ditu ja zitak jarritak eta hori. Masen turismotik aldentzen den ereduaren bila tokiko pertsonak eta ingurumenaren zaintza, ekonomia zirkularra eta mugikortasun jasangarria dira foru komunitatearen helburuak bestelako turismoa aipatzen dutenean. Iaz hasi ginen bestelako turismoa aipatzen kontzeptu bezala, ze esan nahi duen, da aurten jarraitzen dugu idea horrekin, baina beste pausu bat ematen dugu. Pixka bat galdetzen diogu, etortzen dienei, bisitariei, eta parte hartu behar duten enpresei ere, zer dan beraientzat bestelako turismoa. Da, pixka bat, galde modu bat, irekie, eta gure asmoa da refleksio hori edo kontzientzia hori piztea, ez? Eta alde batetik errespeto hori behar degulako, ez? Turismo egiten degunean ere kontzientzia hartu behar dugu, ze nolako eragina duen, ez? Ez bakarrik inguru giroan, baizik ere personetan, eta hor, nolabait, ari garena prestatzen eta lantzen barnetik, importantzia handie. Turismo jasangarria aurrera eramateko baldintza ezin hobeak ditu Nafarroak, izan ere munduko helmuga jasangarriena gisa saldu du bere burua Nafarroak aurten Fiturren. Bertan ordezkari instituzional asko egoteaz gain, hainbat alderdi politikoetako ordezkariak egon dira ere. Guretzat oso garrantzitsua da turismo, ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia ezagutarazteko, eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroko turismoaren alde. Eskerrik asko. Nafarroa ezagutzen duen edonork badaki gure lurraldeko paisaia, gastronomia eta kulturaren aniztasuna direla gure indarguneak. Ez dut oso lurralde ederra garela saltzeko, bale? Azkenian txikiak, kilometro gutxitan oso paisaia ezberdinetik osatzeko aukera dute. Orduan benetan oso guretako nik ez dut oso polita dela saltzea Nafarroa. Bai, izan dezakegu goikaldea, bai kulturaldetik, gastronomia aldetik, oso ezberdina gara. Eta orduan horrek emoten digu ere halako potentzial berezi bat, eta jendeak egiten duena da, pentsa, Madrileko jendea adibidez Gorutza baldin badator, herriberatik zartu, Olite eta
hiri berri eta bizitatu dezakete, eta gorutza nahi badute jun ere, oso erreza da saltzea, eta oso berez, gu ere arrotu egin behar gara, oso lurralde derra dukagu, eta erreza da saltzea. Lehen egunean ez ezik publiko orokorrari irekitzen dizkio ateak Fiturrek. Mai inguruak, tailerrak, milaka metro karratu simbolikoki bada ere munduari bira emateko. Fiturren gaudela aprobetxatuta eta kontuan hartuta gastronomia badela Euskal Herriko turismoarengako oso garrantzitsua, aprobetxatuko diegu galdetzera Fiturreko bisitariei zer roten nahiago duten gehiago, Nafarroako edo Euskal Autonomi Erkidegoko gastronomia. Goazenea ikustera. Gu ordezkari ofizialak, ojo, balodosakua. Gernikako piperra. Gernikako Bilbokoa naiz. Lodosako pikilloak. Ni egia esan biak gustoko ditut, baina Gernikako piperra... Pikilloak. Bakailua, bai. Igual Sagardoteiko bakailaua. Nik ajuarrieroa. Bakailua. Sagardotekiko bakaloia. Un ajuarriero cuesta hacerlo y es un ajuarriero, un ajuarriero es maravilloso. Y me gusta, la sidrería, me gusta el bacalao frito, me encanta. Pero yo me quedo con el ajuarriero, es que es un plato fantástico el ajuarriero. Ajuarriero, hori bai ajuarriero. Ez txakolilla bai. Bueno, eskazkenian, Gipuzkoara naize bai orduan, bueno. Ardo Nafarra. Ez que ardo gorrixa, ardo beltz naparra gustatzen zat. Baino... Igual txakolina gertu behatzen zaiguta, guri, getari. Ardoa, beltz. Ardoa, Nafarra. Bai. Hombre, pues tengo que ser sincera, pues un buen vino navarro. Chacolí está muy bien y es muy rico, pero un buen vino navarro, un rosadito de Tierras de Iranzu, un rosado ecológico de Aroa, de Lezaun, de Tanden. Para mí, yo estoy siendo sincera, no porque yo sea navarra, estoy siendo sincera, es que claro... Nafarroako ardoa. Bai, nahiago dut. Eta zorionez, azkenean elurra iritsi da gure lurraldea, bazen garaia urtarria erdialdean bai gaude. Astearte goizean, Pirinio aldean Nafarroa guztiz elurtuta esnatu zen eta asteazkenean erdialdera iritsi zen. Alerta laranja esarrita 130 elur makina inguru ibili dira foru komunitateko errepide guztiak garbiak egon zitezen. Eta euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak dira. Azken astean Iruñean dinamika berri bat aurkeztu dute sorionekoak izendapenean. Norbanakoek eta euskararen alde lan egiten duten kolektibo ezberdinek osatzen dute herri dinamika berri hau eta ekainaren 10ean izango den herri mobilizazio historikoan parte hartzeko gonbita luzatu dute. Euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak dira. Esate baterako azken egunotan Iruñean dinamika berri bat aurkeztu dute sorionekuak izenpean. Euskararen inguruko dinamika eragile zein egitasmo ezberdinetan lan egiten duten norbananako ezberdinak daude dinamika eta manifestu honen atzean. Nafarra osoko hainbat eremutatik eta bidetatik gatozen herritarra gara. Euskaraz bizi nahi dugunok. Euskarak mugarik gabeko etorkizuna izateko etorkizuneko ikuspegia behar duela diote, eta 2000 urte baino gehiagoko irulegiren eskuak etorkizun horren ateak irekitzeko balio diela uste dute. Horretarako eragile sozial eta politikoei dei egiten diete euskararen aldeko bide komun bat irekiko duen dinamika berri baterako. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Euskarari
bere lekua eta prestigioa emateko eskatzen dugu. Euskaraz ikasi hasi hitz egin, txisteak egin, fikzioa ikusi eta amets egin nahi dugu diote sinatzailek, besteak beste Castillo Suarez idazleak eta Nere Arbizu abeslariak. Euskaraz bizi nahi dute, baina egunerokoan oztopoak asko direla diote, hizkuntza eskubideak gure postakodearen arabera definitzen baitirelako. Zorionekuak manifestuan euskararen aldeko defentsa egiteaz gain, harrotasuna eta ilusioa bultzatu nahi dute. Ekainaren 10ean eginen den mobilizazio historikoan parte hartzeko gonbitea luzatu dute. Azken hamarkadetan euskararen alde egon den mobilizazio herritar jendetsua izan dadin espero dute. Eta bandera, gora eta banderak, bera, bi izan dira Iruñan aste honetan gertatutakoak eta aipatzekoak. Alde batetik, Osasuna eta Mallorcaren arteko futbol partidan Euskal Herriko eta Nafarroako banderolak kendu zituzten sadarreko segurtasun indarrek. Momentuz, Osasuna Futbol Klubak adierazi du gertatutakoa gaitzetsi duela eta ikertu egingo duela. Eta horretaz gain, Maia alkatearen bandera erraldoi eta garestia berriro ere lurrean ikusi dugu, baina honek denboraldeak bota duela. Luzetik datorren kontua da, ez? Sadarren, ikurrak, bufandak sartzea bereziki egoar mailatik eginez, askotan oztopo eta trabaz beteriko bidea da. Hori ongi dakite aspalditik futbolera doazenek, eta larun batean gertatutakoa beste adibide bat besterik ez da, baina nik argi eta garbi utzi dut, oraingoan aldatu dela irudiak atera direla eta oihartzuna hartu dutela, baina horrelakoak ikusi ditugu sadarren aspaldian. Ez izatea aurpegi zuriketa bat, eta tamalez esan behar da, gaurdaino behintzat egungo direktibak onartu egiten duela edo aktiboki edo pasiboki behintzat historikoki sadarren gertatzen dena gertatzea. Eta evidentea dena da hemen adierazpen askatasuna guztiz txikiturik geratzen ari dela eta guztiz onartezina dela. Eta kulturari ateak irekitzeko ordua heldu zaigu. Ezagutzen alduzuen Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, haien jarduna gertutik ezagutzeko Malen Arantzabal Nafarroako Orkestra Sinfonikoko biolonista elkarrizketatu dugu. Bueno, ni Malen Arantzabal naiz, Nafarroako Orkestra Sinfonikoan biolina jotzen dut. Eta, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, Nafarroako Orkestra ofiziala da, erakunde publikoa gara, Nafarroako gobernua finantziatutakoa, eta 2016tik bihurtu ginen fundazio publikoa. Esan nahi dut, orain Baluarte Fundazioko parte gara. Eta bai, gure orkestra, zuk esan duzun bezala, Espainiako zaharrena da, eta sortu zuen Pablo Sarasate biolinjoleak, biolinjole oso famatu eta kompositorea oso famatu izan zen, Iruñan jaio zen, Iruñakoa zen bera. Eta, berak sortu zuen, baina, lehengo, hasieran zen orkestra bat, zen talde txiki bat, musikari talde txiki bat, batez ere igual lagunak, ezagunak, elkartzen zirenak jotzeko, batez ere, San Ferminetan, eta horrela bera Parisen bizi zen, eta etortzen zenan ona jaietan eta San Ferminetan, elkartzen ziren, musika jotzera, eta horrela sortu zen 1879an uste dut. Talde txiki bat izatetik, orain pasatu da, urteak pasatu dira, eta orain bihurtu da talde txiki hori gaur egun den Orkestra Sinfonikoa. Beira, gure orkestran gutxi gora bera izango gara 50 kide gutxi gora bera. Instrumenta askokoak, azkenean Orkestra Sinfoniko bat osatzen dituen instrumentoak, dira arizko instrumentoak, haizezko instrumentoak, perkusioa, denetarik. Jatorria, gaude hemengoa garenak, baina gero ere kanpotarrak ere badaude desente. Nik uste dut gehienak Europatik, Europako herrialdetatik etorritakoak direla. Frantzia, Italia, Polonia,
Eta hori, eta gero gure lanarez hitz egiten ipintzen bagara, esan aldizut, gure lan bakarra dela, eta gainera dedikazio osoa behar duela. Ni sartu nintzen, 18 urte daramat orkestran, sartu nintzenean, nahiko gaztea, 23 urtekin sartu nintzen, eta bizi izan nuen oso pozik, azkenean ikasten ari zara, froga, audizio bat dagoenean, eta lortzea, plaza bat lortzea azkenean orkestan, beti suposatzen du posa, ez? Niretzat behintzat hori horrela izan zen. Gure orkesta badauka arlo sozialean dago Nafarroa sinfonikoa, eta bere helburua da Nafarroako toki eta herri txiki guztietara musika sinfonikoa ailegatzea, heltzea, disfrutatzea, ez bakarrik Iruñan, baizik eta Nafarroako toki guztietara. Eta edukazio arloan ere, guretzat oso garrantzitsua da ere umeengan eta gazteengan ere musika klasikoa modu aktibo batean eurei heltzea, ez? Kontzertuetara etortzea, azkenean guretzat garrantzitsua da. Ze, ume horiek etorkizunean, gure publikoa izan aldira, edo zergaitik ez musikariak izan aldira, ez? Nik uste dut Nafarroako publikoa, igual gehiago Iruñako publikoa dela nahiko klasikoa, ez? Musika klasikoaren, atseginago ditu musika klasikoak, klasikoko piezak. Adibidez, kontzerturen batean jo badugu obra modernu bat, edo kontemporaneo bat, igual somatu izan dugu, eurak nahiago dituztela musika klasikoko piezak. Betikoak, ez dakit nola esan. Gazteak ikusten ditugu, batez ere, igual, lehengo lerroetan, nik uste du, hori da nire ikuspegia, nik uste dut igual direla, ikasten ari diren gazteak, kontserbatorioan, edo, ipintzen dira normalean, lehengo filetan, eta baina gazteak ikusten dira, gero, segun eta ze kontzertu den, igual ez da berdina zikloko kontzertu bat, edo, ez dakit, pelikulen musikako kontzertu bat, ez? Publikoa, igual, aldatu egiten da. Baina, nik uste dut jende gazteare gure kontzertuetara etortzen dela. Ez dakit, adibidez, orain etorri zait burura, pasadan urtean egin genuen Star Warseko kontzertu bat, Star Warseko pelikulen musikaren kontzertu bat, eta, klaro, igartzen zen, ez? Han zegoen jendea, batez ere ziren jende gaztea, batzuk ere, jantzita, ez dakit zer, frikiak, pixkat, ez? Eta, klaro, gure zikloko kontzertuetan, ez dago horrelako publikorik. Igual, egia da, gure zikloko kontzertuetan, pertsona igual nagusiagoak direla edo klasikoagoak, hori esan nahi nuen, ikusten dela desberdintasuna. Guk batez ere gure zikloko kontzertuetan, baluarten eta jotzen dugu musika klasikoa, barrokotik 21. mendera doan musika klasikoa. Baina hortaz aparte ere jotzen ditugu operak, zarzuela, gala lirikoak ere. Orduan, nahiko aberatsa da uste dut gu jotzen dugun programazioa. Eta, zuk esan duzun bezala, egin ditugu proiektu desente pelikula soinu, ezakit nola esaten den, soinu bandak grabatzen. Proiektu desente egin ditugu Fernando Velázquezekin, eta hain zuzen ere, berak egin duen azkenengo pelikula, Los renglones torcidos de Dios, orain dela gutxi zinematan egon dena, goietara nominatua dago. Orduan, guretzat ere, ilusioa egin digu, ez? Eta justo orain, egun batzu barru ere, urtengo da beste pelikula bat berarena Inspektor San deitzen da, Marrazki bizidunetakoa, hori ere guk ere grabatu dugu, beraz, ondo, polita da. Azkenean txip aldaketa da pixka bat, ez? Klasikotik urtetzen zara eta, pelikula grabatzera, ondo datorkigu pixka aldatzea. Musikaz gain literaturara hurbilduko gara oraingoan. Madiane Txoperena kazetaria eta bertsolaria izateaz gain idazlea ere bada. Bere azken eleberriaz mintzatu gara berarekin, ez erran inori. Maiane da Euskal Herriko neska bat, gaztea esan barru, baina ez dakit. Hendaian sortu nintzen, eta bain Lesakan bizi naiz, eta berrian aritzen naiz kazetari bezala lanean, eta hortaz aparte idaztea gustatzen zait, 2 liburu atera ditut, eta bertxotan ere aritzen naiz. Hau da, ez erran inori liburua, novela bada, lehengo udaberrian argitaratu zena, eta gai nagusitzat ditu haurtzaroko sexu abusuak. Protagonista da Libe izeneko neska gazte bat,
Dona Paulen sortutakoa eta Baionara joan dena bizitzera. Eta haurtzaroan edo umea zenean bere bizilagunak konfiantza dexentezun persona batek eraso egin zion, sexu abusu bat egin zion. Eta orduan liburu osoan zehar kontatzen da umetan lidek bizitako horrek edo jasanarazi zioten horrek ze eragin sortzen dion berari eta pixkat prozesu hori guztia kontatzen du liburuak. Pixkat abia puntu personal batetik abiatzen da liburu hau. Nik ere sexu abusu bat bizi izan nuen txikitan, umean nintzela. Eta orduan izan da gai bat obsesio modura edo bizi izan dudana urte askotan zehar, ulertu nahi nuelako zer zen gertatu zitzaidana. Eta orduan urte askotan zehar asko irakurri dut gaiaren inguruan, bai liburu teorikoak edo novelak, edo entzun ditut podcastak, edo kantuak, edo pixkat saiatu naiz neukan kuriosidade hori asetzen edo. Eta aldi berean idaztea ere asko gustatzen zaidanez, hasi nintzen liburu hau idazten, eta izan da bide bat pixkat nik prozesu personal hori ere egiteko. Aldi berean argi nun fikziozko lan bat egin nahi nula, ze neukan interes berezik nire historia propioa kontatzeko. Nahi nun pixkat urrundu nire historia personaletik ere, horregatik sortu nuen fikziozko historia bat. Eta aldi berean fikziotik lantzea erabaki nuen eta ez adibidez kazetaritzatik, iruditzen zaidalako sorkuntzak orokorrean ematen dula aukera gauzak beste modu batera ulertzeko, ez? Adibidez, esplikatu dezakezu modu teoriko batean ansiedadea zer den, baina nik uste dut hiruzpalau horritan edo kapitulu batean deskribatzen baduzu zer den ansiedadea eta lortzen baduzu deskribapen horren bidez irakurleari inkluso ansiedadea sortaraztea demagun, da beste modu bat esplikatzeko gauzak beste modu batera, ez? Historia Ipar Euskal Herrian kokatua dago, eta autokontziente bat izan da. Uste dudalako literaturak laguntzen dula errealidadeak sortzen ere bai, eta iruditeriak sortzen, ez? Eta uste dut bereziki Hego Euskal Herriko irakurleentzako